don't need to learn when you're playing with fire. You're begging to find out the hard way, part ways for your sake. Save her the heartbreak. This is sweet shame. This ain't this ain't Sade. No ordinary love. This is propane. No, it's not safe. Baby, this a dangerous game for you. Baby, this is all child's play to be. And I don't need you blaming me like she did it again. Even when you feel like you can't get me out of your head. I got you like she did it again. Even when you feel like you can't get me out of your head. I know deep down you want me. Deep down you want me. I know deep down you want me. But I meant honesty, not tryna tease. Oops, did it again like Britney. That's how it is, that's all I know. Not like anyone you met before me. Keep it in the dark. Keep secrets between you and I. You know I'm a star. Don't fly too close to me, you fall. And it's not safe, no, it's not safe. Baby, this a dangerous game for you. But baby, this is all child's play to me. And I don't need you blaming me like she did it again. Even when you feel like you can't get me out of your head. I got you like she did it again. Even when you feel like you can't get me out of your head. I know deep down you want me. Deep down you want me. I know deep down you want me. I don't like a fiend, don't fiend, ease up. We are not a team, this is not FIFA. No replays, no relapse. One of one, no re-ups. Got a body like a bottle, doesn't mean that you should spin the block. I'm not here, happy telling lies. Cause you can't tell her where you really are. My eyes on you, that's a scary sight. And it's not safe, no, it's not safe. Baby, this a dangerous game for you. Baby, this is all child's play to be. And I don't need you blaming me like she did it again. Even
Gaztearekin udak, honako soinu hau dakar. Nahi duzun lekuan. Hemen, pixzian. Gazteak, zure uda girotzen lagunduko dizu. Musika! Eta zergatik ez? Udako eurisa! Uda fresko dator. Udako soinua, gazteak jarriko dizu. Gorde dute zerua, epelainoek, agurkeinua, zelazioen, ordurik gabeko egunen, izerdiz, gatze zorbain dirudite, gaur zauriek. Gauak jantzi dira, soinekoz, mundua biluzik, ezagutzeko, arnasa elkar banatzen, izaretan, burua zutik mantentzeko, egun luzetan. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu ilargiak aurten. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako, ematen dudan beste, hainbeste. Lau hormen artean paradisua, gauetako amaren azken musua, enazazu iratza mesedez, erauzi erlojuak, erraiak lez. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu ilargiak aurten. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako, ematen dudan beste, hainbeste, nahi beste, hainbeste, nahi beste, hainbeste, nahi beste, hainbeste, nahi beste, hainbeste, hainbeste, nahi beste, hainbeste, nahi beste, hainbeste. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu ilargiak aurten. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako, ematen dudan beste. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu
Took a ride up to the jog, so you go and brush your teeth. A little powder on your cheeks, and you feel a little better. This blue and green ball keeps spinning to the beat. You gotta try and move your feet. Gotta be boxing quiver. Tell you that you feel too much. You bet it all on the summer crush. It all breaks down, it always does. It all works out, it always does. And you wear his t-shirt, you hate his guts. You read the handbook, you take the drugs. You said from here on out it's us. It always was, it always was. To love somebody, to hurt somebody, to lose somebody, is to know you're only human. To love somebody, to hurt somebody, to lose somebody. Holly Hammerstone eta bere musika egiteko dituen doaiak esango dugu, ez da beste behin hemen Gaztean entzungai. Estreineko bildumarekin samarra dugu oso ondo joan zitzaiola, bai gurean, baita mundu mailako irratietan ere ezagutzera emateko baliagarri izan zitzaio meintzat, eta bere faktoriak ez dutenik. Eta horren erakusle da, aurten bai 2026aren etorrerarekin batera argia ikusi duen bigarren bilduma ere. Cruel World izena jarri dio eta bertan oharkabean igarotzen ez diren horrelako doinu puskak daude. Gaztean, To Love Somebody bera da, esan dakoa, benetan oso gustuko dugun Holly Hammerstone artista. To love somebody, to hurt somebody, to lose somebody, is to know you're only human. To love somebody, to hurt somebody, to lose somebody, well at least you got to love somebody. Doinuak joan, doinuak etorri, denborak ez duetenik, eta eskerrak, hori horrela den, bestela badakigu zer esan nahiko lukeen eta ez esaterari nintzena konturatzerako bagoa zela. Gaurko nere arratsaldeko 6etan puntuan zerbait berezi eta oso polita martxan jartzera egindoa zela esan dizuet lehen, puntuko seinaleak ateioka ditugula, taka esan eta egin, Gazteako seinaleak Gipuzkoatik Bizkaira pasako dugu, gaurkoan zereta Bilbao BBK Live jaialdiko 3. egunari dagokion guztia bertatik bizitzera goazelako hain zuzen. 3. eta azken saio berezia oraintxe esandakoa 6etan puntuan bertan hasiko dena. Gaztea, Guau gure audioa plataforman entzun dezakezu. Jaitsi Guau aplikazioa zure mugikorrera eta entzun nahi duzuna Nahi duzunean. Guau, gure audioa. Gaztea entzuteko beste modu bat. Eta agortzeko Vampire Weekend taldekoekin apur bat jaialdiko mood horretan sartuko gara. Aizu plazerrutxa izan da, gaurkoan ere ordutxo hauek zuekin batera eman izana. Alaxe, jarrai dezagula. Joseba Sakristan naiz, musio bat ondo izan.
arratsaldeko 6ak dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. 6ak puntuan orentxe bertan, 6ak eta 30 segundu hemen gaude Kobetamendin BBK Live jaialdiak 3. eguna du, 20. edizionek 3. eguna du, zuzenean ari gara, irratian eta streamingean, beti aztu egiten zaigula eta, claro, kamera batzuk dazkago hemen aurrean, eta hau ere bai, irudiarekin ikusi dezakezu. Lier Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Hala, nekarri ba ondo, kriston berua daukagu. Itxoiten ari nintzen, gaurko leitmotiba hori izango delako beroa. Gaur da, kartelburu ez gain, protagonista nagusia, igual arazo mate edo beste ekarri aldau, espero dugu ezetz. Espero dugu ezetz. Baina urrasko erango dugula hori ziur, gutxienez. Eta gero, a ber, zer gertatzen da, porque ona goruz gentozela gaur bebai, kriston sufrimendua. Ez digute utzi sartzen gero bai, baina egia da hor arazotxo bat egon dela eta komeriak pasa ditugula honea iristeko, baina garaiz iritsi gara. Gaurko saioa potolo dator, gaurkoan egongo gara artistekin, baina baita egongo gara hemengo langileekin, Lasturreko jendearekin hitz egingo dugu, eta hemen ambulantzietan eta osasun movida guztiak kudeatzen dabiltzan pertsonekin ere bai, hitz egingo dugu, nik uste dut, ez dakit gaur lan handia izango duten, espero dugu ez, baina gaurkoa potolo dator, baina ez hori bakarrik, musikaldetik, atzo, musikaldetik egon beharreko guztiak, Robbie Williamsek eman zuen, sekulako kontzertua. Egia da zekala puntu bat horrela, ez naiz sekula kruzero batean egon, baina kruzero baten showaren puntu hori zeukan. Bai, gainera esan ginen, hau Robbie Williams Las Vegasen egon alzala egunero, gabero, Elvisek eitzen zara moduen garai hartan. Zenbat cover egin zituen, ez dakit bere kantak jo zituen, baina cover pila bat ere bai jo zituen. Robbie Williams egon zen agertoki nagusian, Tomora ere bai egon zen, hor egon zen, Tom Rowland eta Aurora biko hori dupla hori egon zen, sekulako kontzertua eskaintzen, ondoren Gorrian, Mitzekonte eta abar luze bat, Metrik egon zen ere bai, eta gaur hemen gaude, esango, Simat ere bai, gure lankide batzuk Simat ikusten egon zirela, galdetuko diegu gero aber zer moduz, baina gaurko plater nagusiak, oraintxe aipatuko ditugu hori bai, lehenik eta behin, aipatuko dizugu Bigger Splash izeneko zerbait. Oraintxe bertan hasi den kontzertu bat. Ze kontzertu den hau? Lier eta biok saioa prestatzen ari ginen artista guztiak errepasatzen, kartela errepasatzen eta Bigger Splash, eta esaten genuen, ze talde da, ez genuen topatzen ez beraien musikarik, ez genuen topatzen diskoak eta bai, baina artista bat Bigger Splash izenarekin ez genuen topatzen, eta sare sozialetan ere ez, eta begira, BBK Lifeko webgunean, ez zegoen Bigger Splash izeneko artista baten inguruko informaziorik. Hori bai, gaur, agertoki nagusian oraintxe bertan 6 hasi da talde hau. Jakin dugu egun hauetan, ze gertatzen den honekin. Bigger Splash zeintzuk dira, Lier? Bigger Splash izan da, Arde Bogotak kaleratu duen azken single berria, eta aprobetxau da bie hori, talde moduan aurkezteko, estenatokian, modu anonimo baten. Beste izen batekin, ez? Hori da, bai, eta, kurioso jaku guri bai, mundu guztiari ze bada, kartel bat dauko zu hor, eta Arde Bogota moduko talde bat pizkat eskutuan agertzia arraro egiten da. Nik uste sorpresaren puntu hori aprobetxatu nahi zutela beraiek ere bai, ez? Izen sekretu batekin edo bigarren izen batekin artista asko igotzen dira taula gainera, duela gutxi Rolling Stonesek The Cockroachesekin egin du. Bada egiten den zerbait eta Arde Bogotak egin du oraingoan, asten ari da kontzertua, esango nuke introa bota dutela, ze hor atzetik entzuten ari gara beraien kontzertua, baina gaurko kartelburu sorpresez gain, badaude artista gehiago, eta horiekin hasiko gera, gaurkoan Lily Allenekin, konkretuki Pussy Palace izena duenek, eta gaurkoan saioa, esan bezala, honekin asteragoa 6ak zuzenean Kobetamendtik, Julen Idigoras eta Lier Larrañaga ongi etorriak. Go to the apartment in the West Village instead. I'll drop off your clothes, your mountain medication. I'm already on my way, heading to the station. Stuck on the F, there's a problem on the line. I couldn't be more stressed, I'm losing my mind. Up to the first floor, key in the front door. Nothing's ever gonna be the same anymore. And that's when I realize something don't feel right. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was the dojo, dojo, dojo.
about low blow. Oh no, oh no. I didn't know it was your pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was a dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? I'll talk about low blow, low blow. Oh no. I found a shoebox full of handwritten letters from broken-hearted women wishing you could have been better. Sheets pulled off the bed and strewn all on the floor. Long black hair, probably from the night before. Dwayne Reed bag with the handles tied. Sex toys, butt plugs, lube inside. Hundreds of Trojans, you're so fucking broken. How'd I get caught up in your double life? And that's when I realized something don't feel right. I didn't know it was your pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was the dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? I'll talk about low blow. Oh no, oh no. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was the dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? I'll talk about low blow, low blow. Oh no. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was a dojo, dojo. Gaurko izen handien artean, gaur zuzenean egiten ari garen saio honetan, izen handien artean Lily Allen, bere Pussy Palace izeneko singela, eta Western Girl diskoa aurkezten Lily Allen musikara itzuli da, eta haze itzulera egin duen Lily Allen, gainera neko esklusiboa da kontzertua esango nuke, zituako data gehiago egin inguruan, Lily Allenen itzulera gainera, Smileko egilearen, Smile kanta egin zuen Lily Allenen itzulera, Western Girl diskoarekin etorri da, disko hori nahiko kritika nahiko poltsekoratu duen disko bat dela esan dezakegu, baina ez gauza musikalengatik bakarrik, kontakizunagatik, narratibagatik ere bai. Zergatik, bueno, Lily Allen banandu egin zen duela pare bat urteok ez banago. Banandu egin zen, bere senarra gainera ezaguna da. Bai, David Harbour, bueno, Stranger Things telesaian, Hopper, polizia jefearen papera egiten duena. Ezagunagoa holan. Ezagunagoa horrela, bere izena bizenekin baino. Baina David Harbour, bueno, berataz banandu zen Lily Allen, eta banandu zen sekulako engainua deskubritu ondoren. Bazeukan beste etxe bat David Harbourrek, non bere amoranteekin eta beste emakume batzuekin gelditzen zen Lily Allenen bizkarretara. Eta, bueno, lio bat ez, 10.000 lioz ezkan, eta Lily Allen konturatu zenan guzti horretaz, deitu zion etxe horri Pussy Palace. Horregatik entzun dugu oraintxe bertan, Pussy Palace izeneko kantao, Lily Allenek gainera buelta asko eman dizkio honi, eta duela gutxi David Harbourrek hitz egin zuen honen inguruan. Claro, Lily Allenek esan zuen diskoak bere banantzea kontatzen duela, baina baita ere fikzionatutako zerbait dela, autofikzioa dela. David Harbourrek esan zuen duela gutxi, elkarrizketa batean esan zuen, bueno, berak errespetatzen duela Lily Allenek lan hori, bueno, egitea horren arira edo esango dugu banantzearen arira, baina bera ez dela identifikatua sentitzen gertatu edo berak kontatzen duenarekin. Hor dago movida. Eta hemen emango dauen kontzertua gainera izango da azken disko hau bere horretan. Bai, hau da, egingo du, bueno, Esmail joko du, seguraski nire ustez, baina diskoaren bueltan emango du, ez? Hori esperoko neuke, zen niri egia da lehenengo disko hau, 2006an kaleratu zeban disko hau, bereziki gustatzen zatala bere diskografiatik, bere lanetik, dauko zelako kriston temazuak oso fresko da, eta gaur egun bebai, mantentzen da freskotasun hori, ez? Gerora etara dauz beste 3 disko bebai, eta azkenengua 5.
Western Girl, eta printzipioz hori performing osua ingo da horrena. Jartzen du kartelean, jartzen du Lilianen performing Western Girl. Hau da, diskoa propio jotzera etorriko da, eta egongo da San Miguel agertokian, gauerdia pasata, 12:04 egongo da Lili Allen. Nik uste gainera jende asko etorriko dela bera ikustera. Bai, nik imaginatzeot gainera izango dela, ez dakit segaitik, holan musikalantzeko baten, ez dakit segaitik. Musikal bat, izan daiteke. Bueno, musikalaren kuota atzo Robbie Williamsek bete zuen. Bai, Espero dut, ortodoxoagoa izatea kasu honetan, baina egia da Lilianen gainera performance maite duela, kontzertu bat egin zuen uste, soineko berezi batekin nun, soineko eginda zegoen bere bikotekidoiaren David Harboren amoranteetako baten gutunarekin edo, bueno. Performancea egongo da, bai ala bai, gaurko kartelburuetako baten eskutik, Lili Allenen eskutik esan bezala San Miguel agertokian, bigarren agertokian, 12:04. Bai, eukingo dugu beste kartelburu bat, dala De La Fuente, gaurko izen handienetako bat, kartelean daukagun izen handienetako bat, Lili Allenekin batera. Eta, bueno, egia da, De La Fuente bihurtu dala azken urte hauetan Espainiar estatuko artista urbano berezienetako bat, ezta? Bueno, bera Pablo Enoch Bayo da, De La Fuente moduan, artista moduan ezagutzen duguna. Abizena nondi dator, osea, artista izen hori nondi dator, bere amonaren ohorez eindako aukeraketa bat da, bere amona De La Fuente abizenez, berak eile bat gehiago deitu zotzan, eta... Ama brasildarra du De La Fuente. Ama brasildarra dauko, bai, eta gainera irakurri neban, bere ama beti zendala klase bajua defendatu dauen pertsona bat, eta horregaitik De La Fuentek beretzat hartu dau, bere amaren diskurtso hori, esaten dau, klase ertainik ez dauela, eta klase bajua defendatzen dau tope. Dudan, bueno, bada kuriosua, segero horrek, bebai badauko, berak sortu dau erropa linea bat, bebai, marka moduko bat, De La Fuente, oso estetika, futbol estetika horrekin. Esango dizut, Bilbon, orain Bilbo gurutzatu behar izan dut, taxi hartzeko, nera egotzeko, eta De La Fuenteren kamiseta pila bat ikusi ditut Bilbo irian. Pentsa, zenbat jende etorriko den gaur bere ikustera. Gaur, ziur, bere ikustera pilo bat. Atzo beba ikusi nebazenik De La Fuente hainbat kamiseta. Jakola egiten, ez? Atzo eze bala joten. Eta bai, bada artista bat sortu dela unibertso bat, ez? Bai, erropa marka horrekin, marka hori bere artistaren unibertso horretan sartuta. Baita bere musikarekin, eta orduen, izango da kontzertu bat seguro mereziko da bena. Gaur estenatoki nagusian egongo da goizeko orduatak eta 20etatik aurrera, pizkat berandu, baina Bueno, nik uste jendeak ez duela erreparorik izango bere kontzertu ikusteko, gainera gerturatu gara estenatokira lehen eta sekulako montaia ikusi dugu bertan, ez dakik zer egingo duen, baina nik esango dizuet, Lier eta biok ikusi duguna ez dela ohiko agertoki bat, hau da fantasia ekarreko dela De La Fuentek, ordu bat aterdietan, ordu batak eta 20etan markatu. Bai, ordu batak eta 20. Ze txiki dagoen letra, lepoa utziko dugu aurrera, bai. Bueno, bebe kalaifen ari gara, De La Fuenteren inguruan hitz egiten baita ere, Lili Allen aipatu dugu, bi kartelburu nagusiak dira gaur, eta gure gonbidatuak laster joango dira pasatzen, gainera esan bezala gaur ez datoz bakarrik artistak, eta hemen jarraituko dugu zuzenean, bero honekin, urrengo minutuak De La Fuenterekin bide batez disko berria aurkezten ari dela, edo aurkezten egon bera, Brigado izeneko lan atera du De La Fuentek, sustraien bila joan da, eta Karibea zapaldu du ere bai, flamenkoa, urbanoa eta jorratzen du, baina oraingoan baita ere, saltza eta gainontzekoa. Kara bat jontzutera goaz, gaur, entzungo den doinuetako bat, agertoki nagusian ordu batak eta 20etan, De La Fuente delako, BBK Live jaialdiko 3. jardunaldi honen kartelburuetako bat. Yo soy como agua de mayo, por mucho que llueva te voy a morir siendo payo. Si la mierda me estimula voy al fallo, y si hace que desconfía me emparanayo. El dueño del establo nunca va a fumar caballo, y en Granada no queremos ser vasallo. Te la pinto como es y no me callo, realista y dramático, flow Caraballo. Cuando vamos lo hago sin escandallo, me
da igual lo que me cueste, yo lo pago. A veces quisiera sentirme humano y supongo hacer cosas que hacen los humanos, como criticar la espalda, ser individualista, querer ser famoso y buscarlo siendo artista, abusar del débil, imperialista, el director y el protagonista. Caraballo deitzen da hau dela Puenteren azkenen diskoko kantetako bat, Perigado izeneko aurkezten egongo da Granadako musikaria ordu batak eta 20etan. Agertoki nagusian beroa aipatu dugu, beroa da protagonista gaurko kartelburuetako bat, tamalez esan behar dut, zorionez ez, bueno, euria ez egitea ospatzen dugu, baina hainbesteko beroa egitea bai ez dugula ospatzen. Badakizue zeinek duen, bueno, erantzukizun handia eta zeinek egiten duen sekulako lana larrialdietako dispositiboak hain zuzen ere, eta urtero aipatzen dugun gauza bat da, nahi dugula ekarri beti larrialdietako norbait, larrialdietako langile bat, eta gaur lortu dugu larrialdietako dispositiboko burua ekartza horera. Fernando García Bara, zer moduz, arratsaldeon? Ondo, zer moduz, arrastion. Ondo, bueno, gu beroarekin, zu suposatzen dut ere bai, ez? Gauza bera. Bai. Gauza bera. Baina gu gutxenez, arropa motxagoarekin gaude, baina... Ba, gu ezin dugu holan jun. Kamiseta luzea eta praga luzea. Bai. Gogorren, Claro, bizibilitatearen aldetik... Bai. Holan jantzi behar dugu. Bueno, azteko holan, zein da horrelako jaialdi baten barruan, zuen lana horrelako dispositibo batekin, ez? Nola montatzen duzu hau eta... Bueno, gure lana da nolabait ertzaintza izango balitz bezala, no? Hemen dago segurtasun pribatua festivalaren barruan, eta ertzaintzak hor dago biztan, eta, bueno, beraiekin koordinatuta, berbatzen dute, segurtasun publikoa edo hiritar segurtasuna, no? Udaltzaingoarekin batera. Osakidetza, gauza bera egiten dugu. Hemen dago dispositibo sanitario BBK Life kontratatutakoa, eta guk beraiekin koordinatuta gaude, eta gure ikuspegia dago kanpotik barruraino, no? Nolabait laguntza behar baldin bada, edo adibidez bat bitik sartzen bada dei bat, izan daiteke hemendik. Ordun hori guztia koordinatuta izan behar da. Eta hori da gure egin beharkoa. Zuek ez dezue ala ere jendea atxilotzen, ez? Esan duzu erretentu dela, baina. Guk bakarrik osasun asistentzia, besterik ez. Asko ambulantzia. Hori da. Baina lana parekoa da, Baten bat, noiz baita agian ambulantzian norbait lotu behar izan duzu, hori gertatzen da batzutan, ez? Bai, baina, bueno, hemen ez da gertatzen normalean, Bueno, ondo. Zenbat langile zarete edo, ze nolako dispositiboaren inguruan ari gara hitz egiten, bueno, ze tamaina du? Hemen daudenok dira 4 mediko, 4 erizain, 8 osasun teknikari, larrialdietako teknikariak, 4 ambulantzia eta Osakidetzaren aldetik gaude 2 pertsona koordinatzeko zentro koordinadorarekin. Guztira, kosia ia 20 pertsona. Eta 4 ambulantzia esan dizuet, ezta? Bai.
ia 20 pertsona, egunez egun aldatzen joaten zarete, edo dispositiboa montatzen da jaialdi osorako bere horretan mantenduta? Normalean gure aldetik beti dator berbera, no? Entornoa ezagutzen duelako eta gora berak ezagutzen duelako. Baina, kasu honetan, niri dagokit gaur, atzo eta ostegunean egon zen nire lankide bat, eta bueno, gaur amaituko da, oseik, baina, bueno, nik beti da ezagutzen dute BBK Live eta badaki nola doazen eta hori guztia. Karo, zuek pasadizuak eta ezagutzen dituzu ere, bai? Ze ambulantzia bat sartu barro aldi da basoan adibidez, zer egiten da kasu horretan? Bueno, koordinatzen gara ertzantzarekin edo udaltzaingoarekin, dinozu, kanpotik etorritako ambulantzia bat adibidez. Bai, edo barruraino sortu behar baldin mazarete ibilgailu batekin. Barruko ja badakite nola egin behar diren segurtasun pribatuarekin, baina kanpotik etorri behar baldin bada, ertzantzarekin batera, antolatzen dugu sarrera ordenatual nola bait, no? Holan izan behar da. Gaur beroa protagonista, suposatzen dut, horrelakotan, bueno, ez dakit, galdetu nahi nizunea, protokolo berezirik baduzuen beroari aurre egiteko, eta batez ere, nola sentitzen zareten zuek edo moralki nola afektatzen dizuen, bero hau egingo duela jakiteak. Bueno, beroa dagoenean badakigu, bueno, osasun asistentza gehiago, pues, egongo direla. Orduan ja, bueno, ohituta gaude, oza, bueno, gaur BBK Liveen gaude, baina Euskal Herria osoan zehar, pues, kasu berbera da, oza, que, bueno, moldatzen gara. Kasu asko egongo da hemen bertan, edo agian bai edo agian ez, baina, bueno, Euskal Herri osoko bezala. No? Bai. Bueno, badakigu atzo, galdera hau aurrera egiteko itxi nahi neban, baina badakigu atzo larrialdi nahiko potolo bat izan zenutela, edo kudeatu behar izan zenutela. Bueno, azteko eta behin, dena ondo atera zen. Dena ondo. Bai, hori notizia albiste hona da. Hemengo profesionalak primerako harreta eman zuten, berehala etorri zen gure ambulantzia bat, ambulantzia medikalizatu bat, pazientaren ardura hartzeko, eta dena primeran joan zen, eraban genuen gurutze ospitalera, batez ere basurtu momentu honetan zegoen lanpetuta. Orduan, erabaki horiek ere hartzen ditugu, egunero. Osa, kudeatu behar dugu ospitalen egoera. Bai, claro. Tiempo errealean nola bai, no? Eta hori badaki guk, osakidetzak badaki. Orduan, ezinbestekoa koordinazio hau. Eta, bueno, atzokoa hori potolo izan zen, baina izango zenituzten beste hainbat txikiagoak, ez? Normalean, zein motatako arazoak hartatu behar izaten dituzuen, edo? Pues, beroaren ondoriokoak, intoxikazioak, kolpeak, denetarik, no? Intoxikazio etilikoak, suposatzen dut, ez? Suposatzen dut. Gehien bat bai, baina ez asko, ez pentsa, ez da inbesterako. Baina, baten bat, normalean, esaten denez, basentau mal los hielos, no? Baina ez da asko. Izotzen gauza izango da. Bueno, galdetu nahi zuen ere bai, Fernando, ea oroitzen duzun horrela urte txar bat, konkretuki txarra izan zen urtea, edo egun txarren bat nun esan zenuten. Kasualidade izango baina planetak lerrokatu dira eta mundu guztiari zerbait gertatzen ari zaio gaur. Bai, bakatu errepikatu. Ea gogoratzen duzun egun konkreturen bat, beste edizioren batean ere bai edo bereziki txarra izan zena, bai. Ez pentsa, egon dira urte gogorrak, ez dakit, 2016an edo, izan ziren uste dute 400 eta piko asistentzia. Ez da gutxi, Bai. Baina, nahi kondo atera genituen aurrera, eta, baina, zerbait potoloagoa hemen BBK Live, beste ekitaldietan agian bai, no? Ez dakit, ehobian edo dena delakoa, no? Baina hemen berezirik ez azteko, momentuz ez. Zorionez ez. Eta holan jarraitu nahi genuke. Bai. Eta normalian aurre ikusita eukitzen dozuen, adibidez, kartelburuaren arabera, egun hau izango da gogorragoa, edo gehiago hartatuko dugu, edo ez kartelburuan arabera, edo egunaren arabera, igual larun bata, badakizue ostegunean baino jende gehiago egongo dala hemen, ez dakit, hori aurre ikusita eukitzen dozu eta zuen aldetik beste aktitude batekin egiten dozue aurre horri, edo?
artisten aldetik ez hainbeste, nabaritzen da, artistaren arabera, jende gehiago dagoela, ala ez, baina batez ere kortuan hartzen dugu beroa. Beroa, meteorologia orokorrean, no? Eta hori da guretzako importantena osasunaren aldetik dinot, ja BBK beti gainezka dago, no? Eta eguraldi ona egiten badu, are gehiago, orduan guretzako hori da, no? Nolabait zuen referentzia izaten da eguraldia. Batez ere beroa. Claro, pasaren urtean sekulako euri zapa erori zen, sekulako ekaitza, berez, esango nuke jendearentzat okerrago dela hori, baina suposatzen dut osasun publikoari begira euria ez dela hainbesterako gauza bat, ez? Kontestu honetan ez. Beroarekin agian okerrago. Bueno, gaur horren aldetik, kontu zibile behar dugu. Eta gero, karo, kartelburuaren arabera ere bai, publiko nagusiagoa ala gazteagoa etortzen da. Ez dut esan nahi nagusiagoa gehiago hartatu behar denik, baina galdetu nahi duzunea adin diferentzia hori nabaritzen duzu. Bueno, beroraren aldetik nabaritzen da jende nagusia edo gazteagoa. Ni gogoratzen naiz pasaren urteko itsasadarran ospatutako kontzertua, eta izugarrizko beroa egin zuen, baina jendea oso gaztea zen, eta inolako arazorik esan genuen, no? Eta gainezka zegoen, gogoratzen zarete, ja. Bai. Adibidez, no? Nabaritzen da, jende nagusia den ala ez, no? Nagusiagoak garenok, nola bait, gure atxakeak izaten ditugu. Gauza batzuekin nahi gutxien. Gero, bai galdera bat olan, ez dakit, zenbat denboran egon zaren zu bereziki BBK Lifeen, baina BBK Lifeek aurten 20 urte betetzen ditu, eta dispositiboaren aldetik aldaketa handia egon da urte guzti hauetan zehar, edo mantendu da pixka bat hasierako formatu hori? Ez, nolabait evoluzionatu egin dugula. Nik esango nuke koordinazioa estuagoa dela, no? Oso gainean gaudela, hemen presente, eta, adibidez, hemengo osasun zerbitzua darama gure irratiak, dana oso koordinatuta. Urtez urte arlo guztietan, no? Ikasten joan dan aspektu bat, ez? Larrialdiak koordinatzea aldera. Osakidetzarekiko lotura, erabat estua dela. Eta, horrek laguntzen digu. Ekitaldi desberdinetan egiten duzu koordinazio lan hau, Fernando zuk esan diguzun bezala, galdetu nahi dizunea bereziki ilusio egiten dizun, edo agian ez, kontzertuetan egitea. Horrelako jaialdietan, ea izaten duzuen batzutan aukerarik, kontzerturen bat ikusteko, edo atxeden tarterik musika pixkat entzuteko. Ez daukago denborari. Nik gogoratzen naiz adibidez, San Mames egindako kontzertua rugbiren ondorioz, uste duzi izan zela 2018an, Guns N' Roses jo zuen, pillo gustatzen zait, eta ez dut ez nuen ezer ikusi, ezer entzun, lanarekin oso sartuta gaude, eta ez daukagu denborarik zoritzarrez, no? Lana primera dijoa, baina ez da posible. Baina, imaginatzen dut bebai, larrialdiez gain, momentu positiboak bebai, biziko dozu ezela, ez? Ahaztu ezingo dozu ezen moduko bizipenak eta nahiz eta lanean egon. Arlo honetan normalean harremana estua egiten dugu udaltzaingo buruekin, ertzaintzako buruekin, kontzertuko segurtasun ardunanunekin, eta jendea ezagutzen duzu, impresioak aldatzen ditugu elkar, esperientzia hona da. Lotura sortzen da, eta adibidez, artistarik edo hartatu behar izan dozue inoiz? Niri, behintzat, ez dago oraindik. Agian mediko pribatuekin datoz ez dakit hori, baina batzutan oso handia baldin badira. Esan daiteke, baina ni egonda ez da gertatu. Eta nahiko zenuke holan artistaren bat, espero dezagun... Axl Rose. Ez gertatzea, ez behar izatea, baina nahiko zenuke horrela zerbait artistaren bat hartatu behar izatea, ura behar duela. Ziditetxo bat jarri. Egia zen niri bosta sola, Niri eskatzen nagoena da atzoko larrialdia ondo ateratzea, hori da niri gehien eskatzen nagoena. Bada zerbait faltan botatzen duzuena baliabide aldetik edo esan nahi dut. Ze baldintzapean lan egiten duzu zuek, nabaritzen duzu zerbait faltan duzuela,
ala momentuz egonkortuta zaudete? Bueno, nik esango nuke egonkortuta gaudela. Eta urtero ikasten dugu eta bueno, moldatzen gara egoerara. Aurten zerbitzua, hemengo zerbitzua, no? BPK kontratatuko zerbitzua oso kompetentea dela, tipo jatorrak, langile onak, osasunen aldetik, gustora gaude beraiekin, lasai gaude, no? Osasun sanitarioa edo segurtasun sanitarioa nire ustez nahiko bermatuta dagoela gaur. Ze poza hori entzutea. Baditu nahi zuen Fernando bukatzeko, tipen bat edo aholkuren bat bero honentzako, ze protokolo jarraitu beharko luke jendeak? Ura asko edan eta... Ura, ojo, Ura. Kontuz izotzekin. Beste gauzekin, baina kon moderazion esaten denez, eta txarto zetitzen bat dira gurekana etorri. Inolako bilduparik. Aizue, zerbait gertatzen baldin bazaizue jaialdian, ez da gauza ona, ez du esango alde honik duela horrek, baina akaso alde ona, Fernando eta bere ekipoa ezagutzea, mila esker Fernando gurekin egoteagatik, eta animo pila bat. Venga, eskerrik asko. Gaurko artistetako bat, Fernando Zalantzer gabe, Fernando García Bara segurtasunez, larrialdi dispositiboko burua izan dugu hemen gurekin, eta zazentzuteragoaz, berak ere bai zapalduko duelako, kartelean esango dugu beste kolore bat emango diola Zaz artista frantziarrak, gaurko BBK Live-eko 3. jardunaldi honi. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma... Parisen kalean jotzen egin zen ezaguna duela urtetxo batzuk, esango nuke 2010ean edo izan zela hori. Zaz da bere izena, gaur kartelean ez genuen espero, baina hemen dago beste kutsu bat aportatzen dio, beste kutsu bat txertatzen du kartelean. Gaur ere bai zuzenean ari gara BBK Live honetan, gure barrakoitik hemen beroari aurre egiten Lier Larrañaga eta biok, eta aizu, Lier, zurekin oso gustora nago, baina entzuten ari naiz Amore atzetik orain, gustorago egongo nitzateke. Gustorago, nirekin baina gustorago. Zurekin ere bai, baina kontzertuan, Repsol agertokian hasi du kontzertua Amore artista murtziarrak, 6 eta 4 oraintxe bertan 7:25 gutxi dira,
Eta Naia Makazaga dugu pare-parean, bi ez, batekin orain, mutil kozkor batekin, bero honekin gelditu du jendea. Naia, arratsaldeon, suposatzen dut, erresa ez duzula izan gaur jendea gelditzeko, ez? Arratsaldeon ez, egia esan ez, pasa jende asko egin da, baina gelditu jende gutxik nahi izan du. Baina hemen ezagutu ez, Jon, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bitu, gaur da, behaien lehenengo eguna, baina ez lehenengo edizioa. BDK Lifek 20 urte balin baizka, behaiek etorria igual 15 ez da? Dakigu, 15, 13, 16 ez dugu kontatu ez, keba. Edo gehi. Gehiak ez da, gehienak behintzat bai. Baina beti gazte batzuk dira, Gaurre bai, esan dia zuen ez, goizeko zordu karte gehatzeko asmoa dakazue? Lehenengo autobusa Gasteizera da 7:00 eta erreserbatu dugu 7:00 autobusa, así que... Geragian 10:00 hartzen dugu, baina... edo ez autobusa, baina 7:00 baino lehen ez. Hori da aktitudia. Baina esan dia ze, olako berua gutxitan tokatu zaizuela, ez da? Inoiz, ez? Inoiz, keba. Beroa baina olerakoa inoiz. Eta zerre pentsatu duzue, bero honentzako? Abanikon bat, urboteia ikuste izue? Eta itzalean egon, kamisetak kendu, itzalean eta horrela, eta... gero gaberako erola hemen osten du eta horrela, gero egongo da hobeto. Kalimotxo, kamiseta kanpora, plakak kanpora, eta... Hori igual ja ez, baina... Moldatuko zeate. Eta zein ikusteko gozatuzte gaur? Norbait konkretuki edo planagatek etorri zeate? Guetortzen gara orokorrean festivalagatik, ez konkretu, ikusten dugu ze talde, baina gaur Charlo de White, bai. Charlo de White, bai. Charlo de White. Eta basoa, noski. Uperez gara basoakoak asko, bai. Naia, txantxa gutxi jende honekin, jende hau topera dator, Gasteiztik etorri dira, eta Jon, bestean nola hitzen da barkatu? Igor. Jon eta Igor, etorri dira Charlotte de Witte ikustera, etorri dira basoara sartzera, eta esan du gaina Igorrek arropa gabe bukatuko duela, galdetu nahi nien, ze ediziotara ez dira etorri, eta zergatik, etorri ez direnean, zergatik ez dira etorri, hori da galdera. Julen galdetzeu, etorri etzaten ediziotan, abertze ediziota etzaten etorri, da zergatik etzaten etorri. Ez gara gogoratzen. Azkenengo 6-7 sortzira, bai, aurrek nahi gogoratzen, ez dakit. Uste dut guztietan etorri ganera, edo... Igual batean bat, igual 10 urte edo horrela, igual oporretan hortik edo... Salferminetara joan garelako, izela jun garelako, baina azken urteetan beti hemen, bai. Alegia, etorri ez dianetan parandan egon dia, hori seguro. Igual oporretan ondartzan ere, igual oporretan. Vale. Bada bereziki gogoratzen duten edizio bat, edo kariño berezia diote pasatako edizioren bati? Badakazue kariño bereziakin gogoratzen zuen edizion bat? Ez, denak izan dira oso honak egia esan da, ez. Azkenean... Chemical Brothersen guztiak, edo Prodigy-ekin. Zaleak Chemical Brothers, Prodigy, eta orduan egun hori dakate zeo zer espeziala, taldeagatik. Baina bestela egun osoa zehar, ez dugu igual, ez. Eta anekdota berezilik? Pentsatzen badugu, bai, lehen esan duguna, bizkat igual, urte baten galdu genuen 3 autobus, hori, jun ginen, eskabatu ditzaigu. Ez dakit, autobus... Maskaria ordez jarri zuen, hor betaurrekoen funda, ez da, gero trago bat hartzera jun, buelta, eta, bueno. Ziur dakagula gehiago, baina hori izan zen, hori autobus galtzea, izan zen... Pixka bat nahita. Ez dakit, amaitan, ordu batetan, ez dakit. Pixka bat nahita indako... Liderrek esateko igual nahita intzen nuela hori, ez da? Nahita ez, nahita ez. Karo. Osa nahita egiten da, eskar, izan zen... Txoferrari galdetu behar genion, ni maskariaren ordez, betaurrekoen, hemen funda edo jarri nuen nagoan, eta... Ez nahita ez ere. Osa, ordu horitan jago de kantzauta, etorri gara badibidez 12 ordu batetan, osa, urrengo egun arte, ja kantzauta ordu horitan, ez nahita ez, Mira, hola, juntzian autobusen. Austero maskaria edo musukoa ekarri duela. Bueno, Naia, galdetu jezueak, claro, 20 edizio betara etorri baldin badira, 2006tik etorri baldin badira, ea aldatu den jaialdia, ea ze aldaketa somatzen dituzten hasierako BBK Live eta gaur egungo BBK Live edizioen artean. Hori, aspalitik etortzen zeate honea, aldaketa ikan sumatu ezue lehenengo jaialdoietatik gaur egungo jaialdita? Aurten, ordua, ez? Ordua orain hitzen dutela lehenago, bai. Baina, bai, gero berez da, gainera Euskadi Gaztea, musika eta guzti hori lehen egon gara hitz egiten igora izen guztiekin, adibidez lehen egon zen festival, orain dela Metallica, Red Hot Chili Pepper, zen musika, orain ja da
musika modernoa, ez berria eta hori bai. Osea, azkenean guri gustatzen zaigu festivala, lekua eta hori, baina bai berez musikalen zen. Baina bueno, lehenago iztea, ni ustez... Claro, gure gustora, bueno, hori alde batitik ordua, baina musikarena gure gustorako, igual jende gazteak edo horrela ez, baina lehen zen Metallica, Red Hot Chili Peppers, Incubus, dakit. Talde dela, hostia, orain dira, guk ez dugu ikus, jo que se, etorri zen Bad Bunny orain dela 2 urte, edo Robbie Williams, pues bueno, guretzako baina hori da gauza partikularra. Bad Bunny ez da hemen egon, musika, bai, lehen zen, orain da, pues, modernagoa, gazteak entzuten dutena, eta bueno. Osea, ezberdintua zen hori, bestela, ez... Ondo, musika talde berek ezagutzeko baita ere, ezta? Bai. Oso ondo. Eta 20 urte barru ona etortzen jarraitzeko, edo urrengo 20 urtetan ona etortzen jarraitzeko asmoa, imaginatzen dut, izango dutela. Nik imaginatzen baita ere. Hemendik 20 urteta, hemen ikuste esate baita ere? Bueno, 20 urte asko dira, 5 urte, bai, 10 urte, igual bai, 20 urte, pues dakit. 15 igual de bai. 5 edo 10 bai, 20 urte asko dira, ojalá ikusten garela hemen, baina. Baita, taka-taka edo etorriko gara. Hori, ni pentsatu, 5 10 bai, 20 urte ja, berazat du baietz, nik ez dakit, ja, baina, bueno. Ona etortzen bagara, berri ona da. Ez dakit jakin nahi dudan hau, baina galdetuko dut horrela, hau txikiarekin. Zer da hemen bizi izan duten gauza basatiena, beraiek? Bai, ikusi bezala. Hemen gauza asko biziko zenituen, baina zer esango zenuke izan dela gauza basatina bizi izan dezuena? Basatia... ez dakit, basatia... Igual behaiek dia basatik, ja ingurukoa txiki beli. Ez dira gogoratzen Beti etortzen gara biok eta galtzea, ez? Ia gau osoa, ez? Ez daukagu problema inoenekin, gustatzen zagu pilo bat musika, dantzatzea, eta ez, oza, basatia, inoitz ez dugu izan arazorik. Galtzea, ez? Galdu gara, horrela, bai, hori bai. Hori gertatu da. Autobusen ez da? Super ondo, biok, ondo pasatu dugu, baina ez dakit, bakoitza bere movida eta egon da. Beti etorri zantzate batea biok, ez da? Hori izan behar nizu, berez, ulagunak lehen etortzen gire nahiko, baina ja jendea etortzea Gasteiztik eguerdian, egun guztia hemen, gero Gaba, gero bueltatze autobusen, ja jendea esaten da, ja lagun asko ja, orain dela 5-10 urte etortzen giren ez dakit, 5 lagun, 6 lagun, 7, baina ja aguantatzen dugun bakarrak... Baina zuek hemen, beti presente. Gelditzen diren bakarra dira, bueno, nahi, esaiezu... Esaiezu oso ondo pasatzeko nahia, eskerrik asko, eta, bueno, utziko diegu, ze basoara junbarko dute, basoan, itzala, oraindik egongo delako, eta aprobetxa dezatela, Igorrek eta Jonek, PBK Live jaialdi hau, 20. edizio hau ere bai, esan bezala modu honean pasatzeko. Eskerrik asko nahia. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko bikote, ondo pasa. Bai, berdin. Hala. Bueno, hemen ikusten duzu jendea topera datorrela eta gainera eskarmentu duen jendea etorri dela, beraie gainera festivaleroak dira, baina gero melomanoak ere bai, eta esan dute, ojo, inor galdetu gabe, arazoak ez ezkiela gustatzen. Hori, eskusatio non pedita, akusatio manifesta. Bueno, gaurkoan gonbidatu gehiago izango ditugu, atzeko talde hau esaterako, maketa lehiaketan parte hartu zuten, eta Arrobia saria eraman zuten, gaur hemen ibili dira, eta gurekin egongo dira laster barkekoak.
Bark taldearekin gaude, Bark taldearen zugegorri entzun dugu oraintxe bertan, eta Bark taldea dugu hemen, Bark taldeko 3 kide dazkagu gurekin, arratsalde on Irukote, zer moduz? A ber, txoin, mikroa gertutatzen zaituzte, kaskoak jarri bai, eske iritsi berri dira hemen zuzenean ari gara, eta gira jotzen egon direla, jotzen egon zarete, eta zuzenean honera etorri zarete, ez? Bai, txobokatu dugu duela 20 minutu edo, osea, que pim pam. Zer moduz joan da? Oso ondo, ez? Oso gustora, bueno, kriston beroa, baina, bueno, toksinak eta kentzeko primeran. Claro, gainera zuek egon zarete Johnny Walker agertokian, ez? Hor, beroa egiten badu, are beroa handiago egiten du. Efecto invernadero hor, total, baina, bueno, super gustora. Bueno, aurtengo kartelian euskal artistak izen die 3 egunetan zabaltzaren arduradunak, Gar, Sosaia bai, Aimartxeta eukin dugu gaur, eta danak izen die euskaldunak, 5 erdietan hasita eta solapauta. Ez dakit zuei zer iruditzen jatzuen hori, euskal artistak izetia jaialdia zabaltzen daben artistak, eta ez kartelean zehar sakabanatuta eukitzea edo, eta ja hasieratik soilik euskal artistak egotia. Galdera ona. Bueno, a ber, niri ondo iruditzen jate egunero euskal artistak egotea. Gero ja ez dakit beti ireketxearen erresponsabilidade euskal artistek izatea ona edo txarra dan. Bueno, pizka bat, bada marroia, ez, batzutan, segunetan, 5 erdietan hasita ondino jendia ez da hemendik eta... Bai, a ver, bueno, ondo egongo zan igual, batean ez den atoki nagusian, ez, olako euskal artistaren bat egotea... Batzutan okerro da, esan nuke, esan edut, hasiera partea eman da, oraindik jendea ez baldin mago jaialdian, agertoki nagusian bertigo handiago ematen du, ez? Ez, baina, prime time, eh? Zu nahi duzu hori. Amabietan, 10etan, olako... Ez dut esaten guk egin behar dugunik, esaten dut, bueno. Galdetu nahi nizuen, os quería preguntar, Yasmin, te quería preguntar a ti si tenéis alguna especie de línea roja de outfit para hacer frente al calor, me refiero, no. He planteado mal la pregunta. Hace calor, todos queremos ir con poca ropa, pero ¿hay alguna movida que digáis, aunque haga calor, no vamos en pantalón corto, o aunque haga calor, no vamos a ir en camisetas de tiras? ¿Hay alguna línea roja de ese tipo o no? Yo creo que para ellos sí, principalmente pantalón corto no es la manera. Estoy muy de acuerdo. Sí. Es que el pantalón corto es muy difícil de defender. Totalmente, sí. Y encima cada uno con un zapato diferente. El otro día lo comentábamos, que tocar con pantalón corto está ahí en el margen, porque ¿tú has conocido alguna vez a los Ramones con pantalones cortos en el escenario? No. A grupos así, cabezas de cartel de antaño. Sí, sí que ha habido como muchos grupos punkis y tal, como del mundo del skate y yo qué sé, Suicidal Tendencies y todo esto. Sí. Que, bueno, había un rollito de pantalón corto que se podía defender, pero bueno... Angus Young también, ¿no? Siempre va con pantalón corto Angus y Young como con el polo y tal. Con el uniforme de colegio siempre, la bermuda, el pantalón corto y tal. Nosotros pero normalmente es bermuda, no pantalón corto. Bueno, yo no sé la diferencia. ¿Cuál es la diferencia? Por encima de la rodilla y por debajo de la rodilla igual. Si no me equivoco, ¿eh? Qué fuerte. Voy a usarlo. No lo sé. Mira, me acabo de enterar. Creo. Bueno, galdetu nahi zu bere bai, nola ze repertorio egin duzuen, segia, bueno, ez dakazuela horrela disko pila bat, nola planteatu duzue setau, nola egin duzue gaurko kontzertua? Bueno, gaur gure ideia zan apur bat, aurkestea batetik, atera gendun epearen, abesti dana, jotzea, eta gero, sartu dugu zue bai, laster aterako dugun lan berri baten hainbat abesti, eta holako mix bat, eta egia esan jendeari gustatu jako, esan dauzkue, jode, los temas nuevos, que guapos, tal, o sea que... Nahiko ondo, bai, izan dago lan mix bat. Orduan basabiltzate lan berri bat prestatzen, noizko aurre ikusita daukozue, ze formatutan, EP moduan edo ja luze moduan? Segurazki atarako dugu, EP bat, beste 6-7 abesti inguru, eta momentuz hori formatua berazteko gu oso argi, ze holga biltza, abesti grabatute dauz, baina formatu ebera handian ezteko gu lan definituta. Baina igual diskarekin oparituko guz bermuda batzuk, igual. Ostras. Ez da ideia txarra. Ez que ja, hemetik ateraten dugu gauzak gube, bai. Eta datarik edo lan bauko zu aurreratuta buruen zozer edo ezin da esan, igual ezin da esan. Edo ez dozuen nahi arriesga. Edo bai, ze zabentzan ari dira, Ezin da esan. Ezin da esan. Bueno, esan alda, baina eskesteko igual urtarrian edo. Gero ez duzu beteko Lana del Rey bezala. Claro, ez que hori da. Esan data bat eta gero, disko atera. Oina presioa, bapatean, Atarako da.
Ba, ez da prisaik, ez? Ez da prisaik. Bueno, egia da, Gaztea maketa lehiaketan finalean egon zinetela, eta sari nagusia Garrek eraman zeban, lehenengo egunean hemen ikusteko aukera izan ginun, sos batzukin bebai sarian parte zirenak, eta zuek erun zinuten oso polita zigiluarekin epe bat grabatzia, eta ordutik geratu zarete beraien zigiluan, eta izan da, esango dugu, beste sari potolo bat izango gazan moduen, ze azkenean hemen ikusteko aukera izan dugu zuen taldea, bark. Ez dakit, zuentzako oso bizkor joan dan zuen hasieratik ona iristerainoko bidea, edo zelan interpretatzen duzuen hori? Ibilbide bizkorra izan da? Bai, a ber, hasi ginenean bagen euskan nolan, bueno, kontzertu batzuk eta, baina egia da, maketa lehiaketaren movida honen ondoren, atera direla, kontzertu gehiago, Laskurrekin hasi ginenean ja, bueno, batean Euskal Herri osotik hasi ginen jotzen, eta Eusko Agurti kontzertu asko. Orduan bai, ireki da asuntoa eta aukera polita dekoguz aurretik, bai. Aceleradoria zapaldu da modun baten, ez? Full. Eta hau espero zinuten zuek, momenturen baten. ¿Os esperabais esto? A la velocidad vertiginosa a la que... Es. No. Es. Claro. Bueno. Claro, Guiño. Zuek irabazi duten Arrobia saria esan dugun bezala da, oso polita zigiluarekin epe bat egiteko aukera, baina, karo, bebek adaitan zaudet ere, bai, orduan, ematen du, sari hori ere irabazi duzuela, orduan, jugada maestra, Bark, jugada maestra, ez? Erori da, ha caído, bonoloto, bai. Ez dakit, galdetu nahi zuenea zer ikusteko aukera izango zuen, edo kamerinotan egon zera, ¿habéis estado por camerinos o todavía no? Yo sí. ¿Y habéis pipeado a alguien? He pipeado, ¿Quién? está ahí Cuéntanos. la Lily Allen. A ¿Está ver, Lily Allen? no hay nadie. Ah. Yo creo que están en el hotel descansando, no sé Joder, qué. no me digas que está el lugar, ¿no? Está su camerino, pero Este ya... es su camerino y el Vale. camerino de todo. No hemos hablado con Pero no. absolutamente nadie, esa es la pregunta. Igual me la encuentro ahora en la ducha, eso sí. pena. Vale, entonces... Pero luego vamos a intentar hacer una incursión Sí. bastante indecente. ¿Cuál es la misión? Intentar de no hoy? hacer. Yo me quiero sacar una foto con Joe Talbot, Vale. el vocalista de Idols, ¿vale? Y esa es mi misión de hoy, o sea, yo me tocar, pues bueno, es secundario. Yo lo único que quiero hoy es sacar una foto con John Talbot, punto. John. Joe. Te voy a decir que tengo una foto con él yo, pero es más, te voy a decir, no lo digo en plan, yo más. Te voy a decir que es un tío súper majo, o ese día estaba muy majo, y un amigo mío se quería sacar una foto con él, no se atrevía y yo le dije, venga, le digo yo, y nos sacamos la foto. Yo salgo ahí un poco como de relleno, de figurante, pero... Envidia extrema. Bueno, pues hoy ya te voy a dejar de la envidia. Yo talbotekin aterako dute argazki bat, y alguien más o algún... ¿Le queréis dar vuestro EP a alguien o no? A mí me encantaría conocer a Lily Allen ya por ser la más británica, la 2000era máxima, los temazos que tiene, o sea, para mí es top. Me encantaría decirle, hola, te amo. Ya está. Es verdad que no sabemos si va a traer el vestido ese que hizo con lo que les escribía David Harbour, su exmarido, a sus amantes. Se hizo un vestido con esos mensajes. Ojalá. Y ojalá lo traiga. Y si le cortas ya un retal del vestido y te lo llevas, Sí, te sí, coronas sí. ya. Total. Buah, ¿te imaginas? Lo pego detrás. Yo dando ideas, Ya. no muy legales, pero bueno, tampoco ilegales, ahí están. Igual se hacen legales. Eso es. Nos vamos con cositas aquí. Respondiendo a esa pregunta, a mí me gustaría también coincidir con Interpol, que son uno de esos grupos. Ah, sí, totalmente. Con uno de esos grupos de adolescencia, del surgimiento de la música indie, no sé qué tal, junto con los Strokes, Arctic Monkeys tal, pero debilidad máxima, sí, me flipan. Espero verles luego. Y New Guinea Funky Town. Bueno, Ganas. vale, os gusta el cartel eta ez duzu beste batzutan artistak esaten dute. Ez bueno, ez bereziki ezer, baina bueno. Zein gustatuko litzaizueke? ¿Quién os gustaría que hubiese tocado este día de hoy? Ya puestos a pedir. Qué difícil. ¿Carta blanca? Carta blanca. Carta blanca. Hombre, Vale. que esté vivo. Porque si no, Erika no es- Badu. Erika Badu, vale. Buah. Y Yo voy a Cleo decir, Sol. Perdón. Neo Soul. Neo- Me apetece. vale. ¿Cómo has dicho, perdón? Cleo Sol. Vale, Cleo Sol y Erika Badu. Sí. Vale, zuek? Nada mal, niri gustatuko litzateke Viagra Boys ikustea. adibidez. Viagra Boys, vale. Bai. Me la has quitado, cabrón. A mí igual me hubiese gustado... Rafael. De repente ahí, pam. Bueno, Hostia, pues pues hoy dago Rafael. Brutal. Sí, Egon zen, bai. sonorama batean egon zen Rafael. Bai. Duela zain beste. Ezin da gelditu, tipo hori. Ezin da galditu. Eta orduan, geratuko zarete jaialdian, os quedáis en el festival,
hasta que acabe, hasta altas horas, azken orduraino, edo ze asmo daukozue. Osea, ze ya pisudana gainetik endu zue, osea, ez quita el peso encima de tocar en un lugar así. No sé, ¿qué plan tenéis por delante? ¿Tenéis todo ya ajustado? ¿Habéis mirado los horarios de a qué hora toca qué grupo, en qué escenario? No sé, si venís ya planificados. Es un secreto hasta qué hora nos quedaremos, pero... Ya no es un secreto. Todo, bueno, ya no es un secreto. Ya. Pero hasta las 6. Yo perdón. Me voy a sincerar. Bueno, me voy a vale, sincerar, dale. ¿vale? Tenemos todo totalmente calculado. De hecho... ¿Y la cena? Exacto. De hecho... el único inconveniente era que teníamos estas entrevistas, que las hacemos encantados, es broma, ¿vale? No te preocupes, está acabando. Pero, a ver, o sea, ya que después de tocar hoy aquí y el subidón de adrenalina y tal, la idea es, como suelo decir yo, pegarnos la tropical, ¿vale? O sea, pegarnos la tropical, sí, hasta que el cuerpo aguante, vale. O sea, sí. Esa es mi idea, por lo menos. Eta ze plan dazkazue hemendik kanpo, esan edut, ibiltzen zarete kanpoan jotzen bai, tocáis también fuera de Euskal Herria, estáis tocando bastante, kontzertu desente ematen ari zarete, barken urrengo pausoak zeintzuk izango dira? Ba, bueno, momentu zudan badauzkagu nahikotxo kontzertu Euskal Herritik, badaukagu hori Baiona, Donosti, Iruña, eta gero Euskal Herritik kanpo, momentuz, de momento no tenemos así gran cosa, ¿no? Fuera de Euskal Herria. No, ahora mismo no. Pero si no me equivoco, tú eres de Málaga, ¿no? Sí, eso es. ¿Por Málaga habéis tocado o tenéis intención de tocar? No, pero tenemos intención. Sí. O sea, si vamos a Málaga, queremos hacer, a ver si se puede hacer un pequeño tour, Granada, Sevilla. A mí me encantaría, y casa hay. O sea que para ti no hace calor casi, ¿no? Me refiero hoy. O sea, estás... No, es verdad. Estás más acostumbrada. Sí, igual. aunque tengo cara a tomate, que es normal. Bueno, como todo el mundo. Pero calor sí. Venimos de un invernadero, además. Bueno, Bark taldea, pakeanutzeko zaituztegu eta hurrengo orduak pasa ondo, eskatu argazkia Jouta Alboti, Interpoleko ere bai, con Lili Allen también enganchale ahí un cacho de vestido y nada. Sí. Gozatu pila bat, eskerrik asko Bark taldea. Eskerrik asko. Bark taldea gurekin gaurko set honetan, ez da gurekin setan egongo, baina aurreratu dezakegu dena ondo baldin badijoa, gurekin egongo dela ere bai, 11 kaldera gelditu gara berarekin, kontzertua baino lehenago, ez dakit hau esan dezakedan, baina ja esango, Bibi Trixekin egongo gara 11etan, gure sareetako lankideek elkarrizketatuko dute, eta hortxari dira galderak prestatzen, Bibi Trix jaialdian egongo delako, Bibi Trixek lier zerrutan joko du, ez zehazki. Bibi Trix, Johnny Walker eszenatokian egongo da, Karpan, eta izango da Amabiak pasata, Amabiak eta laurden aldea. Amabiak pasata bere disko berria aurkeztuko du, disko berri horretan jarraian entzungo dugun kanta hau sample ezagun honekin, Bibi Trix gaur zuzenean baita ere alamala entzutera goaz, gogoratu zuzenean ari garela 8 bitartean hemen gure barrakoitik, Gazteako barrakoitik, BBK Lifeko 20. edizioko 3. egun hontan. Busco efectivo, a la mala, soy malva, deprava, una perrita, yo soy santa, su regalito, llevo santa, soy su sasa, le doy nota, le encanta, esto rebota, esa chapa, le doy pisao, a ver si aguanta, busca efectivo, a la mala, soy malva, deprava, una perrita, yo soy santa, su regalito, llevo santa, soy su sasa, le doy nota, le encanta, esto rebota, esa chapa, le doy pisao, a ver si aguanta. Tengo una amiguita para los dos. Tengo una amiguita para los dos. Una sola niña beat running todo block. Una sola niña beat running todo block. Tengo una amiguita para los dos. Tengo una amiguita para los dos. Una sola niña beat running todo block. Una sola niña beat running todo block. Arratsaldeko 7 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Hobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan.
Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia, Gaztean. Gaztean ari zaren zuten Bilbao BBK Live jaialdia, gaur 3. eguna 2 saio egiten ditugu, bata 6tatik 8tara eta bestea 8tatik 10tara. Gero Maite Garmendia eta Ibon Fernandez datoz, oraintxe bertan, hemen mikroparean Lier Larrañaga eta Julen Idigoras gaude, 7 ordua hau inauguratzen, jendeak ez dugu ikusten, baina barkekoekin egon gara eta gonbidatu, eske Lier komentatzen ari nahi zagusto, baina barkekoak, edozein artista altxatzen denean argazki bat ateratzen dugu beraiekin. Minutu terdiko kanta bat jarri dugu Bibitrixen Alamala, Bibitrixek kanta oso laburrak egiten dituelako, eta arrapaladan atera dugu argazki bat, iritsi garela honea, 7tako sarrera hori, intro hori botatzera, txiripaz. Lier, gaurkoan ere bai, 2. orduan, potente, hitz egingo dugu lasturrekoekin, hitz egingo dugu jaialdiarekin berarekin, eta egingo diziogu galdera debekatu guztiak, jakin mina dugulako, eta Aimar Zetarekin egongo gara baita ere. Aimar Zeta, bai, hori da, hemen daukogu gainera zain ja, ikusi dut hemen dipasau dala oin, hemen daukogu barkekuekin batera. Osea, que laster egongo da gurekin. Musika entzuten ari gara baita ere, zuzeneko seinalea entzuten da hemen atzetik, baina musikaren arlo horretan kantak ere bai entzuten ditugu. 8:30 gure saioa bukatu eta ordu erdira hasiko da, gaurko kontzertu garrantzitsuenetako bat, Interpol banda, oholtza zapaltzea igoko da, Obstacle One bezalakoa jotzeko.
Obstacle One entzungo dugu, segurazki, bueno, agian hauek jita ez dute ikutzen hori, artista batzuekin gertatzen da behin jo bart ikusi nuen zuzenean eta ez zituen bere kanta ezagunenak jo, baina nik uste dut, badaukat hor, palpito bat, bihozkada bat, Interpolek Obstacle One joko duela. Hemen daukagu gure hurrengo protagonista kontzertua eskaini du, San Miguel agertokia zabaldu du, jaialdia zabaldu du esango dugu, gaurkoan Zumarragatik zuzenean etorri da, eta holtza gainetik pasada ziztu bizian, sekulako haize ufada bat bezala, eta orain gurean dugu Aimar Zeta. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Aimar. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Zabaldu duzu jaialdia. Bai. Gaurko egun honetan gainera. Zer moduz, joan da? Esan egia hemen, esan onak eta txarrak. Sin más, alzan hobeto jun. Osa, nola ez nintzen oso ondo entzuten, ez dugu, zaitana denak super azkarra, duden montatzen, ginduazen super denboraik gabe, eta prueba ez dut, kasi ezer proba, orduan atea naiz nintzala ondo entzuten, orduan zan, como hasieran, en plan de, igo ya musika, igo hau txa, no sé qué, eta orduan nion, como super estresauta, porque ez manaiz ni ondo entzuten, como que ezin dut disfrutauta. Baina zu, dantzatzen ibiltzen zara esan zure boloak ez dira bakarrik abestu. Claro. Zure boloetan egiten duzu, danetatik, performance egiten duzu, dantza ere bai, nola uztartu duzu denaz, esan diguzulen off the record, 12 kanta sartu dituzula, 30 minututan. Bai, oza, eski ez zegoen ez da parada bat, eta como que, de repente, badaude pago parada batzuk hitz egiteko, aprobetxatzen un edatea azten izan edaten, eta de repente azten zaina musika eta animan, joder, ez no puedo descansar, en plan... Baina, bueno, saiak naiz. Horrelakotan, ez zarenean ondo entzuten edo, deseroso zaudenean agertoki gainean horrela arazo teknikoren batengatik edo, zer egiten duzu? Zein da zure mindseta, esango dugu, aurrera joateko kontzertuarekin? Te jodes y te aguanta. Te jodes y te aguanta. O sea, a ver, saiatzen naiz en plan de, liazute digo, no sé qué, en plan, pero es que deztein ez du hor zaudenen, jarraitu aurrea eta... Bueno, buelta ematen diozu orduan. Bai, o sea, a ver, azkenen baita kontziente izaten naiz, gehienetan ni naizela gaizki entzuten naizena, eta ez beste orduan esate, bueno, jarraitu behar da. Hori komentau Dabie, kanpotik oso ondo entzuten zala eta oso guai egon dala, orduen, bai da, igual, gehiago artistaren sentsazioa, esadelako konstiente, bertara heltzen zarenetik, zeidezelako arrapaladan, eta gaur aparte, badauko beste protagonista nagusi bat, kartelburuetako bat dala beroa, ez dakit gaur zelan eraman dozun zuk hori, ze egia da, Julene komentau da moduen, zu asko mobitzeko bazara estenari zuen, eta aparte, berozalea bedai bazara, ez? Ba, ez, Osea, berozale asko ez naiz, osea, asko eskertuko nuke pixkat una caída de agua, en plan lluvia, baina, bueno, osea, sin más, aguantatzen da eta jazta. Urrengo showetarako igual ventiladore bat horrek ura botatzen ez jarriet bat, Ah, bai, horrek. Nola da, Andaluziako terrazetan jartzen duten nebulizadore bat, bezala, ura botatzen duela. Ez que nahi baita ere, ventiladorek betik ez da gustatzen, porque flekilloa igotzen zaiz, eta kuadro, así que ni jarriet bat, denazin da, ja. Bueno, horrengoan ventiladore bat, atzetik horrela, bat gialek egiten duen bezala, edo aurretik, normalean aurrean jartzen dute. Claro, horregatik, baina ni, bueno, jarriet bat, baina eski nijo nahin, que ez nintzen ez da pasatzen por el ventilador, zan como que joten nintzen saltoka, no sé, eta de repente gobarten un ventiladore azteola, gaina asigea, eta aztu intzaigu jartzea entxufatzea. Eta de repente azte naiz, eta ni, ventiladorea itzalita, ez da entxufatuta ez daukan, ez da energia, eta ni, Claro, lehen etiketatu duzu Instagramen kiliki, ez dakit zurekin igo den holtza gainera, ze epe bat atera duzu elkarrekin, zer moduz beinatekin? Super ondo, gara helen guzu, orduan, eramaten gara super ondo. Hori egia da, ze beti esaten ari zarete, benetako kontrastatutako, esan edut, odol movida bat da lehengusuak zaretela, ala en plan primiko eta horrelako... No, en plan... Lehengusuak zarete? Bai, ezagutzen gara txikitatik. Ah, bale. Gara bigar lehengusu. Bale, eske, gehiagotan entzun dizutau, eta ez dakiten zuen trolea bat. Osa, de verdad, bai. Zumarraga eta Iruña. Osa, eski ni justu daukat familia Iruña. Vale. Bueno, artista gazteena zara, kartelean. Eta gaztea, bueno, ze Bibitrixek gazteagoa ez du ematen, baina gazte ematen du, baina ez da gaztea Bibitrix. Zu zara hemen gazteena, zuk zenbat urte azkaz orain? Nik 21 bat iteko. 21 urte ia, nabaritzen duzu, zuk zer esango zenuke jendea, zarra dela jaialdean ala ez? Ez bakarrik kartela, baizik eta ikusten ari zaren jendea. Ba, nik uste denetarik dagoela, ikuste jendean eredadekoa, jende zarragoa, eske segun ze kontzertuta jutezean, publiko bat edo beste bat dago. Baina bada, adin guztietako egindako zerbait. Bai, nik esango nuke baiet. Bera jaiosanien, jaialdi hau jaiosan, hori da. Esan behar da. Bai. Eta ez dakit, tarterik eukin dozun, 20 urte horietan, imaginatzen dut baietz, etorri izen zarela ona ikusle moduan sekula edo lehenengo aldia dago. Osa, etorri nintzen aurreko urtean ikustean, eta bastante guapo, ondo pasan. Batjal, Amaia, Amaia kantela bintzala, Nati Peluso, no sé qué, super guapo. Aurten da, bigarren urtia. Bai, hori da. Bigarren urtia, eta ja, estenatoki baten gainean, dara emoten. Hori da. Aizu, zea maizen, negua joan data jotzen duzu, jo duzu gaur? Ez. Ez duzu jo, beraiek egon dira?
Ba, izorra daitezela, ez? Eske atzo egon zen Aiora Renteria gurekin eta bueno, hemen ibiltzen dira, gaur agian esan zuegun berandago etorriko zirela, baina, karo, beraiek bertsio hori entzun dute, hitz egin duzu beraiekin horren inguruan. Gaztea sarian, joan nintzen beraien eta esan nien, opa, no seke, ni naiz egin nuenako bera, eta maja. Esan nien, ole tu pelo, en plan, que zeugan, como, hile super divertigarri bat, eta esan nuen, que chula. Garri zuen. Es que, a ver, es muy diva ella. Ba, atzo esan zuen, jaiaditan daudela, Aiorak esan zuen, bida, hemen justo pantailan dugu txikian hor, bere atzoko bideoa. Esan zuen, festivaleroak daudela eta melomanoak. Bera dala melomana, baina bueno... Ez da etorri, ja. Melomana... Oso melomana ez da izango Aimar Zetaren kontzertua galdu badu. Baina... Urrengo urtien ez da etorriko Aiora ona gure maira, Esan du respect festivaleroei, esan du berari ondo iruditzen zaiola, baina bera ez dela ebiliko kotxelako jendea bezala horrela hautzita egunka edo aukeratzen. A ber, berak ja, bere horrekin ja está sirviendo, coño. Hori esan nionik, bueno, ez nion horrela literalki esan, baina esan nion hilearekin eta fantasia apur batera jartzen ziola mobidari eta hori, aizu, zer ikusiko duzu gaur? Ze artista, bueno, azteko, kontzertu bezala, baina gero kamerinotan zeinekin nahi duzu egin topo? Osa, ja egin dut topo Ralph Itxurekin da jazta. Nik erekin nago, pozik, osa, he cruzado una palabra. Zer esan diozu? Kaixo. Ez que da gaina nire como artista gustuko netariko bat, eta... Geratu zara, hor zuri. Zegoen beinatekin izketan, eta... Bai, etorri gara, pues, Aimarteta jorten duelako, eta ni... Ni nahi zain Marteta. Hello. No hazi joan jantzita. Horrela, zapato pikudo hietako atzera manberak dion bezala. Ez que nahi zigau, negoen nahi urduri. Ni negoen plan. Baina zizara ja pizkat oitzen jaialdien formatu honetara, ez? Bat-batean egon zinen, oin bebeka jaialdian egon zara, ez dakit. Ja pizkat beste artista handi batzukin bebai, basabiz leku hartzen jaialdietan, gaurko moduan, ez dakit, zer suposatzen da benen ezu ez? Ez que niretzat gauz egun hauek dira como kampamendu egun bat bezala. Osa, lehen gune nintzen baitaren Madrilen orgullion, eta zegoen mundu guzti super plan famatuan, plan da, karo, bizigara hemen, bizigara gure burbuja Euskal Herrian, eta repente intentzen zara, eta repente Alex Ibaja nire ondoan tari, en plan, foto, por favor, en plan, de repente la Xanis, no sé qué. Nik atera neban, nik Alex Ibajakin argazki bat. Bizka desagertu da bila azken aldean, ez? Bai, ba, super maja, Bai, guri pasabiakun, berekin koinzidu ginula, eta izen zan, mai baten gehun zen, terrazan, urten ginen korrikan, eta bueltarako mai hartuz oskuen, eta lekuak enduz oskuen. Jatorritxura du egia esan, Aleski Bajak ez dakit bebe karaifen egongo de, baina hemen ere bai ospetsuak eta celebritiak eta influencerrak eta egoten dira. Hemendik gainera, gaduen spot honetan ikusten dugu sartzen den jende guztia. Egia ez gaudela demora guztian begira, baina pasatzen den jende guztia ikusten dugu. Aimar Zeta, bueno, karo, Bibitrix ez duzu aipatu, galdetu nahi ez dut, Bibitrix zalea zara, ala ez? Me parece divertida, baina, sin más, daudea bestiak entzuten ditudanak, eta guai. Kontzertua ikusiko duzu ala Lilia lehen erazoaz? Etxera joango naiz. Bai, Bai. Etxera joango zara? Nago como cansado, egon naiz bihazte super gaixorik, gaur itxinez eta, nago como ez dulakin denbora oson. Eta orduan descansar pixka. Osea, ez zara egon bebe karaifen, hau da, lehenengo eguna edizionetan... Osea, bai, bakarrik naiz jotzera eta ikusiko du Ralph Itxu, eta segurenik etxera. A ver, nire idea hori da, gero, de repente, te vienen, te cogen y te envuelven. Bai, bueno, irikita duzu date hori eta horrela izan behar da. Izu, epe bat atera duzu txorteriko jaiak izenekoa, Kilikirekin, zure lehengusuarekin, orain ja ofizialki esango dut. Karo, ezagutzen zenun bera, baina musikari bezala ez. Nola izan da Kilikirekin lan egitea? Nola sortatu zen epe horren ideia, eta gero, nola ikusi duzu Kiliki? Bere faceta berria ez da, baina zuretzat bai. Claro, gu, erabaten ginen txikitatik, baina ez nekin nola izango zen, musikalkin funtzionauko genuen. Eta esan genuen, egin barko genuen zer, berak esan zin, porque gehiak nahi lotxa maten zin, porque azkenen bere trajektoria oso handia, eta nahi azkenen da nire lehenguzu handia, me da más lotxa. Eta berak esan zin, eta jungian estudia egiteko bat beretzat, eta funtzionau genuen nahi beste esan genula. Lau egunetan epe bat iten dugu. Eta hor, bat-batean egon ginen nien zurekin elkarrizketan, komentau zinun, badau ondinoko udako abestia urteteko dau, eta hori zan, sexua bai abestia, izen zala gainera elkarrizketa horien, eta egun gutxira, pizka sorpresaz harrapau zozkun, zezuk ezinun ezer aurreratu. Sekreto de sumario. Total, ze harrera eukin dago horrek, guk pilo albieren entzuten dugu abesti hori. Super ondo, super pozik, jendei asko gustatu zaio, eta hori da garantzitsua. Bueno, egin duzue hiru ekoizleekin lan, esan nahi dut, nola, karo,
bada koloretsuagoa esango dugu, baina nik uste jaleo handiagoa dela, ez? Lan egiterako garaian. Nola izan da hori, nola antolatu zarete? Txuso dago alde batetik, Malakias eta Densora, ez? Zeiru ekoizle gainera, orain mundu guztia, bereikin lan egiten ari da, horrela oso pomadan dauden hiru ekoizle, ez? Osa, arazo gehiena izan da, mezklakiteko momentun, eskatzea gauzak eta dena ondo gotea, eta orduan hori izan da ja lionasune ontzat lio bat dien egia. Gure izan da gehiago bajun, grabau, eta ja. Nola aukeratu dituzue ekoizle horiek edo nola egin duzu lan beraiek? Esaten genuen, nahi deuin hau, zeinek aldoin ondo, berak, eta horrela pixkat. Eta ja pixkat, estenan bebai, leku hartu osu, ez dakit, zu Aimar Zeta, oindala, esaminoan oindala 20 urte, ez jaialdiari referentzia dinda, baina hasierako Aimar Zeta horri imaginatzen zeban hau, edo ze esango zetzasun Aimar Zeta horri ona heldu zarenerako, ez? Tip zure iraganeko bertsioari. Osa, ze esango nioke? Ventiladora piztu. Jarraitzeko bera bezala eta bere, ez badu galtzen zer dan bera, iritsiko dela nahi don lekuna. Wow, bukatu behar dugu saioa orain honekin. Reberra jarri, dileia esaldi horri, eta listo. Bueno, Aimar Zeta, esan behar egin zuen ze plan duzun, esan duzu Ralph Itxo ikusi, Bibitrix, divertigarria dela iruditzen zaiztula, eta etxera joan behar duzunean, edo ez joan, zuk ikusi zer egin. Baina eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta entzutera goaz sexua bai, karo, ze tono da barkatu, galdetu gara izut? Zuk uste F maio. Ez que ez genekien zen Nokia tun edo ez dakit nola ditzen den tono hau. Ba, esan atzeko tono hau, karo. Zuk ez duzu mobilik izan horrela patata hauetako bat edo bai, izan duzu. Karo, txikitan horrekin jolasten zen horrean. Ibili ginen tono hau bilatzen, eta bada Movistarrek zeukon tono bat, ez da Nokiana beria, usteot, basan Movistarren asunto bat. Propio egindakoa. Manuk topause ban. Aletu matxinei. Bai, Manu gure bekadunak esan zeban, nik badakitzein da, redakzinoko gaztiena, eta berak esan zeban, nik badakitzein da, eta efectivamente. Mundu guztiari ere egiten galderatxoa, ez? Super originala den galdera, en plan, ze egiten ari zinen duela 20 urte, eta orain galdetuko dizu galderantziz, nun ikusten zara 20 urte barru? Ojala dirua edukitzea eta etxe bat edukitzea, oza... Ez dela gutxi. Ez dela gutxi. Zoritxarrez. Zoritxarrez eta gutxi, baina hori balin badaukat eta ondo alba naiz bizti, horrekin pozik ez dut asko eskatzen, nik uste dat denok merezi duguna bizitzan. Musika egiten, egongo zara 20 urte barru? Nik uste beti egongo naizela idazten, igual ez anaktibo, ez no seke, baina ez dakit zein izango den ere fluir. Bueno, 20 urte barru izango da hori, horrentxe bertan Aimar Zetak jaialdia irekidu gaurkoan, bere zuzenekoarekin, EP bat aurkeztu duzu gainera, entzutera goaz, sexua bai izenekoa, zalantzare gabe, udako kanta Kiliki, Aimar eta Matxin elkarrekin, eskerrik asko Aimar Zeta. Zue ego miratagatik. Aio. Aio. Kotxen argi ez tegata, galdu ez zure palanka, jolastu nahi nun petanka, baina ziztaituzten manka, zure esku eskaio lauta, nire zenbakia firmauta, gauen ipurdia dardarka, Nokiak iten du Kotxen argi ez tegata, galdu ez zure palanka, jolastu nahi nun petanka, baina ziztaituzten manka, zure esku eskaio lauta, nire zenbakia firmauta, gauen ipurdia dardarka, Nokiak iten du Deiten nau soilik, lauretartik aitzin, eiten ditun butiko eta ez du eiten lorik, ez du nahi emerik, ez du nahi poperrik, baina sexua bai. Musu bat zulo bi, gizon iru makil, gabontan kotxetan, belaunak bustirik, ni erbiztu azteri zure buztanarekin, gaur sexua bai. Hare meini falda meini tanga bat dirudi, belauniko ikusi nahi nahuetan nik aldiz biluzik, bera nahi duena ginen dudala badake, gozo como garrotiko baina badiko mukardi, deina zago, bihar baita, tainen ditu nahi dituzun guarrarak, bihar partera, ematen nazka, tainen ditu nahi dituzun guarrarak. Burua emaidazu, kotxe hoien artean, burua
Niko ikusi nahi nau eta nik aldiz biluzik Berak nahi duen egingo dudala badaki Goxo motxi bat bezala baina txulo como sonik Deina ezatu, bihar baita Tainen ditugun egituzun guarradak Biok batera, ematen nazka Tainen ditugun egituzun guarradak Deina ezatu, bihar baita Tainen ditugun egituzun guarradak Biok batera Lengusuak dira, nik gaur jakin dut hau, uste nuen brometan esaten zutela, baina Kiliki eta Imarzeta lengusuak dira, Imarzetak esan dugu oraintxe bertan gurekin egonda, BBK Live jaialdian egonden, artista gazteena, ze pertsona gazteena ez, esaterako parean dugu Naia Makazaga, gazteagoa da, Naia, arratsaldeon berriz. Arratsaldeon berriz. Zure Imarzeta baino gazteagoa zara ez? Bueno, nik uste hortik. Berazka 21. Nik 23. Vale, ya está. Estadistika punt, bai. Bueno, Naia, jendearekin zaude, zeintzuk dira zu aldamenen daudenak? Nere bi lagunekin topatu naiz, oratzekin eta Aiderrekin, arratsaldeon. Zer moz zabete? Oso ondo, goga honde jakin, beti bezala. Kontatu pixka zasmokin etorri zeaten. Bueno, egia esan ja 3. aldia etortze gehala, asko gustatzen zaigu, eta egia da urten hasiera baten ikusi genuela kartelera da. Ez zigun hainbeste deitu, baina gero berriro fijatu ginen esan genuen ostra, larunbaten potente dator. Eta hori, asko daude gustatzen zaizkigula, Amore oantxe ikusten egon geha, De La Fuente dao, Sas dao, gustatzen zaigu frantseseko kanta bat. Ralfitzu. Hori da, Ralfitzu, bai, gaztu intzait daula. Eta Aimarzetare baseon, baina ja berandugi. Baina, bueno. Oso ondo. Zuena, 3. aldia da, lehen egon geha beste 2 mutiekin hitzaiten behaien 20. o 15. aldia zela etortzen zirena, ia edizio guztita. Eta esan digu inoiz, ez zaiela olako berua tokatu. Zuek, presaudete beroa aguantatzeko? Bai, ze egia esan, kasike nahi bet, bero hau, aurreko urten nintzegun, diluvioa baina. Ze aurreko urten, etorri ginen Amaia ikustea, beste batzun artean, eta botasun zaparrakin 2 kanta bakarrikan kantatu zitun, eta ja kontzertua gelditu zuen, esan ziguen igual gero batako sala, egon ginen zai ordu terdi edo 2 ordu, eta etzan inorra gertu. Orduan, pena bat izan zen, hasi que nahi hori berua haitia, eta danak jotzea, eta dana normal jutia, euri haitia baino. Orduan, bueno, sufrituko dugu igual pixka, baina ez gak kejatuko. Gaina, topatu ganean hementzaten behaien helatuakin, behaien antiajukin, itzaletan, hasi que kejatzeko gutxi. Bai, osea, berez, bihatzu bali maituzu moduak pixka freskatzeko da hola. Berua da azkenengo gauza, preokupatu behar dizuna. Holako leku batean, hainbeste gauzakin. Hoi da, oso ondo hori da aktitudia. Eta gero ze asmo dakazuek, hau alden gelditzeko... Bai, dekau De La Fuenten kontzertua ikusteko intentzioa, dala ordu batak eta 20an, ustez, ez bali mana oker. Eta, gero batzutan gertuatze geha basoa da hola. Baina, berez ez da gure oso ambientia, baina, gertuatuko geha ikusiko dugu berzein martxa, eta, pixka probatzea. Bene etorrita da, egun batako etorrita, ez da? Hori da, bene etorrita aprobetxatu inber da, ze olako leku bateatzea egunero etortzen hainbeste gauza alditu zulain, eta hainbeste artista alditu zula ikusi aldi berian. Hori da, oso ondo. Eta seguru aurreko urtetako anekdotan bat edola eukiko ezuela? Bai, aurreko urteen, eginala bat jal ikusten, lehenengo edo 2. kantan, zehon tipo bat mozkorrin da gure onduan, eta jarri zan korro batian bere lagunakin, eta hasi zan pixaiten. Eta pixaiten noa nire hankea. Baina nire hankea, hola, Osa, mangera batekin bezala, nahi apuntatzen. Hola gatu nintzen, eta zeizea. Bueno, gaztelaniaz, baina. Zeizea, tal, tipua, mozkorrin da, kabreatuta gaina, nahi esaten, nos para tanto ez dakize, kabreatu ginean behaien kuadriakin, osea, fatal. Utzi zion dena, blai. Eta ja gaina amargatuta, osea, bateko gabe. Negar esazin nintzen, impotentzia batikan. Ez bakizu eoten ez etorri. Ianek esaten bezala. Hoi da, ta punto. Espero gaur, olako ikan ez gertatzea. Espero. Ez da zaila izango, porque hori nik uste bizitzan behin gertatuko zaizuela, eta jazta. Bai. Eta bueno, hoxe. Naia, ez dakit beraik fijatzen ari diren jende mota, baina galdetu nahi diet, ea ze jende mota ikusten duten gaur, ze tribu urbano edo ze zakutan sartuko luketen ikusten ari diren jendea. Hemen jende pila dabil,
zuek, Julenek esatu bezala, ze tribu urbanotan zelkatuko zenuen hemen ikustean jende guztia hau? Alternatibo esateana. Underground. Rabero de bai asko. Gero nola esatea, blokkor edo mendiko estiloko erropakin dola ibiltzen jendia. Gero euskaldunak, noski, eta gerillak. Euskaldunak igual nahi baino gutxio, nahi kostatu zait, euskaldunak. Bai, egia esan bai. Eta zuek identifikatzen zate, tribu urban hortan? Bai, bueno, alternatibo underground. Underground berez ez, baina bueno, bai. Bai, zehose bai. Claro, Oriotik etorri dira beraiek, esan dut. Nola da Oriotik Bebe Kalifea etortzeko odisea hori, esan dut. Nola egin dute plana? Hemen ez dakit kanpinera doazen, espero dut, ez? Beronekin kanpinan, gorriak ikusiko dituzte, baina ez dakit ze plan izan duten, nola etorri diren Oriotik honea? Ez dut, uste, zuek kanpinen ez dezuelo egingo, ez da? Hola, zu Oriotik zatoz, baino, nun ingo dezuelo, zein da plana? Hotel bat hartu dugu. Osea, aurreko 2 urtetan, gehatu ginen goizeko 4 arte dola algenun gehien aprobetxatzeko, eta gero etorri izan, ederra nahi eta gaixua, goizeko 4 kotxeakin San Mamesea. Bila. Aurten ja esan genuen, jazta, tortura nahikoa, indi jau Jose bai, jazta, nahikoa, moztu grifua, eta hotel hartu dugu. Egia da berez halko genula kanpina hartu? Bai. Full experience izango zen kanpinak. Bai, berez bai, osea, hori dekae festivalak ez da, kanpinen loiteko aukera, eta berez, pentsatzet, berez garri izango ala hori bizitzare bai. Baina eske ni hori jokoa izan da, bueno, ez hori joka naizelako, naizen bezalakoa ena ohituta igual belar eta loitea, dolako gauzak, ez zait tokatu da, enaiz dez asko zai hau iten. Baina nik uste holatz bai izuta bai denok komodogo eta beto gaudela hotel baten, orduan ez gaude zer esaten. Hombre, batek igual ez esango izu, por hacerse pixkat goaia, baina nik uste bai ez, no? Osea, zerbikalak esan din berdia. Claro, ediziontako artista batekin egoteko aukera izango balute, zeinekin izango ditzateke eta zer galdetuko liokete? Meet and greet batean, horrela. Meet and greet baten, edo bainola topatu eta ediziontako artista batekin topatuko balen bazinaten, zein izango zen, zeinekin nahiko zenuen topatu? Bitu, berez, nire artista guztokona gaurkoa De La Fuente da. Baino, nik uste interesgarria izango litzakela Amorekin aurkitzea. Ze nik enakin nola esan pertsonan, osea, entzundanekan, baina nekin nola esan pertsonan, eta oso interesgarria eritu zait, nolakoa dan. Amaia goatu eta Amaia otekoa, Romero, uste dala abizena, bueno, berdin du. Estilo horta izan da, eta asko gustatu zait bere estilua, bai jasteko modua, bai moitzeko modua, eta hori nik uste interesgarria izango zala berekin hitzeitea. Ze izango zen nion? Ke txula eres, tia. Eta zure dantzaria izan nahi dut. Ez da txarra, aukera bada. Eta aukera izango balute norbait programatzeko, artista bat ekartzeko, ze artista izango litzateke, edozein artista, bizirik egon behar du hori bai. Claro. Eta bain imaginatu, hueko bada hori eta zoi emate izuela aukeratzeko ze artista ekarri, oain txertan hemen kontzertu bat ematea, zein izango litzake? Gaur bat. Nik nire guztogatikan, edo Judelain ez detela inoiz ikusi, edo Carolina Durante ja ikusitutela 3 o 4 aldiz, baina beti me encantan, osea, kiston ambiente jartzeue, poguak eta iteia, kanta guzti dazkit, eiderrek erakutsi zian eta berak dana dazki, orduan, kiston pila disfrutauko non. Ke guai, aprimiran. Bueno, eta ikusita ja, karreri hartu da biela, 3 urte jarraian ona etortzen, ez dakit, datorren urtietara begira, jarraituko da bie jaialdi honetara etortzen, osea, ja finkatuko da bie euren egutegian BBK Live. Nik uste baiet, azkeneko 3 urtetan etorri zeate, hemendikan aurrea urtero etortzeko asmoa dakazue? Hombre, dirua dekaun bitarten, eta aukera etortzeko, bai, zatik ez, bai. Gaina, hemen etxean bertan itean zerbait izan da, betire erresagoa da Euskadin bertan itean zerbait eta jutia. Ze berez festival asko iteia hemendikan kanpo, baina bueno, esan nahi zut, hau eukita hemen, Bilbon bertan, eta jakin da hori gero daudela gaztea bezalako gauzak eta hemengo gauzak ez dakit, ni etxean sentitzen naiz. Osea, gehiago gustatzen zait. Ze botatzen dute faltan ala ez? Zer botatzen zuen faltan? Oantxe, edo ventiladore txiki bat, edo frizz txiki bat.
eta zerbait ateko zelatuak ja dana haua utzit, seko, baina bai. Hori. Lehen komentau dau, ontxe bertan komentau dau, dirua eukin bitartien etorriko diela. Imaginau, diruz justu egonda, aukeratu bierda biela jaialdira etorri edo hotelera jun. Zein izango zan erabakia hor? Ni bakitzen duten. Ba, nik ez dakat dain garbi. Imaginatu diruz justu zabiltzatela eta aukeratu berdezuela jaialdia etorri, eta kanpinen gehatu edo ez etorri. Zein izango litzake aukera? Etorri da kanpinen gehu. Kanpinen, seguru? Bai, etorriko nintzen motxila ikandaua jarrita. Ez dut bate konfiatzen hola, hainbeste jende daun leku bat jendian gan. Ez hainbeste igual lapurtza etorriko zaitelako norbait, da igual, zerbait eroriko zaitelako eta norbaitek hartuko lako. Osea, ez dakit, horrek ematei beldurrare bai, baina bai, etorriko nintzen alare, bai. Edo etorri eta gau pasain. Baita ere, bai. Guztiz. Zergatik ez, nahi, pakean utziko ditugu, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta ondo pasaje aldian Ralfitxu gozatu eta ikusi hori dituzuen guztiak. Eskerrik asko bikote. Bai, zuri. Datozen gauza hoetan, nahia egonda horrentxe bertan berarekin, eta datozen artista hoien artean Idols Joe Talbot eta konpainia egongo dira. Joe Talbot, oholtzara igotzen lortzen baldin badu, barkeko kide batek argazki bat eskatuko dirako bai ala bai, hori esan digu, baina Idols egongo da gaurko jaialdian ere bai, gaur konkretuki Idolsek agertoki nagusia zapalduko du, 11etan horrelakoekin. Friends
Dani Nedelko deitzen da kanta hau Idolsen Joy as an Act of Resistance lehen diskoan topa dezakezuen kanta hau, beraien lehen hita esan dezakegu. Idols taldea hirugarreneko egongo da gure jaialdiko BBK Live jaialdi hontako edizio honen hirugarren egunean. Gomendio batzuk egitera goaz, egun hori ari gara egiten Lier, Larrañaga eta biok botatzen ari gara hainbat gomendio. Batzutan izen txikiak dira, beste batzutan izen handiak dira. Nik lehenengoa horrela oso evidentea izango naiz, eta Idols gomendatuko dizuet. Idols benetan, ezagutzen dut jendea, Idols taldearen musika gogorra egiten zaiona, hau da, asko atsegin ez duena Idols taldea esango dugu, baina gero zuzenekoa ikusi duena, eta esan nera nahia esaterako. Nera nahiak ez du Idols entzuten, baina joan zen, Santana 27, beraiek ikustera eta esan zian, buruak ezan da egin dit, haze kontzertua duten. 11etan egongo dira agertoki nagusian, gainera lehen aldia da agertoki nagusian okerez banago, Joe Talbot eta konpainia egoko dira holtza gainera, disko bat egiten ari direla esan zuten lehengoan, eta kanta bat zuzenean jotzen ari dira, kanta berri bat, antza gaur ere bai jodezakete beraz, Idolsek esklusiban, kanta berri hori. Lier, zuk ere bai gomendio gehiago dazkazu, baina bi egingo ditut takada batean. Beste bat ere bai, nahiko mainstreama. Esango nuke pasaden urtean egon zela, edo duela 2 urte, Ralph Itxu egongo delako, aurtengo BBK Liveko edizioan ere bai. Siempre que pasea yo la veo con otro. Si me miras solo me parece poco. Y si te lo digo se te nota. Parece que quiere otra cosa. Dijo, hey, pretty, da un beso kitty. No te crees esas cosas. Rusauskirekin batera bere Supernova diskoko, Gata kantan Ralph Itxu oraintxe bertan entzuten ari gara, pasaden urtean egon zen, Karpan egon zen, eta aurten hori bai San Miguel agertokian egongo da, 10 gutxitan, Karpan egia da, kontzertu, ez dut esango kontzertu hona ez zunik eman, nahiko kontzertu, arazoz betetako kontzertu bat izan zen, arazo tekniko ugari izan zituen, eta erritmoa falta zitzaion Ralph Itxuri kontzertu horretan, nik uste dut horregatik ere bai, aurten esan diotela, izu Ralphi, nahi duzu hau aurreko urtekoaren arantzatxo hori kendu, eta berak esan dut baietz, eta disko berria egiten ari da, disko hori atzeratu zuen, eta momentuz disko hori iristear denean, Ralph Itxu izango dugu beste urte betez, Bilbon agertokia zapaltzen, San Miguel, bigarren agertokia zapaltzen, 10 gutxitan. Eta ni nator beste batekin. Interpol badala gaurko beste kartel buru ez da, baina hortxe dau. Izango nuke askoren kartel buru dela edo jende asko esaten ari dela, jonik Interpol ikusi nahi dut, bai ala bai, eta borobiltzen ari dela izen hori, ezta? Atzo Aiora hemen eukin ginen, eta berak esan zeban, ni Interpol ikustera etorri naz. Osea, bada, esan dugu moduen, askorentzako kartel buru, eta, bueno, normala da, badalako 2000 urte horretan sortu zen post-punk revivalan parte, Strokes-ekin batera eta The Nationalekin batera eta olako taldiekin batera, eta orduen, normala da jendeak ikusi nahi izetia talde hau. Nik pertsonalki hau ikusiko neuke ziur, zalantza barik, eta egongo die estenatoki nagusian 8:30 aurrera, 8:00 eta 35 aurrera, egia da, guretzako, perfecto datorrela ordutegi hori. Freskagari bat hartzeko dugu ordu erdi bat, eta ondoren Interpolera joango gara, agertoki nagusira, 8:00 eta 35etan, Lierren gomendioa da, gaurko gomendioa, esango nuke gainera Interpolek oso zuzeneko ona duela, eta gainera Interpolek batzen dituela pertsona oso desberdinako da, publiko edadetuagoa batzen du, eta jende gazteak ere bai atsegin du Interpol. Nere beste gomendio bat, Horse Girl. Horse Girl artista benetan. Artista hau da, ikono bat gauza askogatik. Bueno, Sophie Stallion deitzen da bera, baina ez da bere benetako izena. Horse Girl, pertsonaia bat delako. Horse Girl agertzen da beti zaldia aurpegiarekin, agertzen den gizaki bat da. Ez du bere benetako izena, ez du bere benetako aurpegia erakusten sekula, eta latexko maskara batekin agertzen da agertokian. Ojo gaur, bero honekin, latex maskara horrekin, nik ez neuke nahi
bere lekuan egon, Zorionez berarentzat kontzertua berandu emango du, ordubiak laurden gutxitan Repsol agertokian, Alemaniatik Berlindik etorriko den artista buska honek DJ set divertigarri bat eskainiko du sekulako temazo pila batekin atzetik ari garen zuten Only the Best izenekoa, gainera Horsgel disko orkestera dator, Naturis Healing izeneko lan hori, atera berri duen lan hori aurkeztuko du, Repsol agertokian ere agertoki favoritoan hor sarreran dagoelako, esaten dute txikia dela, baina inondik inora ez, handia den agertoki bat da, eta normalean jende aldetik oso bideragarria izaten dena kontzertu bat ikusteko. Hori beste gomendiotako bat. Zuk baduzu beste bat, Lier? Bai, nik daukadan azena Keralt Laoz. Demasiada chispa, soy alto voltaje, llamen a un electricista. Muchos tienen arte, pero yo soy un artista. Salgan del asfalto que voy a romper la pista. Una abusadora, no pago ninguna y saben que yo la rompo toda. Siempre siente desde niña la que nace ganadora. Los miro desde arriba por encima del Burj Khalifa. Para ser la tan moderna primero estudia la clásica. Keralt Laoz Euskal Herrian izan da dezentetan, baina orain inoiz baina indartsuago dator. Keralt Laoz gure jaialdi honetara bekalifera. Bai, hori da, eta egia da, niretako nire konforgunetik ateratzia badala, ez? Ni beti, endua zen gomendapen danak, izen diela danak gitarrekin lotuta, eta Keralt Laoz entzuten ibilinaz, bai Liak Alikin eta badaukos bere elkarlanak eta egia da, esan dutela, bada talde bat, bada artista bat, talde bat baino, gustauko jatala zuzenian ikustia, gehien bat, hori, nire konforgunetik kanpo eta badaukos pare badizko, eta kriston lana egiten da bera ikusten da. Ez dakit, kurioso iruditu zata, Keralt Laoz hemen eukitzia, eta aukera daukogu bera ikusteko, guri ez dozku ondo koinziditzen ze Interpolekin batera solapatzen da. Dena ezin da. Eta, bera Repsol estenatokian egongo da, baina seguru izango da la leche. Eman duzu gomendio bikoitza, eta hau da, gain jartzen den gomendio bat jendeak erabaki dezan. Nahi duzu publikoa erdibitu, gustatzen zait. Bai, eta gainera, ezain beste bada estilo ezberdineko asunto bat, orduan, izen leike, deskubritzeko, beste gauza bat ikusi nahi izatea, eta beste genero batera mugitzia, eta nik zalantzeukiko neuke, kasu honetan ez, Interpolera jungonaz, baina gustauko jatan Keralt Laoz ez bada gaur, beste momentu baten ikusi ahal izatea. Beste baten izan barko da, baina esan bezala, Keralt Laoz gaurkoan egongoa, Repsol agertokian gure gomendioetako beste bat, 8:30 Keralt Laoz. Nik botako doan gomendioak ja ez du erremediorik. Jodu kontzertua hemendik entzun dugu, urrutitik galdu dut, baina hemen edo beto esan da onera, lanera gatoz, gaurkoan ere bai, eta Amoreren kontzertua, ezin izango dut ikusi, baina Amore batek zuzenean ikusteko aukera baldin badu edo ezagutzen ez baldin baduzu, ezagutu behar duzun artista bat da Murtziatik datorren, Maria del Amor deitzen da bera, eta Aigora Feeling entzungo dugu bere Top Hits, Ballads, etc. izeneko diskotik hemen egondako eta mendin Amore galdu dugu, baina tira. Ser de la mía y
Amore da bere izena, Aigara Feeling izenekoa jodu, zuzenean, jodu, edo joko zuen, ze guk galdu dugu hemen geundelako, tamalez hemen gaude bere kontzertua izan denean, eta oraintxe bertan, gure azken gomidatuak, gaurko azken gomidatua dugu hemen, maian eserita hobeto esan da, Ane García, Lasturreko prentsa koordinatzailea hemen dugu gurekin, jaialdiaren inguruan ere bai gauza batzuk galdetu nahi ditugulako, eta lehenik eta bain, zer moduz zaude? Oso ondo. Ondo zaude? Berokin, deno bezala, baina ondo, fresko, bai. Pozik zaude jaialdiarekin, pozik zaude maitzarekin, etorri den jendearekin, oro har pozik zaude 20. urte hurren honekin? Bai, oso pozik gaude. Gainen ikusten... Barkatu, pozik zaudete esango dut, hori, oso korporatibo gelditzen dela. Ez, baina, ni baita pozik nago, baina bai, deno pozik gaude. Ja, pizkat argia ikusten, ez? Hombre, jabukara ikusten duzu, dena ondo atera da, egurra ikutzen dugu bazpare, baina bai, dena da oso ondo, egia esan, dena koordinatu da zion bezala susta ondirik gabe atatzen nahi da, osea, ondo, pozik. 20 urte ditu jaialdiak, zuk Lasturren ez dara mazkizu 20 urte, zein izan zen zure lehen kontaktua jaialdiarekin edo? Zein izan zen, bai entzule bezala edo langile bezala, noiz etorri zinen lehenengo aldiz? Guau, bazte galdera ona, nik uste etorri nitzela pein, kanpinen gehitu nitzela eta dana, osea, ezakitzen bat urten eusken, baina bai, he vivido esa experiencia, ritual de iniciación, totalmente. Bai, goratzen naiz urte hortan jotzen zula, Jack Johnsonek, uste dut, Crystal Fighters igual, lako zerbait. Eta etorri niola Madrileko uniko taula lagun batzukin, hasi un poco franki, super ondo. Egia da, hori izan lehenengo aldia. Zuk, Lasturreko langile bezala, kanpina gomendatuko zenuke ala ez? Bueno, bai, ez, beste adin batzutarako. Hori esan barren, ez, nik uste ya nos pilla un poco, karo. Baina bai, ez, azkenenela, nik uste jaialitako giroa handi bat baitauten dara kanpinean, Aurten egia da ez dagoela musikarik kanpinean. Egia da jende batzuk, edo pertsona batzuk esan da, ospatu dutela hori, eta beste batzuk ez. Nik uste musika ongi etorria zela, edo ez, bi aldebiko jendea zegoela hor. Claro, a ber, nik uste, baita igual adin kontua izango dela, eta gero igual norbaiten igobar bat zeuken justo artista hori edo DJ hori ikustea, pereza gehiago, baina ane onda ez, atxaldeko plan hona da. Itzuli daiteke musika kanpinera orduan? Ez dakit, hori dut ez dakigu. Bueno, eta 20 urte bete dauz jaialdiak, ez dakit 20 urte betetxe horrek espektatibarik badaukon, edo maila ona emotian presinua badauko zuen 20 urte urren bat izan da. Hombre, nik uste beti ez, espero dela urte urren batean gauza bereziak eotea ez, eta urte betetze hori guztiz ospatzea. Baina, nik uste bete degula, jendea pozi daola, eta berbeste 20 urte. Minimo, betetzen dian, ez? Sorpresak egon dira ere bai, ezakit obsesionatu zineten asko sorpresekin zegia da, jendeak asko espero dula, beti esaten da, 20. urte horrena da, zerbait bereziak herriko dute, ez? Beste urteak horrela oso apalak izango balira bezala, baina egonda agertoki sorpresa hori, egonda... Bueno, eta oain, ez? Minutu batzutan egongo da azkeneko sorpresa, justo. Gaur beste sorpresa bat dugu, karo, ezin dugu esan zein den oraindik. Pistarik ezin da bota. Hane oso ondo entrenatua dago, Hanik ez zaio ezer eskapatzen areri. Bestela jende hasi barra igotzen enteratzen daren, eta zein barra hemen atean. Ja, hori egia. Ordua gaitik aurrekoekin ikusita ordu honetan izango da, Minutu bat barrua, hasiko da, ez? Ba, ezakit orduan 8etan da gaur. 8etan da, orduan. Gaur 8etan, bai. Saio amaituko da, eta ez dugu jakingo oraindik zein dagoen. Nik izen batzuk baditut burua, baina ez dugu hortara jolastuko. La pista da, igual norbaitik hemendik ikusi da. Egun hauetan. Vale. Atzo, egia... Kobeta menditik igual norbaitik ikusi dola. Osea, egon da hemendik aurreko egunetan. Bai, nik atzo ikusi ditun bi pertsona. Ikusi nuen Alice Wonder eta ikusi nuen Barry B. Eta esan nuen, ez daude kartelean. Orduan, bueno, pentsa baita, aurreko netorri zen Robbie Williams, eta guketen un ikusi, ostegunen. Egia, etorri zen, Calvin Harris ikustera etorri zen, ez? Bai, osea que... Galdetu nahi ezun, kartelbururen batek bereziki edo artistaren batek ilusio egin dizu aurten zuri? Jo, nik ez dut ezer ikusi aurten, orduan pena handia eman dit. Nik nuken gogo basko ikustea, Alabama Shakesen kontzertua, zenait super segidora, baina ez dut inoiz ikusi. Eta atzo beste ikusi duen pasadaz, kriston emozioa, baina bai. Eta gaur Lily Allen daukot gogoa baita. Lily Allen. Egia da, ez dakit, aurrera, sorpresak egon dira, eta ez dakit aurrera atera ez dan sorpresarik geratu da hortik, edo ondino igual egongo da beste sorpresaren bat, oin anuntziau dugunaz aparte? Ai, ezakit, nik hori
Osea, ez dakit batemat bidan gelitzu den ez dakit. Zurrumurru asko egon dira. Azkenen ez gea guztitaz enteratzen. Zurrumurrozko egon dira, hasiera batean, Charlie XX esaten zen etorriko zela Madrilen egongo delako edo dagoelako gaur, edo bueno, listening parte bat antolatu zuelako. Egia da, okerez banago, konbokatu du Lasturrek zazpitarako prentsaurreko bat, bueno, ja pasadena, orduan, ja hor hasi gera gu espekulatzen. Esan ez, imaginatu esango dutela. Tal, aurtengo edizio oso ondo junda, baina horrez gain eta batean horrela Norbeta Madonna edo agertuko zela edo. Baina momentuz sorpresa bakarra 8, ez? Bai, momentuz agertoki bai. sekretu horretan. Eta oso nahi izango da, osea, ez da gutxi. Ez da gutxi hori da. Pasaden urtean, sekulako ekaitza egon zen bigarren egunean, egia bertan behar gelditu zirela kontzertu batzuk, Amaiarena gogoratzen dugu, hasi zelako, baina piano hori ikusi genuen super guztia, eta Amaiak esan zuen, sentitzen dut, baina ezin dut gehiago, hau bertan behar utzi behar dugu. Aurten sekulako beroa. Jaialdi bezala zer nahiago duzu? Bero olatu erraldoi bat edo sekulako ekaitza? Aukeratu behar da, Ba, usteet beroa, azkenen ekaitzak ez arriskun jartzen ditu ekipoak, instrumentuk, ez? Nik usteet azkenen beroa, aldapa hori gotzeko eta bar, tamendik ibiltzeko pixka da arriskutsua, baina bueno, iten diogu frente, ez? Nik usteet erresago ekaitza badator, poco se puede hacer. Beroa danok sufritu dugu, tamales, eta ez edo nolako beroa. Hori bai, egon gara, elkarrizketatu dugu saio hasieran 6 eta 4 elkarrizketatu dugu Fernando García Bara, larrialdi zerbitzuetako jefea, eta tipoa zegoen las, tipoa etorri da, tipoak ematen zuen, ez dakit, bombak edo lehergailuak desaktibatzen dira, artifiziero bat ematen zuen tipak. Lasa izetorren, pultsazio super bajuekin esaten, bueno, ez, kriston ekipo ona dugu, ez dakizte, niri segurtasuna eman dit, egia esan. Bai, kriston. Esan du protokoloa aktibatua dagoela ere bai, bueno, beroarekin badakitela zer egin, egon direla evento edo ekitaldi askoz gogorragoetan, eta esan du bera, berari gustatuko litzaiokeela Guns N' Roses etortzea edo, bera nahiko jebia dela, baina bueno, oso gustora goten dela Bebe Garaifen eta beroari aurre egiteko prest dagoela jaialdia. Bai, nik uste, barkatu, baina nik uste baita ekaitza do beroa azkenen ekaitza askotan ezin dezu ez? Naitza jarri ekaitzan behar dela, batzutan sorpresagoa izaten da. Beroa gutxi gora bera badakigu egun, ez? Egunekin. Bai, data hauetan gainera, egia da, ostegunean, harritu ginela, zeuen anuntziauta eta Eurisa Iban, eta pixkat arrapagozkun dan, holan, jokoz kanpo, danok korrika, jende guztia eskatzen, hemen gaztean eukin dugu zentsu askeruak, gu hemen eskina baten, eta izen zan pixkat kaos momentu hori, baina jazta, atzo, egon zan pixkat tente danok zerura begira, eta azkenien esan zer pasau. Bueno, ez dakit, ja hori atzian itxita, igual oso goiz da baloratzeko, baina ez zifretan sartuta, Ze balorazio inaldogu ja jaialdian azken egun honetan, ondinoko ordu batzu falta dira amaitzeko, baina balorazio bat holan ambiente aldetik, taldien aldetik, zelan ikusi dozuzuk. Nik uste oso positibo ikusten dugu, egia esan, gaur justo baita ikusi oso goizia beteta zeon, ez? Arde Bogotaren, sorpresa, erdi sorpresa horrekin. Bigger Splash, hori da. Orduan bai, oso ondo, giroa ona eta hori. Sin demasiado contratiempo, ez? Nik uste lasai bigel egia la urten. Zuen amets gaiztu handiena zein da, jaialdia hasi horretik? Zer da, amesten duzue jaialdiarekin, ze hori batzutan gertatzen da, ez? Jaialdia, azterketa bat egin behar duzunean, azterketa egiten duzula, amesten duzula. Hombre, bai, gertatzen da. Eta amets gaiztuetan ze gertatzen da? Jo, ezakiz esango nizuke nola ondina. Egia esan, ezakit. Bueno, ez ditugu ideiak eman nahi. Karo, ez ezakit. Ze, arazo batzuk, giza jatorria dute. Ezakit, olako zerbait, ez? Eta bueno, egia da bai, entzun dugula bati baino gehi hau, entzun dutzagu aurten igual jaialdian jende gutxi hau nabari zendala, ez dakit zuek sentsazio hori eukindo zuen edo hori holan izan dan, baina bai da egia entzun dugula bat baino gehiago esan den, aurten igual ez da hainbeste jente. Jo, nik uste gutxi gora bera ez, beti bezala daula giroa, eta egunetik egunea pizka gehiago gainea. Atzo Robbie Williams leporaino zeuen beteta, Robbie Williams atxo izen zan pasada, zenba jende zeuen. Eta gaur bai, gaur egia da jendia lehen hau ikusi dugula ona igotzen. Osea, gaur atzo egia da arrankatzen igual kosta hauei bala pizkat, eta gaur ikusi dugu jendia lehen hau ja hasieratik jaialdira etortzen, igual larun bata dalako bai. Claro, nik uste larun bata dalako eta hori, ez? Azkenen Arde Bogota bezalako talde batek ez du hain goiz jotzen, ez? Bestetan, eta orduan
ja bete da oso goiz. Atzo baita la moda zeon super Jendea beteta. bazekien Arde Bogota zela, zuk uste. Karo, eske hau, aurreko egunean Madrilen egon zian kontzertu bat ematen eta karteran izen berekin zauden. Orduan errati izan ditzen dituen. Sorpresa un poco, entre comillas. Sorpresa kakotxartean hori da. Bueno, galdetu nahi dizunan ere bai, galdetu nahi genizun beste gauza baten inguruan. Egia da esaten dela, jaialdien burbuja jeisten ari dela, egia BBK Live hor zegoela burbuja edo burbuia hori baino lehenago, baina esaten ari da azken aldian jende gutxiago doala jaialdietara, eta batez ere esaten da asko eta jaialdietako promotorek eta esaten dute, geroz eta gehiago kostatzen dela kartelburuak istea. Hau da, artista handiek orain egiten dutena dela, beraien bira montatu, beraien kasa, eta jaialdietaz apur bat paso egiten dutela. Zuen egoera hori da, esan dut, gehiago kostatzen da hori egia da, gehiago kostatzen da kartelburuak lotzea gaur egun. Karo, ni, berriro, gu prentxakea, orduan negoziazio egiten eta ez gira sartzen otunen zaukegu garbi, baina nik uste bai da tendentzia batez ikusten deula baita publiko bezala, azkenen asko egiten duten hau hain dela, etorri, behaien estadioakin, bi fetxa edo bost, ez, eta azkenen beraientzako rentablea izango da, edo bueno, azkenen evoluzionatzen da, eta igual hemendik urte batzuta berriro jaialdietan egongo diegillo, ez dakit. Eta zuk pertsonalki norbait ekarri nahiko bazinun ona artista bat zein izango zen? Ai, ostra, ez de pentsatu, hau! Ba, horreko zulekua, eta hemen esaten gozu igual pasau alda. Gehiegi pentsatu gabe orduan, hori da benetakoa orduan. Ai, ez dakit, metxe matolazten norbait izatera ikusi inoiz zuzenean, una Beyoncé, no? Ojalá. Ojalá. Hemen egongo gara. Ojalá. Zer egingo duzu orain ez, zu noiz libratzen zara? Ba, gaur libratuko naiz ordu batak aldea dola. Bueno, zago aizki. Kontzertu bat ikusi nahi duzu gaur? Jo, ba, nahi ikusi Lili Allen hori, berreskapatu da egiten pixkat. Bai, ez zingo deu gero. Ez zingo deu, takidekin pixkat, a celebrar. Eskerrik asko Ane gurekin egoteagatik, eta ondo pasa eta ondo amaitu jaialdia, mila esker. Berdin zuei. Ane Garzia Bereziartu Lasturreko prentsa koordinatzailea izan dugu gurekin, BBK Live honen balantzea egiten, Lier, gu joan bar gara, Ralfitxurekin joango gara, baina esan barrizun, ze plan orain, zer egingo duzu? Ni, hemen geratuko narratu bat, baina laster banoie. Zu baduzu beste konpromesu bat. Bai, beste kontzertu daukot eta aldi. Rockstar baten konpromesua. Zu kotxe batek jasoko zaitu eta hemendik alde egingo duzu. Tal cual. Bueno, jarraian, beste saio bat, 2 orduko saio bat izango dugu hemen, 8 hasi eta 10 amaitu, Maite Garmendia eta Ibon Fernandez egongo dira zuekin, barrakoi honetan, sekulako gonbidatu jasa beraiek ere bai, gauza pila bat eta izu. Lier, Larrañaga, eskerrik asko. Eta horren urtera arte, mila esker, 3 egun hauetan nire aldamenean egotegatik, hemen egon gara zuzenean hau eskaintzen, eta mila esker horren arte. Bai, placer bat izena. Zuzenean egon gara hemen BBK Livean, 20. edizio honetan zuei hemen gertatzen zen guztia kontatzen, gaurkoan, beroa eta guzti ez dugu aipatu baina, kartelburuetako bat izan da baita ere, kartelean agertzen ez dena, Gazteako paipaia. Haze arrakasta, haze erokeria benetan, zenbat jende etorri den, paipaioiek eskatzera, ez bakarrik gaurko egun berotsuenetan, baizik eta oro har zenbat paipai eman ditun gazteak. Eskerrik asko zuei ere bai beste aldean egoteagatik, eskerrik asko streaming bidez jarraitu gaituzuenoi, eta eskerrik asko baita ere irrati bidez entzun gaituzuenoi. Hurrengo arte, aio! Agur! Cansado, tanto tiempo ando varado. Si doy un paso más me caigo y no levanto. Le he echado cara haciendo pruebas y acertando. Voy a hacerte una escultura y pensarte en el clavo. Si te digo que te quiero, lo digo de corazón. Me siento mejor amado por uno que dos. Recuerdo la promesa, todo. Te tiro un beso, dime cuándo voy con todo. Te tiro un beso, dime cuándo voy con todo. Te tiro un beso, dime cuándo voy con todo. Sí, voy con todo. Sí, voy con todo. Sí, voy con todo. Ando flaco, todo entero perforado, no reclamo. Si lo que quería ya pasó, un abrazo en el pecho atravesándolo, no le bajo. Si lo que quería ya pasó.
arratsaldeko 8 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. 8 puntu-puntuan, arratsalde on denoi zer moduz Gaztea entzuten jarraitzen duzue, eta zuzenean gaude orain hasi eta 10 arte jarraituko dugu zuzenean, Gazteatik Bilbao BBK Liveko giroa kontatzen. Hasi dugu abentura arratsaldeko 6etan, eta 4 orduko istorio hau amaituko da. Gaur gaueko 10etan, 3 egunez, 20. urteurrena ospatzen ari garelako Bilbao BBK Live jaialdi honetan. Kobetamendin gaude, justo, jaialdiko sarreran bertan dagoen postu sorta horren parte gara gure postutxoarekin, Gaztearen postuarekin, eta paseo horren bukara partean agertoki nagusia zapaldu aurretik, hemen gaude gu, Gazteako lagunok saio hause egiten. Maite Garmendi, arratsalde on. Arratsalde honi, Bontxi. Bueno, Mai, 2 ordu aurretik, ondo, begira, atzo baino beto esango nuke, jakin da 2. guguna dela, atzo baino desento beto, atzo aipatu genuen ze pasatzen egun, Maria Utaldu ginean. Auto batean maratuta dintxinela, baina... Gaur bildurra zekaun, ze gaur demaseko bero zapa itxen dago hemen, bai? Demaseko berua dakau, baina gisa da ondo heldu garala, ondo gare, printzipioz. Ikusiko dugu gabeko 10etara zela heltzen garen, baina nik uste dut ondo helduko garala zein indartsu gatoz. Dudari gabe, hemendik galdera Mikel Retegi teknikaria ondo doa dena, ondo zabiltza ezta, eta komediakoak ondo zaudete beronekin, okei denok. Martxan jarretuko dugu, 10 arte, gure kontu guztiekin, haizegailuak topera ditugula, eta gaurkoa da azkenengo eguna Maite, gaur ere gauza pilo batekin, De La Fuente da artista nagusia, Aidels bandera izango dugu Bilbon, eta nire oso gustokoa den Lili Allenek ere Euskal Herria zapalduko du, eta bera ikusteko desiatzen nago, ze aspaldian jarraitzen dut, eta egia daztu dela inoiz zuzenean ikusi Lili Allen. Egisa da, gogotsu gare kartelburuak ikusteko, baina bagabiz esaten 3 egunotan bebai, bueno, Bilbao BBK Liveko baur kartelian ikusi alditxugula beste izen batzuk, ez dirala kartelburuak, eta nik esan birra dakat, kriston gogua dakatela ikusteko Horse Girl, Charlotte D. White bebai, edo De Witte, ez dakitzela esaten duen oso ondo, eta beste esparru batzuk ezagutzia, ze esan bia dou, 3. eguna dala, eta ondiokan ez dugula zapaldu ez basoa, ez lasai txokoa. Hauek dira gunerik ilunenak eta ezkara iritsi momentuz, baina gaurko gaua izango da, hau amaitzean, esperimentatzeko gaua duari gabe. Ja, gogotsu gaudelako gu ere jaialdi honen besoetan erortzeko, eta guk ere gure dena emateko ikusentzule arrunt batzuen moduan. Bueno, esaio hau 10 arte egingo dugu, eta jakin irrati bidez entzuteaz gain, hau jarraitu dezakezuela YouTubeen sartuta Gaztearen kontuan, profilan sartu, eta seinale hortxe duzue ikusgai zuzenean, hemen gertatzen den guztia, ze berala artista batzuk izango ditugu gurekin, musikariak, jaialdian bueltaka ditugunak, eta hau ez gain, gure urrezko kolaboratzaile batzuk ere bai. Gaurkoa nik enuke galduko. Esan digute, ez dugu esango nortzuk, baina etorriko diren batzuk esan digute, bomba asko kontatzera datuzela. Dana esatera etorri dira, bai. Eta nik uste dut badutela zer kontatu, ze berekin bebai egon gara gero gabe partian, eta atzo esan zozkuen, datorrela, potxo datorre. Eta hitz egingo dugu baita ikusentzuleekin, berea mikroa sartuko dugu Naia Makazagarekin, eta ikusiko dugu zein den oraintxe bertan dagoen temperatura literalki hemen Kobetamendin publiko artean, eta jakinda gaur berozapa galanta dugula Bilbo handian. Martxan jarriko gara, eta esan diguzu Mai, zuk ze artista nahi zenuen gaur ikusi bereziki? Charlotte De Witte edo Horse Girl. Jarriko dugu gaurkoa, azteko Horse Girl artista, bere Only the Best kanta honekin. For you.
You just need someone to show you. Excuse my French, I need to have you. Everybody wants to be somebody. I can dress you up, take you shopping, introduce you to a fancy hobby. You could be my little Barbie, you know. Egypt can be so fine and dining, real estate above the horizon, all of it and more. Silver lining, that's what I'm about. You know what I mean? Only the best for my baby. Only the best for you, for you. Only the best for my baby. Only the best for you, for you. Hauxe Horse Girlen musika da, Horse Girl Only the Best kanta honekin, eta gaur gau partean izango dugu entzungai. Gainera Horse Girl ezagutzen ez duen horrentzat, itxura oso bereziko artista da, zaldi baten maskara dauka, baina hori, nik uste dut, maskara baino esan beharko genukela aurpegia daukala, ze bera zaldi sentitzen da. Naiz da, literalki maskara bat izan, berak bere izaera zalditzat dauka, eta bere jarrera, eta bere jokatzeko modua, oroar, zaldi baten jokatzeko modua. Esan ginuan izan aldala lehengo teriana. Bai, Ezenatoki gainean ikusten dugun lehengo teriana. Egia da. Eta datu bitxi gisa duela gutxi irakurri nuen Horse Girl musika ekoizle honek, Bergain diskotekara eraman zuela Billie Eilish, eta elkarrekin egon zirela goizeko 7 arte, parrandan, Bergainen, eta Billie Eilishek berari esker deskubritu zuela Berlingo gaua. Eske Berlingo gaua jendiak esaten daue, Bergainen sartzea bai kostatzen da, asko fijatzen diala zei itxura eruaten dozun bertara sartzeko, eta iruditzen jata oso arrarua, Horse Girl modoko pertsona bat bertara juten baldin bada, ja karakterizauta edo zaldi horpegixekin, porteruak esatia. Venga, bai, zu aurrera. Sartu. Bueno, 8:07 BBK Liven gaude 20. urte urren honekin batera, zuzenean 10 arte, gaurko azkenengo eguna da jaialdian, gaur artilleria guztia erretzera gatoz, eta gaurko saio honetan gonbidatuak ere bai, tartean gurekin daukagun urrengo izarra. Bere kontzertu eskaini berri du, gainera berozapa ikaragarri hori parean zuela, eta mentxe dugu ja osorik gurekin, Maria Moreno bera da, Amore. Arratsaldeon, buenas tardes, Amore. Buenas tardes. Kaixo. ¿Qué tal estás? Muy bien. Estábamos comentando que has abierto el festival con este calor que hace hoy en Bilbao. ¿Qué ha supuesto eso para ti encima del escenario? Bueno, por suerte o por desgracia estamos bastante acostumbradas, ¿no? a condiciones duras calurosas en los festivales, y yo concretamente a horas de merienda para tocar. Entonces, bueno, estamos como mentalizadas, con lo cual me ha sorprendido para bien porque me daba la sombra, que no siempre está garantizado. Pero me sabía peor por la gente, porque digo, joder, se aprecia el doble, ¿no? Que esté la gente ahí viendo el concierto con esa temperatura. Eso nos comentaban las petunias también, que estuvieron aquí y decían, al final puedes ver que los verdaderos fans o la gente que se interesa por tu música puede estar a las 5 de la tarde, ya sean las 6, a pleno sol, escuchándote. Sí, ahí. sí, yo lo que observo es como que se abstraen un poco de las condiciones físicas y están ahí pues disfrutando del concierto. Sí. De hecho, también me implico especialmente en hacerlo llevadero. Sí. Tocando, a la hora que has tocado, que no era muy entrada la tarde, el sol estaba pegando fuerte. En ese caso, ¿cómo es tu rutina? ¿Sueles comer antes del bolo o esperas a hacer el bolo y ya después te pones a hacer la comida o a comer algo o piensas en la cena? No sé. Pues como era las 6 de la tarde, hemos hecho una ensalada de pasta todas. Oh, es el plato en favorito casa. de él. Sin duda. Mi especialidad, ¿eh? Sí, ¿no? Que no Te es fácil, no fliparía, es fácil. Te fliparía. Pues sí, porque es como comida perfecta para el día de hoy. Y hemos venido ya comidas al festival, lo que sí no suelo comer nunca antes de un concierto. No vaya a ser que me siente mal o me tenga ahí digestión pesada. Yo siempre toco y luego ceno. Has dicho todas en tu frase. Amore, eres solista, pero es importante recalcar que tu proyecto es coral. Incluso creando las canciones, te juntas con amigas, hacéis un retiro y en ese retiro vais formando las canciones. La importancia de hacerlo en grupo, ¿verdad? Sí, no, yo para mí cuando hablo de Amore también lo digo en tercera persona porque lo concibo como algo más allá de mí. O sea, para mí siempre es algo colectivo, de nosotras, de mí con mi manager, con mi hermana, que es mi tour manager,
con las bailarinas, con Claudia que me ayuda con las bases. Bueno, somos un equipo extenso, entonces nunca hablaría de ello en singular porque simplemente no sería verdad. Y nos has comentado fuera de antena que ya estáis acabando el tour, la gira de verano. ¿Qué nos puedes decir o qué nos puedes adelantar pues a la larga? Bueno, para noviembre tengo unos buenos festivales por ahí también, que son los de Pitchfork, en Londres y en París. Y luego esa misma semana tenemos el Mira, que sucede en Barcelona. Y es un gran festival, así que tengo muchas ganas. Y si todo va bien, pues música de otoño. A ver si... Un poco melancólica también. Bueno, siempre melancólica. Intento que no lo sea y luego siempre me sale. Entonces, bueno, supongo que sí. ¿Y cómo llevas ese salto a nivel internacional? Has nombrado el medio Pitchfork, podemos nombrar también Dazed, The Fader. Hay revistas y prensa digital que está hablando de ti y también te hemos visto en un Colors actuando. ¿El feedback a nivel internacional de qué tipo es? ¿Qué tipo de mensajes te suelen llegar? Bueno, es bastante variado. O sea, no sé, en realidad a mí me sorprende que la gente de fuera valore el proyecto porque hay tanto nivel fuera. A mí me parece que, digo, pudiendo escuchar todo lo demás, ¿por qué te pones esto, sabes? Bueno. Pero yo creo que valoran... No, lo digo de verdad, o sea, yo me veo como siempre puliendo el proyecto. Supongo que todo el mundo se siente así con su propio proyecto un poco. Pero creo como que valoran un poco la música en español, que al final tiene también una esencia muy auténtica, muy propia, que se resiste un poco a veces a la globalización, en la que todo suena como un poco igual. Entonces creo que en estos momentos se valora también lo que es más local. Y creo que por eso puede estar funcionando a nivel internacional tanto mi proyecto como otros de España, que creo que está en un buen momento a nivel musical. Y hablando de los oyentes o de tus fans, ¿recuerdas alguna anécdota o algún mensaje raro que te haya llegado de ellos que hayas dicho, ostras? Pues no, pero el otro día justo toqué en el Greg y una chica me entregó su TFG. ¿Cómo? Sí, me entregó su TFG maquetado, monísimo. Me hacen mucho esto, como de... O me graban un disco con demos suyas, cosas divertidas. Pues sí, porque la había inspirado para su TFG. Ostras. Había hecho un TFG como sobre el pelo y creo que le había inspirado el proyecto y las letras de alguna manera y me lo había impreso, me lo habría maquetado. Son más los regalos, estas cosas son las que me suelen impresionar más. Qué guay eso. ¿Eres muy de redes, de pipear cosas, de estar en Instagram, TikTok? No, la verdad que no. Cada vez intento estarlo menos, porque no me viene muy bien. Igual más de Google Earth, ¿no? Porque viendo tus visuales en tus shows... De YouTube soy mucho, de YouTube. También ahí lo veo como un safe space. Es que Instagram me despierta cosas raras, ¿sabes? Que creo que está hecho para eso. ¿Y para te gusta entrar en Maps y descubrir sitios nuevos? ¿Tienes me encanta. alguna? Sí, ¿no? Y tengo todas mis listas con mis sitios favoritos. Y pillas el monigote este amarillo y lo sueltas en alguna calle, a ver qué pasa ahí. Y para ver si sale tu abuela en 2008, ¿sabes? Justo el otro día le comenté a mi primo que mi abuelo, que ya falleció, pues aparece en Google Maps. Ay, qué tierno. Y va a estar ahí para siempre. Qué tierno. ¿Sueles jugar a GeoGuessr? Pues jugué un par de veces, descubrí que era malísimo y dejé de jugar porque me estaba frustrando, pero me parece un gran juego, es increíble. Sí. Yo salí en Google Maps una vez paseando el perro y claro, luego, como van actualizando el mapa, de repente cuando dejé de aparecer fue como un palo, ¿no? Día de luto. O sea, era mi momento de, ostras, tengo mi presencia en este mapa y de repente voy a desaparecer. Es como morir, básicamente. Pues hay como una pieza de videoarte de John Raffman que va de esto, de una chica con la que pierde contacto porque fallece, pero no estoy segura, y la busca en Google Earth y ese es como el único recuerdo que tiene de ella, su única fotografía. Qué bonito. Muy bonito, sí. Oye, y el nombre de tu álbum, Top Hits, Ballads, etcétera, ¿lo pensaste para que luego en las búsquedas de Spotify o streaming, cuando la peña busque playlist, salga tu álbum? Es un, Uy, no va por ahí la cosa. No doy para tanto. No. Era más porque siento que resumía un poco bien las decisiones que había tomado, que eran un poco aleatorias. Pues si puede entrar en el álbum, ¿por qué no? No quiero tampoco perseguir un concepto muy sólido o sentir presión por ello. Y creo que esto pues permitía cualquier cosa. Entonces, pues un título desenfadado que representa eso, ¿no? El cajón desastre donde todo puede caber. Sí. Y si tuvieras que elegir un hit que te defina como persona, ¿qué hit elegirías? ¿Del álbum? ¿Del álbum o de otros artistas? Que me defina como persona. Joder, esta pregunta... No lo sé, mira, me venía escuchando I Follow Rivers. Que
que es atemporal, me gusta muchísimo. Sí, esa muy entra bien sáfica, siempre. sí. Yo creo que esa. Me Con quedo las con esa. sáficas. Eres muy ecléctica como oyente porque hemos leído por ahí que te gusta Rocío Jurado. Supongo que será algo de la infancia también, ¿no? Que hayas Bueno, de la escuchado en cultura casa. española, ¿no? Claro. De vivir en España en general. Muy de ver la televisión, de escuchar a los adultos un poco, ¿no? Como que lo que te ponen también en casa, Sí. claro. Sí. De hecho, estaba aquí el otro día Belén Aguilera y ella también hizo una versión de Como Rocío una Jurado y está muy presente en esta edición del BBK Live, Rocío Jurado, a su manera. Y ella es Amore. ¿Planes a largo plazo o próximamente? A largo plazo nada, porque el mundo se va a acabar en cualquier momento, así que simplemente estad al tanto y ya yo ya iré informando. No es poco, no es poco. Que no es poco. ¿Y esta noche has pensado qué artista te gustaría ver del cartel? O? Pues mira, tengo un dilema porque quería ver a Lily Allen y a Bebetrix y tocan a la vez. Entonces, Estoy en la supongo misma que situación, drama total. Me pasaré un rato a ver cómo está Lily Allen y un rato a ver qué hace Bebetrix. Bera da, Amore, entzongo dugu bere kanta datosorik eta gainera kanta honekin bera deskubritu nuen bere garaian Dinamarkarekin batera egindako favorita izanekoa. Dinamarca ha solido venir también al festival, le vimos pinchando en Lasai y ese match que hiciste con Dinamarca es perfecto. Sí. Tenéis que repetir más veces esto. Hay que hacerlo, hay que hacerlo. Nos queremos mucho, Planes pasará. de futuro, apunta esto. Claro. Amore, Ver a Cristian. es que ricasco, gracias. Muchas gracias. Chao. Le he dicho que venga y si no viene ya vendrá. Ya puede que me haga duro, que me deje entrar. Sabe que si espera ya mañana no podrá. Y también sabe que es mentira, claro que podrá. La encuentro en la boca del metro. Le toco la mano, me pide un mechero. Pregunta que cómo me peino. Le dejo una goma, me cuenta un secreto lindo, bonito. Tiene la luna en Aries, mi favorita. Dice que no compite, que no la compite. Le he dicho que venga y si no viene ya vendrá. Y yo puede que me haga la dura, que le deje entrar. Sabe que si espera ya mañana no podrá. Y también sabe que le he dicho que venga y si no viene ya vendrá. Y ya puede que me haga la dura, que le deje entrar. Sabe que si espera ya mañana no podrá. Y también sabe que es mentira, claro que podrá. Zea hots bereizgarria duen Amore artistak entzun berri duzu gure setean, Bilbao BBK Liven daukagun gazteako txoko honetan eta Dinamarkarekin batera egindako favorita izeneko doinu hori jarri dizuegu bera hobeto ezagutzeko. Ez daukazue festival hontara etorri barrik musika berri hau zuen ganatzeko, irrati bidez, zaudeten lekuan zaudetela, hemengo artisten berri emango dizuegu eta zuen playlistak berritzeko aukera daukazue, saio honi esker, ez dago gaizki hori. Bai, ez dago gaizki, eta gure saioari esker bebai, ezagutzen dituzue gehiago. Boligrafo familia nabil, bale, Ibon? Hau ikusi behar dugu, maitari da izketan den aldi beran bere riñoan ez dakit ze bilatzen. Desodorantiak arriot. Oso importantia. Bogen bezala, zer dara mazu poltsoan? Boligrafo bat eta bestia oingoz ezin da erakutzi, bale? Geroxeago, begira, amua jarriko dugu. Geroxeago erakutsiko dugu. Igual, Maitek bere poltsoan dara mana. Gelitxu gurekin poltso magikoa ikusteko. Esan biharra, esateran nindoiana da, gure zetetikan pasatzen dian artistak, hola, ezagutzeko aukera gehiago dakazuela, beran inguruko bitxikeritxak eta kontatzen ditugulako, berak bebai, beren gertutasuna erakusten dozkuelako, eta bestalde, bagoia zitxera, gaurko kartelburuetako baten inguruko,
Ze, Ibon? Ez hori da, justo, ez barkatu. kontua da, mentxen horren justo pentsatzen Amorek aipatu behar du izen hau, nik ere oso gustoko dut, eta uste dut gaurko saioa zabaltzeko garrantzitsua dela artista hau aipatzea, ze nik dakidala ez du inoiz Euskal Herria zapaldu, izen potoloa da, eta gainera egoera oso berezian dator Lily Allen, Maite. Lily Allen, gaur desiatzen gare ikusteko, egisa da justo pasatzen dela Lily Allen beste artista batekin solapatzen dela gaurko gabian, hori dela Bebe Tricks. Eta orduan horre egongo gara ez jakintasunean edo Lily Allen ikusi edo Bibi Tricks, baina bueno, gaurkoan Lily Allen. Eta gero azalduko dugun orden Bibi Tricks, matematik ezpadak ere lasai, saionetan jasoko duzalako informazioa alde batetik eta bestetik. Hori da, eta nik uste dut Lily Allen azkenengo denboraldi honetan nahiko presente auki dugula, ze hor eztabaida batzuk gai egon diala sare sozialetan, ikusi dugu beran gizonakin edo beranexakin ezabala oso ondo amaitxu, baina zein da Lily Allen? Bueno, Britainiatik datorren pop musikan izarretako bat, 2 hamarkada baino gehiago eruaten dituala nazioarteko musikaren panoraman erreferente izaten, eta nik uste zuetako askok ezagutzen dozuela Lily Allen bere abesti tipikuen gaitxik dala Smile, The Fear, gero bebai badaka hor, ustotik irrati bitxartez ezin dala esan, baina Fuck you deitxurikua. Eta It's not fair and I think it really means. Hori da super country, Hau da Smile izeneko oso ezaguna. Honekin egin zen ezagun, 2000ko hamarkada bukaeran. Hori da. 2000 eta ez. 2000ko hamarkadan, Uston MySpace plataforman argitaratu zebala lehengo aldiz abesti hau, eta hor jendia saltxeatzen hasi izan, eta gerozti ikusten dugu Demaseko artista internazional batian bilakatu dala bera. Egisa da azkenengo urtietan musikatik aratago bebai jardun da bela, antzerkitxan ibili da, podcastak bebai inditxu, eta etenaldi baten ondoren 2025an West End Girl diskoakin bueltau zala, eta esamerrak hau gaur gabian hori dala ikusiko duguna holtza gainean, zeberak esan dau, disko hori bakarrikan joko da bela. Eta honekin, polemika piztu da sarean, ze bere bira martxan jarri du esandakoa Lily Allen Playing edo Plays West End Girl albuma, eta polemika zergatik bere zaleak kexu direlako batetik hitak, beste gare bateko kantak ez ditulako jotzen, bestalde ez omen du interaktuatzen publikoarekin. Igual jako. Bera dagoelako laugarren horma hori ez da bela nahi apurtzea. Ez du apurtu nahi, beraz ez dago interakziorik, eta gainera oso laburra omen da kontzertua, ordu betera justu eltzen omen da. Karo, musika festivaletan iraupena hori da, baina bere tour propioan ere, ordu betera oso justu eltzen omen da bere bira. Fanak esu dira, eta berak hori aprobetxatu du baita Isa plataforman erantzuteko, eta justifikatu du hau guztia erabaki artistiko badela, eta berak hau egiten duela, nahi duelako eta sudur puntan jartzen zaiolako. Gainera, horren inguruan egon ginen berbetan aurrekoan Ibon esanez, artista bat edo pertsona bat, norberak bebai, segaitxikan justifikau bia da alako erabaki baten aurrean, ez? Berak hori nahi baldin badago itxia, guk ikusiko dugu, disfrutauko dugu, eta hau pasu. Eta gero, bildu dituta Lily Allenen inguruko bitxikeri batzuk, eta esan dugun moduan, MySpace sare sozialian beran abestixak argitaratzen juntzan, eta ni pentsau dut, imaginau, alako zehose pasatzen baldin bazan, zuk edo nik, Ibon, gure garai hartan, oindala urte batzuk, txikitxagoak ginean, musika ditzen baldin baginuan, eta Facebook, edo 20, edo nizaekin Metroflog modoko plataforma baten azten baldin maginan igotzen alako kantak. Nik esango dizut, zoina pixka zarragoa naizela eta MySpace baneukala, Baina MySpace ez artistena, erabiltzaileena, zegoen MySpaceen aukeratzen eukalako playlista jartzeko alboan, gustoko zeinituen artisten musika hautaketa horrekin, eta musika zen plataforma horren zentrua, beraz, musikazale ontzat guai zegoen sistema hori, eta gainera aukeratzen aukan artistekin interaktuatzeko. Gaur egun Instagramen daukazun DM-en kontua, gara hartan aukeratzen aukan artistei mezuak bidaltzeko, eta askotan erantzuna ere jasotzen zen, Eta zu jaso dozu erantzunik? Karo, garantzitsuenei ez, baina beste batzuei artista hasi berri eta idazten nien, eta erantzuten zuten, eta lortu nuen garaia batean asko diskoteketako, unibertsitate garaian, diskoteka ezberdinetako zerrendetan nire izena jartzea doan sartzeko. MySpace bidez. Beitxu MySpaceek norarte lagundu aldotzun ate horrek zabaltzen. Beste bitxikeri baten moduan, jakin Lily Allen hainbat ikastetxetatik kanporatu zutela gaztetan,
ez dakit zetan ibiliko zan, baina hori izan zela, musika munduan sartzera bultzatu zotzan, ekintzetako bat. Esan zeban, klasetik amotatzen doztazu edo ikastetxietatik amotatzen doztazue, behitxu hasiko naiz, musikan hasiko naiz. Eta amaitzeko, esan dugu aurretikan bebai, musikaz gain, moda munduan bebai lan eitzen dau, Londresen vintage, arropa denda baten jabietako bat bebai izan da berana iztakin. Eta naia da Alfie Allen, Game of Throneseko aktorea. Eta Alfindako, Alfie deitxuriko abesti bat bebai daka, berantzako dala. Ze ona. Eta alaxe. Lili Allen gaur ikusiko dugu Euskal Herrian, Bilbon da, eta bere West End Girl izeneko azkenengo diskori, dibortzioaren disko bezala ezagutzen dugun hori, eskaineko du bere osotasunean, dibortziaren diskoa da, Stranger Thingseko David Harbour aktorearekin, hau da, Stranger Thingseko polizia, horrekin harremana eten, eta isilpean kantak sortu du ditu, demora gutxean grabatu du ditu, eta ez ustean argitaratu du disko hori, zerrenda guztiak hartuz, eta prentsa eta aditu guztiak txoratzen utzita. Gaur hemen Bilbon, Lili Allen, eta oin esan duzula hori, azkenengo datu moduan, ez ebanin Lili Allenek beran disko berri honen jira azteko soineko bat, beran gizonak aukizituan faktura guztiekin. Hau da, beran gizona zebilen adarra jarri zotzazen, beste emakume batekin, eta gizonak emakume honi erregalo batzuk itzen zotzazen, eta Lili Allenek hartu zituan faktura guzti horrek, eta soineko bihurtu zituan. Jokaldi zoragarria. Gauzak horrela egin behar dira, eta mendekatu nahi baduzu hori da, bidea. Modu sutilian, elegantean dotorean, eta Lili Allen estiloan esango dugu. Hor daka faktura batzu nire bai, horrekin soineko egingo dugu rengo asterako Gazteara eramateko Miramonen Donostian. Entzungo dugu tenis izeneko doinu hau, West End Girl diskotik Lili Allen gaur Bilbo. Got the dinner on the table, tell the kids it's time to eat. And I made my baby's favorite, but he didn't seem to care. I just tell myself he's jet-lagged and I'm glad to have him here. Then you showed me a photo on Instagram. It was how you grabbed your phone back right out of my hands. So I read your text and now I regret it. I can't get my head around how you've been playing tennis. If it was just sex, I wouldn't be jealous. You won't play with me. And who's Madeline? I need to be alone, so I took myself to bed. I got a lot of information that I can't even process. So I wrote a little email and I told you what I saw. Then you came out to the bedroom and you made it all my fault. But you moved the goalposts, you broken the rules. I tried to accommodate, but you took me for a fool. So I read your text, and now I regret it. I can't get my head around how you've been playing tennis. If it was just sex, I wouldn't be jealous. You won't play with me. And who the fuck is Madeline? Who's Madeline? Who's Madeline? Who's Madeline? No, but who is Madeline, actually? Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, da, pa, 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 da.
moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Laurogeia jaiotako artista, Zaz izeneko artista frantziarra, eta kanta ikoniko honengatik da ezaguna, 2010ko kanta Jeve izenekoa, eta bera hemen da Bilbon da, gainera entzun dugu urrutian bada ere, bere kontzertua Jeve bezalako kantekin Zaz artista, nik jakin badakit Augustoko duzula zuk maiz, Bai, gustoko dakat, baina gehixen batez amiarra dakat, abesti hau ezagutu nebala, Operación Triunfo gaitxik, eta Albarretxek abestu zebalako. Abitu ba, hor beste publiko batenkan heldu zen kanta hau, eta kanta historiko, 2010ko arrakasta, Jeve izeneko honekin Zaz artista, eskarmentu handiko artista. Hauek ere badira eskarmentu handikoak, baina proiektua berria dute, eta kontzertu eskaini berritan dira gurekin, oraintxe gure setean, Gaztea BBK Lifeen delako, Zerbatana taldeko lagunak. Arratsaldeon, buenas tardes, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿qué tal? Qué bonito es el euskera, me encanta escucharos. De verdad, lo digo de corazón. Tenemos que decir que a casi todos los artistas que le hemos hecho entrevistas han sido nacionales, y los que no sabían euskera y todos os quedáis flipando porque, claro, estamos Ivonne y yo aquí hablando como si nos entendierais y estabais así. Llevo desde los 13 años escuchando rock radical vasco y alguna cojo. Sois el tercer proyecto que habla de rock radical vasco aquí en este set. Ayer hablamos con Depresión Sonora de esto. Y con Las Petunias. Las Petunias también. Y todos vais a Cortatu, a RIP, a Cicatriz. Y para mí es una sorpresa que eso haya llegado a la gente joven también, a nivel España. Bueno, no somos tan jóvenes, también te lo tengo que decir. Y sobre todo que abajo la movida madrileña. Eso era una movida de Pío. También Eso era una movida de Pío. Lo que dijo ayer, Depresión Sonora, lo mismo dijo él. Se acabó, hay que echar a los ricos de la cultura, tío. Oye, no serás muy joven, pero camping sí que chupas en el festival, ¿eh? En el BBK Live. Yo, mi espalda ya agradece glamping. Ah, ¿estás en glamping? Sí, sí, he dicho, mira, hay un término medio. Cuéntanos cómo es eso. Y hay que echarlo porque se dé la música. Vaya, a los ricos de la música fuera, ¿no? Quiero decir que los precios del glamping en BBK están muy bien.
También es que el BBK está muy bien. Está muy bien. Besemos el escudo. Vale, eres artista, cerbatana, perfecto, pero también público del BBK Live y has optado por el glamping. ¿Qué tiene de guay el glamping? ¿Qué ofrece? Solo hay una cosa mala y es que el cuarto de baño está a unos 80 metros de la tienda. Como tú te levantes a las 7:30 que la cerveza está ahí, que te tengas que ir a mear, hay que ir con ganas, vamos. Con ganas. Pero por todo lo demás, estás invitado a un monte. Nosotros somos de Extremadura 2/3. O sea, los amaneceres en el glamping es increíble. Queréis chupar verde, ¿no? Queréis aprovechar verde del País Vasco. Y poco ha llovido este año, ¿eh? Nosotros agradecemos la lluvia. Bueno, estamos diciendo Cerbatana, que es un proyecto nuevo. Antes sí que, bueno, teníais experiencia. A ver si digo bien este grupo, porque ya nos ha costado. Derby, Motoretas, Burrito, Cachimba. Perfecto. Que yo os tengo que decir que os vi en el Cultural de Almería hace unos años. Qué guay. Y estuvo Sí. guapísimo. O sea, estaba yo pidiendo en la barra y de repente escuché unos gritos y dije, ¿eso qué es? Y me tuve que acercar. ¿Cómo Qué ha sido guay. el salto? Pues ese día además tocamos antes de Nati Peluso. Sí. Que a nivel técnico fue súper complicado. Y al día siguiente, o sea, nos fuimos a acostar entre que terminamos de recoger y todo el rollo porque tocamos tardísimo. Nos fuimos a acostar a las 5 de la mañana y a las 7 nos teníamos que ir para Huelva. O sea, dormimos 2 horas, cogimos el coche, fue una matada. Pero tenemos muy buen recuerdo del Cultural. Y bueno, creo que la pregunta era más como la transición a Cerbatana. Pues nada, nosotros es que somos muy amigos, hemos compartido muchos kilómetros en los derbis, porque José ya sabéis que está en los derbis y Fran es tour manager de los Motoretas. Y bueno, pues de compartir muchas horas en furgonetas, en aviones, de compartir música, de querernos mucho, pues surgió la idea de ponernos a tocar y así nació Cerbatana. Hemos aprovechado el hueco de que la gira de Derby ha terminado. Estamos haciendo otro disco. ¿De cuánto y ahora hemos descansado entre una gira y otra? por hemos favor? descansado un total de 6 horas. 6 horas, 6 Wow. horas. Porque terminó... Se ha solapado, vamos, se ha solapado entero. Sí, terminó la gira el 30 de abril de los Motoretas y el 1 de mayo arrancamos la de Cerbatana. ¿Y cuándo preparáis esa gira? Estáis en la carretera y en paralelo vais preparando ideas porque esta gira es, digamos, más compleja porque es multidisciplinar, hay danza. ¿En qué momento empezáis a, no sé, dibujar un poco la idea que estáis planteando? Ahí sí que nos remontamos más atrás. Claro, más atrás. Bueno, la verdad que todo esto lo hemos preparado en los tiempos libres que teníamos de la gira de Derby. Que teníamos 4 días entre un concierto de Derby y otro. Pues venga, chavales, podemos quedar estos 4 días, ¿qué tenéis que hacer? Vamos a irnos al campo, vamos a irnos a la casa que tenemos en Sevilla de Miguel, o vamos a irnos a Mérida, pero en días contados que teníamos nuestras vacaciones era construir el proyecto El disco se ha creado en el cinturón de Orión que forma Mérida, Guadalcanal y Sevilla. Sí, Y si tuvierais que definir Cerbatana con 3 palabras, que cada uno diga una palabra, ¿cuáles serían? Miguel, Fran, José. A lo fácil, chicos. Yo diría euforia. Sí, y yo creo que amor. Se habla poco de que el amor puede estar extramatrimonial, o sea, los amigos y todo. Ese amor es incluso más importante que el otro. Esto claro. Y yo diría, no sé, amistad. Tabaco. Tabaco pega bastante. Y yo añadiría cine también. Zinema oso presenta daukate laguna hauek beraien kantak sortzerako garaian oso proiektu zinematografikoa da Zerbatanarena eta gainera beraien referentzien artean Hans Zimmer ere aipatu izan dute eta zinemaren kontua oso gertu harrapatzen du talde honek. Sois muy cinéfilos vosotros, a partir de ser cinéfilos habéis conseguido integrar un poco ese sonido en vuestro proyecto. Contándonos un poco cómo surgió esta idea de conseguir ese sonido. A ver, nosotros creo que somos lo hablamos mucho, la generación de internet. O sea, con nosotros, al igual que jugábamos en la calle, cuando teníamos en la universidad empezamos con internet. Y en mi caso, el internet nació como libre y sobre todo como una plataforma pirata, que hay que decirlo también, cuando tú no tenías acceso a toda la cultura, de repente, para ver una película de los años 50 tenías que recurrir a la piratería y a series junkie y a todo esto que luego fue desvariando. Pero nosotros una semana decíamos Clint Eastwood y nos veíamos todas las películas de Clint Eastwood. Y ahora Kurosawa y ahora... Y al final no íbamos a clase, pero no veas lo que hemos aprendido. Y el cine al final te vas empapando y vas viendo pues todos los compositores clásicos, Ennio Morricone, y a partir de ahí todo cómo va cambiando la historia del cine, te lo vas comiendo. Y ahora
el Zimmer es que es la hostia. O sea, Ya. nosotros nos encanta. De hecho, habéis descargado, no sé, ilegalmente o legalmente, No, eso es legal, plugins eso es de legal. Hans Zimmer y habéis conseguido el sonido a través de esos plugins. ¿Quién es la persona que consigue todo esto, el que descarga estos elementos? Tiene unas barbaridades. Uy, tu ordenador. Uy, el micrófono, ¿eh? Él es teclista, no es cantante. Vale. Yo tampoco me escucho. Ahora sí me Ahora sí. escucho. Que es una pequeña corrección que me enteré el otro día, que todavía no lo habíamos hablado los tres. No es que es el plugin que usa Hans Zimmer, sino que Hans Zimmer ha aportado para elaborar ese plugin. O sea, que él mismo ha diseñado sonidos del plugin ese. estamos sí. hablando Es Del un, Fogor. un plugin, no sé si queremos decir la marca porque Sí, no, la hemos Epifire, pirateado. que es gratis. Vamos. ¿Cómo? Epifire se llama. Vale. Y es un banco de sonidos gratis porque son muy experimentales y de repente esto es un faro que hay al norte de Europa que como hay tantísima niebla no es un faro luminoso sino sónico y es como una trompeta del infierno para que los barcos te escuchen. Y eso es como nuestro plugin favorito. O sea, tiráis de graves a gusto, ¿no? Eso le mete distorsión y reverb y Qué es guay. como si vinieran los 7 jinetes del apocalipsis. De hecho, tenemos una coña con nuestro Jordi, que es el ingeniero del estudio donde vamos a grabar y el que termina de rematar todo lo que es el proyecto de Cerbatana, que cada vez que nos ve llegar nos dice que venís a sumar más graves a la mezcla. Y nosotros, por supuesto. Y si, perdón, Ivonne, Vas ahí. si vuestro disco fuera una película, ¿cuál sería? Si tuvierais que elegir una película. Dune. Dune. Claro, Hans Zimmer. Y la parte de la danza, ¿cómo la creáis, la diseñáis? ¿De dónde sale la idea? ¿No os animáis a bailar vosotros en vez de traer bailarines? ¿Habéis planteado eso alguna vez? Hombre, la verdad es que ha sido una cosa que ha venido casi desde el principio, de incorporar danza contemporánea al proyecto y de que cuando estuviéramos en directo se contara con el cuerpo lo que nosotros estamos contando con los instrumentos y con las letras de las canciones, ¿no? Entonces eso nos parecía interesante desde el principio y para qué estropearlo con nuestra flexibilidad de corcho cuando podíamos tener a la mejor profesional que hay, que es Elena Goff, que también nos ha ayudado con la dirección artística del disco. No creo que fuese algo que... No sé, a mí me interesaría veros bailar porque ayer vimos a Robbie Williams en el escenario y la verdad es que no es muy buen bailarín, pero el tío lo intentaba y marcaba unos pasos y tal. Bueno, cada uno tiene su talento y su capacidad de bailar y nunca se sabe, nunca se puede decir que de esta agua no beber. Sí, bueno, igual tampoco es que bailemos como tal, pero sí que también nos ha dado muchas directrices en cuanto a movimiento, dirección de movimiento. Sí que ha habido una serie de pautas que se han marcado o que a lo mejor se nos han ido ocurriendo durante los conciertos, que llevamos pocos, pero bueno, se van creando cosas que vas diciendo, hostia, pues esto vamos a hacerlo el próximo día también. Y van surgiendo ideas, o sea que movimiento hay. Y que también hay que decir que los tres componemos música para espectáculos de danza desde hace años y también eso lo hemos tenido muy presente, que no sale de cero, sino que hemos hecho, y él también, él acaba de estrenar una la semana pasada, que es algo que como nosotros somos unos enamorados del diseño de sonido y de mucho más allá que la música, sino toda la expresión artística que puede conllevar esto, creo que la danza está dado de la mano a algo que tanto nos gusta y tanto nos apasiona. Y en cuanto al festival, hoy es el último día. ¿Tenéis pensado ya qué artistas queréis ver esta noche o vais por libre? Pues ahora mismo nos da mucha pena perdernos a Keral Laoz, pero la queremos muchísimo. Tenemos que ir ahora a recoger los cacharros, que no nos ha dado tiempo todavía. Pero bueno, Keral Laoz, Idols y no sé si tenéis alguno más. Yo a De La Fuente tengo muchas ganas de verlo, la verdad. De La Fuente sí. Y por lo demás yo creo que es que vaya 2 días que llevamos. Ya. Es que el estandalazo de Áparas el jueves, o sea, estábamos ahí, los dos Áparas fue agarrados así, increíble, diciendo, tío, llorando los dos, diciendo, escucha Y eso eso que grave. fue aquí en la entrada, en el escenario pequeño, que se merecía algo más grande también, ¿no? Sí, además, a los 10 minutos, o sea, antes de empezar, estábamos No había 20, nadie. cuando empezó había 50 y de repente empezó a llegar la gente, pero estábamos en primera fila, disfrutando. Pero fuimos los afortunados, ¿eh? Había Vale. poca gente, pero fuimos afortunados en ese momento porque fue increíble. Qué la guay. verdad. Esto aipatuko dugu segituan, Zerbatana talderekin gaudela, eta Zerbatanaren azkenengo, lehendabiziko disko horretan,
adimen artifizialak pixu handia dauka, eta honekin amaituko dugu elkarrizketa ze, karo, beraien narratiban, diskoren narratiban, adimen artifizialaren kontakizunak badauka bere lekua, y queremos preguntaros a vosotros el tema de la inteligencia artificial, que es un ingrediente indispensable en vuestro relato, en la narrativa de vuestro álbum. Luego, en el día a día, ¿lo sabéis utilizar? ¿Estáis con la inteligencia artificial o sois críticos a full, fuera de la narrativa del, Yo, por ejemplo, del disco también? Personalmente la uso, pero como una herramienta, no tampoco como algo que sea indispensable en mi día a día, o no pienso en plan, si no tuviera la inteligencia artificial o X aplicación no podría llevar mi día a día con normalidad. Pero como herramienta sí, a mí me es útil en algunos momentos, y en cuanto a la música y tal, la hemos usado, incluso hemos hecho un videoclip con inteligencia artificial. Pero bueno, tampoco creo que como herramienta está muy guay, pero no, miedo no le tenemos, vamos. Yo lo utilizo para los mails pasivo-agresivos de Tour Manager. Ahí sí que hay trabajo. Es muy elegante, pero a la vez lo de Bájale un puntito, ¿no? Bájale un puntito a este mail. Un poquito menos violento, ¿verdad? ¿Y cómo firmas el final del mail con la inteligencia artificial? No, ¿Qué te recomienda? Después yo le meto mano también. Yo creo que hay muchas veces que es demasiado pasivo y poco agresivo, y ahí ya estoy yo. Y a puta. Bueno, gurekin zerbatana taldea, eskarmentu handiko musikariak hauek eta orain proiektu bererekin debuta kalean dute, eta duela gutxi gainera telebistan izan ziren, La Revuelta saioan zuzeneko eskaintzen, eta hori ere YouTubeen sartzen bazarete ikusai daukazue, emanaldi berezi hori talde hau ezagutzen hasen baduzue. Chicos, muchas gracias, que vaya bien. Ánimo con el camping, con el glamping, perdona, otro nivel, otro escalón, y hasta pronto. Cuidaos mucho. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Eta asko, agur. Haupa zuek, eta hau da zerbatanaren musika, BBK Lifeko berezian Kobeta menditik zuzenean. Y el desierto borra los pasos que escribo al caminar. Echo a correr y no sé cuál es mi destino, ni a dónde lleva. En los lagos helados busco el camino, tengo que llegar. En las cuevas me refugio del viento que borra los planetas. Se enciende el piloto en mi frente, inocencia candente, y no sé a dónde voy. El desierto borra los pasos que escribo al caminar. Quisiera besar unos labios y sentir escalofrío, sentirme vivo, una rama con veneno escondido me hace tropezar. Soy como una piedra cayendo al vacío, sin tiempo ni ruido.
Hauxe duzu Zerbatana taldearen musika, Zerbatana entzungai, beraien proposamena Bilbon izan dira, BBK Live jaialdian, eta hemen izan ditugu oraintxe bertan, Ze jatorrak irurak. Hauek geratzeko datoz. Nik sumatzen dut hemen badaukatela zari berezia, eta asko entzongo dugu hauen izena urrengo astetan zalantzarik gabe. Oraintxe bertan 9 minutu gaueko 9 izateko 10 arte Bilbao BBK Live jaialditik saio berezi egiten egongo gara, kontu pilo batekin, laster beste hainbat gonbidatu, baina oraindik ez dugu mikrofonoa publiko artean sartu mai, ez da posible. Ez gara sartu, baina hortxe dau gure lankidea Naia Makasaga, Arratsaldeon, Naia. Arratsaldeon. Naia, zer moduz? Oso ondo, Ibon, bitu. Ezagutuko zu hemen dakatena, zure lagun bada, Arratsaldeon ara. Baina nondik atera duz? Arratsaldeon, zemu. Nola posible, nola posible. Aran, kontatu nondik izatu zen da ze pasa zaizu noaintxe bertan. Bueno, egon naiz, Barri Ben kontzertuan, hor aldapagoran justo kartelan azpian egiten dute horlako sorpresa egunero duz. Ez dakit hau ze berria da, baina, bueno, eta etorri zezkigu horrelako komunikazio batzuk, Barri Bez etorrela, eta niri Barri Be pila gustatzen zait. Eta lehengo filan egon geha, eta, bueno, lau edo abesti kantatu ditu, eta batean gitarra elektrikoa aldu du eta gitarra klasikoa eta du, eta badako abesti bat deitzen dela Victoria, niri asko gustatzen dut. Eta esan dut, no, Victoria! Eta Barrik batean egin du, si, no? Eta ni hasi naiz negarrez. Osea, bueno, negarrez, ez en plan fan loka, baina hasi da bestia eta memori oso politak egartzaizkit. Eta, bueno, pues, asko negar pixkatin dut, eta nik uste biharko fotoperiodistei eman dietela esklusiba oberena. Bihar Aran portada guztitan agertuko. Hori espero dugu, Portadako emakumea Aran Mujika, Donostiarra, gainera musikazale amorratua da, nik ezagutzen dut oso ondo Aran, eta jakin badakit, asteburu honetan bi jaialdi zapaldu dituela, Naia. Asteburu honetan bertan, beste jaialdi bat ere zapaldu duzu, ez da? Kontatu hori? A ber, ni Madrilen bizi naiz, eta ostegunean Madkulera jo nintzen. Bueno, ez nintzen Madkulera jo nintzen, baina batez ere jo nintzen Florence and the Machine ikustera. Bai. Baina Madkulera juntzinen. Bai, Madkulera jo nintzen ostegunean, bai. Pixka desberdina, ez modu askotan, nik uste dut, baina, bueno, Florence ikusteko dozer rengo nuke hasiko. Ez dakit konparazioetan sartu berko genuen, hola aldaketa edo diferentzia handiena zen izango zenun? Nik esango nuke, Madkulen jendea oso postureo bezala dela, jendeak uste du Espainiko edo Europako Coachella modukoa dela, pixkat postureo. Eta BBK, bueno, niretzako batez ere daukalako horlako sentimental value, horlako bat, baina nik uste hemengo festivala dela desberdina... Etxeko agua bezala, ez da? Jendea da... Etxeko agua, esate agua... Bai, politagoa, batez ere, baina ez dago hainbeste postureo. Nik nahi notzan galdetzia Aran ibe bai, egun honetan gabiz ikusten jende ezberdina, eta jendiak ze outfit ekartzen daben jaialdi batera. Fijau naiz Aranek, eruaten dabela alako tote bag bat jartzen dabela Asociación Guipuzcoana de Amigas de Yoko Ono. Galdetu jotazu tote bag horregaitxikan. Maitei pila gustatu zaio zure tote baga. Nondik atera da? Bueno, historia, ez da hain farregarria, baino berez, Madrileko merkatu batan ikusi nuen, eta gero, erosi nun, eta gero konturatu nintzen Donostiko Uliako denda batekoa dela. Santa Clara Surf Shop. Wow, hori patua da, destinoa da duari gabe. Baina izu, obena dela, beti norbaitik zoz esaten ditela, horregatik jartzen dut egia esan. Eta jakin nezake Poltxo Barruan zer dara man? Amigas, asociación, presidenta de la Asociación de Amigas Guipuzcoanas de Yoko Ono. Oso ondo, bai. Eta jakin genezake Poltxo Barruan zer dara man Aranek, ja Poltxoa hain handia izan da, jakimina haukau, ea zer eskutatzen duen horren barruan. Ingo deu unboxing edo challenge horik haien mi bolso, kontatuko iguzu zer daun zure Poltxo Barrun. Vale, venga, ingo dugu. A ver, nik helduko ezkizut gauzak. Bi baso, batez bi. Ados. Bazpare? A ver. Hori zer da? Euskaltel Mix BBK Live etorrika dago arratsaldeko 5:00, kriston euskera egiten zula. A ver, da pixkat... Zoragarri! Itzel! Sex symbol. Oso ondo. Nik uste, bai. Perfecto. Bai, eskarri. Gero, mobila. Euneko kargarekin, ze badakizu hemen bestela. Gaua sartzen danean, komunikazioak pixkat. Gustatuko zaizue. Argazki kamera bat, baina botatzen dena boetakoa, ez da? Argazki ateratzeko.
Bai. Gero, orain aterako dugu, bukatzean entrevista aterako dugu, bai? Gero, a ber, zer gehiago daukat. Bueno, zema gauza, euskazera Doraemon hemen. Klinesak. Klinesak, ze hemen, gaueko 9:00 komunetan, beti papera egiten da, eta klinesak beti eraman behar dira poltsoan. Bai, bale. A ber, gauza asko dazkat, Baina, gustatuko zezu ere, bai. Oso ondo! Erantzungo dizut hemendik, LGBTQ, beti eraman behar da, abanikoa, eta batez ere, mezudun abaniko bat, Egira, aran, badakizu egiten zu, badakizu egiten. Always, bale? Ez du entzuten. Bitu, badakizu egiten, iboliten nahi dana. A ber, festival asko dara matzan bimena gorputzan, Noski bai ez. A ber, ze gehiago. Bueno, horutziko dugu ia, ze bakitaren gauza asko dituela. Segitzen du berak, Azkena. Mira, hau da pixkat en plan Rosalia. Ze polita. Ian jartzeko pintza bat, baino arroxa bat bezalako forma. Divina. Takata, tra. Ze polita. Gero, txapelonekin kontututa. Bueno, osea... Zer ez dauka Aranek bere poltsioan dena ezagutu dugu, eta horrekin guztiarekin gaur festivalean murgiltzara doa bera, dena mateko preste Madkulen egonda, eta orain Bebe Kalaifen ere bai. Bi jaialdi asteburu berrean, berean ze energia daukan Aranek. Ezaiozu nahia jarreko diogula Barri Biren kanta, Karolina Duranterekin berantzat osorik, eta eskerrik asko Aran, eta beste hainbeste zuri nahia. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko Aran. Eskerrik asko haupa gaztea, mi esker musu baten hoi. Nos enseñaron a lucharlo, a pelear por nuestro fajo, pero no aprendimos a querer. Y yo pensaba que me había tocado Dios, pensaba que era inmortal, hasta el día en que te conocí. Quiero salir a buscarte, al final nunca es tarde para huir de todo esto que hay aquí. Quiero salir a buscarte, al final nunca es tarde para huir de todo esto que hay aquí. Dicen que todo es casualidad, pero es que es imposible que vengan y me lo expliquen. Me piensas, luego existo, ahora estás, ahora te has ido y yo prefiero morir mañana a vivir 1000 años sin conocerte. Prefiero perder los ojos a vivir 1000 años sin poder verte. Prefiero morir mañana a vivir 1000 años sin conocerte. Prefiero romper mis manos a vivir 1000 años sin no tocarte. Prefiero morir mañana a vivir 1000 años sin conocerte. Prefiero morir mañana a vivir 1000 años sin conocerte. Gaueko 9:00 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Bederatziak puntu-puntuan, zuzenean jarraitzen dugu Kobetamenditik Bilboko mendi gailur honetatik, eta hemen egongo gara gaueko 10 arte, beste hainbat konturekin, hau hasi baino ez da egin, pasa dira Zerbatanako lagunak, pasada Amore, entzun dugu publikoaren giroa, eta aipatu du Aranek Barri bi gustoko duela, Barri bi ikusi duela hemen Bilbon BBK Liveen, negar egin duela Barri birekin, eta kontua da Barri bi ez usteko emanaldi betako bat zela gaurkoan, eguneko kontzertu sorpresa badagoelako hemen, lehendabiziko egunean Alcalá Norte izan
zen, atzo 1111 taldea, eta gaur Barri bi izan da, eta entzun dugu azken minutu hauetan bere kantandioetako bat, Carolina Durante bandarekin batera. Hau, sorpresa zen, baina kartelan beste izen handi batzuk ere badaude maite, oso interesgarriak, eta goazen pixka ezagutzera aurtengo edizioan, eta konkretuki gaur bertan, ze estiloko soinua entzun genezaken Bilbon. Betxu, bagabiz esaten, aurtengo kartelian badakagula elektronika, badakagula pop asko bebai, baina badakau bebai post-punk musika generuan murgilduko gaitxuan talde oso mitiko bat, Idols taldean inguruan nabil, eta samirra dakau, ja ikusten gabizela jendiak beren kamisetekin etorri dela jaialdi honetara, Idols ikusteko gogotxu darela, eta, zuek ez baldin badakizu zeintzu dian Idols, kontauko dutzuegu Bristolen jaiozala talde hau 2009 urtean, eta esan dugun moduan, post-punkan izenik garrantzitsuenetako bat izaten jarraitzen dutela gaur egun bebai, Joe Talbot abeslarixan gidarizapian, taldeak ospia lortu zebala 2017 urtean heldu jakuen Brutalism deitxuriko diskuakin eta Joy as an Act of Resistance deitxuriko diskuakin 2018 urtean. Lan horretan, punkaren energia, rock alternatibua eta gizartiari buruzko letra zorrotzak uztartzen zitsuan lan batzuk izan zian, ez? Zabek ez dira bat ere pelak, ez dira isilik geratzen eta gauzak garbi esatekoak dira, eta horrexegatik dute konexio berezia Euskal Herriarekin, eta horrexegatik ekarri dituzte behin baino gehiagotan BBK Live-era, ze askotan izan dira uste dut, bigarrengo edo hirugarren aldia izan litekeela gaurko bisita Idelsen kasuan. Bai, eta nik uste dut bebai proposamen oso ona dala, edo nahi ez baldin badozu nahi ikustia alako basuan ez baldin badozu nahi egotia, edo lasai txokotikan urruntzia nahi baldin badozu, eta zure gorputza pixkat dantzan jartzeko eta salto hon batzuk emoteko, oso aproposa dala Idols taldea. Esan bigerra dakau bai, bero honekin ez dakit zehose pasauko dan kontzertuan, aber batero materi zehose Mariore mateo emoten otzan, baina nik uste dut Ibon gube bai jungo arala pixkat Idolsera. Jakimina dukate banda honen zuzeneko ikusteko, ze egia da beraiek hemen egon direnean, guere hemen izan garela lanean, baina ez dut inoiz aukera izan Idolsen zuzeneko ikusteko, eta gaurko izan liteke eguna, gainera, behingogatik ere ordu oso ona jarri diote banda honi, 11etako buelta horretan da, ja gaua heltzean, eta beroa ere lasaitzean, aukera izango dugu talde honen mezua, ze mezuko talde horietako bada, gertutik jarraitzeko. Bai, esan dugu 2009 urtean sortu zala Idols taldea, eta jaki gaur egun bebai ondiokan, musika kaleratzen dabizela, ze aurten 2026 honetan, taldea biran dabil eta kontzertuetan Levitator izeneko abesti berrixa bai aurkezten hasi dira, eta espero dut gaur gabean abesti hori entzuteko aukera izango dugula. Esan duguna, punk Jesus, ja. Punk rock izango da. Punk rock doinuak. Zabek popetik gutxi daukate, pop musika ez dute jorratzen. Ez, post-punka gehiago, eta hori guztia hasieratako pausuetara nahi dutela bueltazia Levitator deitxuriko kanta honetan, eta zuzenekueri bebai garrantzia oso importantia emoten dotza Idols taldiak. Azkenian, Ibonzuk esan dozu moduan, publikuakin badake alako gertutasun bat, publikoan gana bajatzen dira, berekin abesten dituzte abestixak, eta esan duzu moduan, Euskal Herrixa moduko txoko batian jendiak dana emoten dabela, hor sortzen dela alako energia berezi bat. Eta gainera egun hauetan aipatzen gabiltza BBK Live jaialdiak 20 urte dituela, gaurkoa aurtengoa 20. urte horrena dela, eta guere ari gara historikoak egiten egun hauetan, urtetan azera eginez, beste edizio batzuk gogoratzen, eta fijatzen bazarete, eta aipatu dugu egun hauetan, astapenetako edizioak rockeroagoak ziren, kartelburu oso identifikagarriekin, Guns N' Roses, Metallica, Red Hot Chili Peppers, hau guztiak hemendik pasa dira BBK Live-etik, eta nik esango nuke Idols taldeak bat egingo lukela erabat garai hartako jaialdiaren bibrarekin, ez da? Kartel horren parte izan da, igual zentzu gehiago izango lukeela gaur egun denarekin baina eskertzen dugu aldi berean gaur egun dagoen elektronikaren azkunde horrekin edo pop garaikide horren esango dugu presentzia total horrekin,
Idols bezalako taldeen rock doinuak hemen ere presente izatea. Bai, nik uste dut badala arnasgune bat, alako musika generua gustatzen jakuen pertsoneri, eta ez jakueneri gustatzen ez da, ze egonaiz irakurtzen beren inguruko bitxikeri batzuk, eta jakin, asko gustatzen jakuela alako poguak sortzia, baina... Guri ere bai. Guri be bai, eta espero dut gaur gabian hor egongo garala, baina Jon Talbotek esaten dau beti errespetuz mesedez. Hau da, pogo bat eitxerako orduan, badakizue alako borobil bat, zirkulo bat zabaltzen dela publikuan, baina berak esaten da bela. Bale, pogo egingo dugu, baina kontuz ibili aldamenekuari ez apaltzen edo ez minik emoten. Hori garrantzitsua, eta pogoa esan beharra dago rockarekin lotzen dela, baina guk aitortuko dugu, eta ostegunen itzuliko gara, pogo egin genuen Calvin Harrisekin, Bai, ginuan. Ez gara eskutatzen, dance musikarekin ere pogo egin liteke, eta beti bezala errespetuz. Baina, esateran doiana, nik bai lotzen dutela pogo eta alako kontzeptuak, Iggy Pop moduko artista batekin, bebai itxen zebala publikora salto egin eta alako gauzak, oindala 20 urte Bilbao BBK Lifek sakan kartelburu horretakuekin lotuta, gaur bebai igual oindala 20 urteko bibentzia edo bizipen horretara eramango gaitxuala Idols taldea. Beraz, taldeak musika berri egiten du, baina momentu nostalgikoa bizi genezake jaialdi honen historia kontuan izan da. Historia kontuan izan da. Hala da. Eta beste bitxikeri batzuen moduan, gainera gogorazi dozta pixkat The Beatlesen estilua, ze esan dugu 2009an sortu zela Bristolen Idols taldea, baina hasiera batian alako garito txikixetan hasi ziala jotzen beren musika, isa beti joten ziala toki igualera pixkat dekaber moduan. Baina geroztik poliki-poliki azten jundia, alako ibilbide luze baten ostian, Bilbao BBK Live moduko esenatokik gainean jotzeko aukeria izatera. Gaurkoa da eguna, Idols banda rock doinuak izango ditugu, jakina baietz, Kobetamendin Bilbao BBK Liveen, eta gu ere hemen gaude, zuzenean, in situ, hemengo dena kontatzen, artistekin, publikoko jendearekin, giroarekin, zuzeneko soinuarekin, atzeko giro hau, atzean dagoena, barriak, hemengoa da, oraintxe bertan gertatzen ari dena da, paran daukagu ostalaritza zerbitzua, postu pilo batekin, alboan marka ezberdinak bakoitza bere txiringitoarekin, bere merchandisinarekin, eta gu gaude agertoki nagusia zapaldu baino, koskatxo bat onago. Eta imaginatzen dut Idols egongo dela, agertoki nagusian berehala, 11etan, gau partean, gure alboan kontzertu eskaintzen. Berotzeko jarriko dugu Idolsen kanta bat. Guazen bat. Venga, oraintxe bertan 9:08 entzungo dugu Idolsen Dancer izeneko hau, eta berehala bi gonbidatu handi gurekin setean. Bomba askorekin datoz bi hauek, eta berehala info gehiago.
Aurtengoan ere Kobetamendin izango da gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Hau da Bark taldea, Bark entzun dugu Zugegorri kanta honekin azkenengo gaztea maketa lehiaketan hauek Arrobia sari erabazi dute eta gaur kontzertu eskaini dute Bilbao BBK Liveen. Hemendik pasa dira lehen Julen eta Lierrekin batera hitz egin dute eta euren kontzertu horren osteko sentsazioen berri izan dugu saio berezi honetan. Gaueko 10 arte zuzenean, 9 eta 4 oraintxe bertan eta irrati bidez entzutea bai, baina YouTubeen ari bazarete hau jarraitzen lokala daukazue gaztearen YouTubeko kontuan sartzeko ikusi ezakezue gure seinalea zuzenean eta Maite eta biok esfortzu bat egin dugu hauek gaizki ez usteagatik. Badakigu 3 egun daramatzatela jaialdian topera lo egin gabe, etorri dira betorrekoak jantzita, guztetak betorrekoak jantzita, eta esan dugu begira, berein aldea jarriko gara gu ere, ez daitezen geratu gaizki, gautxori batzuk, izango bailitzan bezala. Hoi izango! Hementxe dira gurekin setean, Alexander Padilla eta Aitor Albizua. Venga, que izan gez, arriba marika! Zer zaudete, bueno, esan dugu, 3. eguna ja, eta zoia txaflak jantzita, betorrekoak jantzita, zuen begizuloak estaltzeko ez da, Aitor? Bueno, pizkatxo bat, bai, eta tangabe bai, Ibon. Nola? Bihurri gatoz, bihurri gatoz. Esan barra ukau, ordu bete da makigula ezer hartu gabe, ezer edan gabe. Egia da. Profesionala gea. Bueno, a ver, programa profesionalak. Jendasok entzuten dugu gaztea eta ondo margea. Bai. Esketorri gara ganera Arde Bogota ikustera. Ze ordutan, esan ordu? Bost erdizetan edo. Barkatu, zan egin joko gea bost erditako eri, barkatu. No, claro.
Eta gainera, hau 39 gradutan edo. Sauna bat, yo estaba en saunas que estaba más frío, cariño. Ematen du matematik erronka jarri dizuela, temperatura horrekin kontzertu ikusteko, bakizu libre dela, ez da nahi duzuen momentu. Benetan? Eske zaretela. Ni pentsatzen eban behin abonoa erosten dozunean ja beharrezkoa dela kontzertu guztetara. Danetara, txek bat eitxea. Bueno, eta zuek zenbaitetan egon gara, chicos. Batzutan, baina gu txintxo, nahiko goiz etxera. Ez da zuen kasua. Ia esan barra daukat baietze. Bai, egia da. Audientzia maitia. Ibon Fernández oso txukun atzo retiratu zan, programa hau gero oso ondo iteko. Eso es verdad. Gurekin Aitor eta Padi, Alexander Padi eta Aitor Albizua ezagutzen dituzue saretatik, telebistatik, eta batez ere festivaleko zirkuituetan oso presente zaudete zuek. Festivala non Alex eta Padi han, eta jakine duana da, bomba asko dituzu eskuartean. Hitz egin dugu lehen ere Maite eta biok, esan dugu ja, jarri dugu ohea egiten hasi gara gu ere, eta badakigu bomba batzuekin zatoztela hemen kontatzeko. Mira, aurreko urtean, hona etorginan, porque guk beti gara rekurrentek. Aurreko urtean aleitzen, eta hemen geunden, eta Pedro Sánchezen telefona geneuka. Perro, eta gaur esan barra daukat. Aitorrek, ez dakit zenbat selfie eta ditun, bere audientzia maitiakin, eta baten bat, mutilen bat. Bai, zer. Gustoko izan zaizula. Deklaratu zaizu baten bat? Bueno, ez deklaratu ez. Osea, selfie gitziago eta musu gehiago. Mesedez. Osea, audientziar, ganera soltero nago aurten. Pasaden urtean. Bai, bueno, y tanto que oficial, drama, osea, drama sakona da, chicos, chiques, chicas. Txokos. Merkatua oso gaizkira. Bai. Bebe Kalaifen gaur nik girok saltxero ikusten. Bideguna, saldatxua. Gaur total, biurrismo topera. Aitorrek esan du, bera libre dagoela, eta zuk esan duzu Padi, Aitorren kasuan berak jaso duela, edo bueno, ikusi duzula keinuren bat, mutilen baten partetik, argazki askatzerako garaian. Uste duzu Padi, ez dugu zure iritzen Aitor, Padi iritzen nahi dugu kasu honetan. Lasai. Kanpotik ikusita Padi, zuk uste duzu, hemen etorkizun egon litekela Aitor eta mutiko anonimonen artean? Oaingoz ez. Oaingoz ez. Era punto. Baino, nik gaur ikusti iztutola beste aurpegitxo batekin, beste biurrismo batekin. Biurrismo ilustrado. Ja, azken eguna, porque es la sobra. Osea, ya da gauz diskotekan goizeko bostetan moduen. Baina gauza bat esango zuet. Padik, denbora aprobetxatu du. Lehenengo bomba. Bum! Zertan? Bueno, badakizue, zertan. Makrame egite. Padik, egin dau charter, osea, hegazkin charter bat hartu du, Kobetameditik, México DF-era. Mexikokoa zan. Bai, Mexikokoa zan. Nola ez duzu kontatu lehenago, Padi? Lehenengoa Mexikokoa zan. Lehenengoa. Bai, lehenengoa Maite, cariño. Bakarra izan data. Bueno, vamos a... Vale, kontatu favorez, enik hau aldut laguna gara Padi, eta zuk hau ez kontatzen. Ez dut kontatu? Ez diazu kontatu. Igual bombazia hemen kontatzeko. Zer pasa da Mexikon? Bueno, de repente nik aurrekoan ezagutu nun, ostegunen, tipo bat, eta nik de hecho galetu nintzen, nik uste heteroa dala, tal ez dakize. Hetero, pero. No era hetero. Eta hauek, ez, hau gehiago da. Eta gero berriz justo kontzitu genuen, eta antzan momentu bat hauek hitzitan hasi ziala, eta ja momentu bat iristen nun, ja ez hitzein. Ja akzioa. Ez ebet egin. Minago ja hitzeiteko. Action man. Eta, bueno, liatu ginean. Gero bere telefona mantzian. Eta zer? Erdigoztina indit, erantzun zian... Que típico. Erantzun zian... Ez igual, Mexikoko telefonoa delako eta... Ez da heldu. Gero, iratzi zian, eta esan, aber berriz pentsitze deun, edo gatzen geha, edo ja rematatze deun, bargatu da. Baina, bueno, atzun ditzen... Badakibu gaur amen dauan? Bazakit ez dut idatzi. Zehatzen olatzian erantzun, Baina merkatu ondo dago. Zuek ikusten duzu hemen badaudela aukerak, oso anitza dela, aipatu genuen atzo ere adintartea oso zabala zela, Robbie Williamsen fana dauzkagu, Ralph Fitzurenak ere bai. Cariño, Robin Williamsen fanak ez. O sea, Robin Williamsen fanak no tenemos nada que hacer, o sea, izen da BBKaren flop nagusia. O sea, dau, azte nagusia Bilbao, baina Robbie Williams, bueno, a ver, es que hues gara publiko potenziala, Robbie Williams da. Baina, claro, batean geunden, ez dakit igual, Torremolinoseko hotel batean. Baina beste madu, I just wanna feel real love, feel the home that I live. Aitorri gustatu. Ganera, erabili zituen ganera truko guztiak. Osea, nostalgia, bere argazkiak, bere alaba. Osea, es como, ya, cariño, ya. Bizkat monologista bebai, bueno, bizkat monologista ganera Saturday Night British Life. Osea, moduko bat. Garatuta zaude, notatzen izu. Aitorri tokantzen zaio gaur ligatzea, Ea bizkat lasaitzen den, Aitor. Ez, ia, lan egiten amaiten da zuen, Ez,
baina gauzu bat, gara, konjuro moduko batekin dugu. Bai, indeu. Bai, como Ze, Obsession pelikulan bezala, adartxo hori hautsi eta zer. Pinky Promise moduan. Pinky Promise, a ver, Maite, hola, como así visualizando, ¿sabes? Mikel. Venga, teknikariek, venga. Komunetan. Lasai, chicos, lasai. No, ganera profesional, o sea, irudi badekot, ¿sabes? Zau televisión española ezin da. Baina, ordu golfoa. Ordu golfoa, da ja. Aipatu duzu, Aitor, televisión española, zu izar bazara Espainiako telebistan, hemen zaude, egia da, gauza diren bezala, hemen zaude gurekin kobeta mendin, nolakoa da, ja, serio galdetuta, ezagun izan da, hemen mugitzea eta jendearekin ibiltzea, atzu Iban Garzia izan genuen, eta Iban Garzia hemen pasazenean mundu guztia begira zegoen, argazek eskatzen. Oime bai, pasau da jendia eta egon da esaten. Benetan esate dutzu, jendia pasau da eta esan da. Hori da telebizioa. Mira, eske barkatu, eske atzo bukatu genuen itxi genuen kobeta mendin, eta boster ditan, oen digan argaziak eskatzen zizkioten. Eta zan en plan, behar zeon ja. ¡Ay, Jimena Amarillo! Pásate! Ahí te vas, vale. Bueno, hau da, aipatu dugu, barkatu momentu bat, aipatu dugu egun hauetan, claro, Jimena Amarillo beti pasatzen da hemendik eta harrapatzen dugu improvisatuta hitz egiteko. Eta gure leloa da, ez bada Jimena pasatzen gure zetetik urte, hau sorte txarreko urte izango dela. Beraz, lortu behar dugu gero kartzea, Pixat izarruxo baten moduan, Jimena Amarillo bat. Ba, horrek esan edu gaur lauok txortan ingo deula. Baina, hemendi pasa behar da horretarako, ez da. Bueno, hone balio du. Balio du, ez da. A ver, hartuko dugu. Bueno, pero ves un poco como cogido con hilos. Baina, bueno, zure galdera. Hori, famarena. Claro. Hasiera batekin, osea, guai da alde batetik, ze, claro, jendan kariñoa sentitzen dozu, eta ganera igual telebistan edo irratian lan egitarena, ba, pizka zentzu bateko, ez da? Jendaren kariñoa, ba, hori, aurpegi sentitzen dozu, baina, claro, amaiketan, amabietan, ordu batetan, edo dana dala, kontzertu bat disfrutatzen ari zarenean, lagunekaz, familiarekin, joe, ba, momentu baten. Beitu, soy una pringada asko esaten daulo de self-conscious eta leer la habitación, en plan, non zauden eta kontekstua irakurtzen jakitarena. Tio, ba, pilo bat jende, ba, ez daki, baina, bueno, hori da, eta esan behar dugu, a ber, azkenean, gu hemen irratian edo telebistan lan egiten dugula, ba, jendeak entzuten edo ikusten gaituelako. Eta orduan alde horretatik ere, gure fanak eta cifras y letraseko fanak, ez dakin nire saioa zelat deitzen da. Ez baina... Komprola! Total, la B, la C y hasta la Z. Baina, gauza da, oso jatorra direla, oso majoak, baina, claro, askotan, en plan, yo te veo con mi abuela, yo te... Bueno, ba, joe, zorionak eskerrik asko, baina momentu honetan... Gertau izan jatzu egoera oso deserosoren bat. Bai, hemen dinozu edo orokorrean. Generalian. Bai, adibidez igual rayos X bat egitera joatea, eta zu horritzun duta galtzontzioetan, eta ba, rayos X-eko teknikaria edo medikua egotea berbaz. Este sale en la tele, eta no sé qué, edo DNI bat ba, hori galtzea eta denuntzia bat jartzea, eta poliziak argazki bat, edo ospitalean, edo funeral batean bai. Funeralia. Bai, eta da como, tío, igual kortate. Igual Euskal ez da momentua. artista ezagun baten kasuan, popizar ezaguna Euskal Herrian, emakumezkoa, berari pasa zitzaion behin, ginekologoan zegoela uste dut. Hankak zabalik, eta berak etzekien bere ginekologoak bera ezagutzen zuenik, baina, karo, prozesu aurrera zijoan, eta batean, momentu, bueno, esango dugu, ezagin nola ditzen den, nola ditzen diozu zuek? Zitologia. Zitologia, adibidez. Bueno, bai, momentu horretan, hankak zabalik, Carla Carrillo. Hori, eta esan zion ginekologoak, zu hori zara, ez da? Eta, karo, imaginatu momentu horretan, hanka zabalik zure dena biztan daukazula, pertsona horrek zure izena aipatzea. Imaginau ez datotzula selfie bat? Ez, baina gauzatu bat konteko zuet. Gu mutila bai urologora, edo adibidez ITS-ak taulan hori frogak egitera goazenean, eta nire gertatu jata. Igual, hori historiala kontatu, eta ganera igual historial sexual osoa kontatzea, eta hori amaitzen dozunean, en plan, zema pertsonekin zortak endoz, eta adina, no sé qué, o sea, date detalle oso konkretuak, eta elkarrizketa hori amaitzean, bueno, que sepas que te veo todas las noches, eta momentu horretan, joe, ba esatea, wow, bueno, edo Grinderren, edo Tinderren, ez da? Zu telebistakoa zara, ez da gizu. Zu telebistakoa zara, baitu banin lagunak usen zaitu. I es como, ja, baina hemen igual beste gauza. Que te corta el rollo. Baina egida musika festival batean. Bueno. Zer diozu, igual aprobetxatzen dela, dices? Hau da, zuk uste duzu padi, Aitorrek askotan erabiltzen duela trikimailu hori, tresna hori, igual festival batean jendearekin errematatzeko. Ez dakit hoi, baino famatua den egunetik,
oain, bideo eta gauza guaiak, beruak jasotzituzula, jende guapuana, oiregia da. Aitor, dene guztia zabaltzeituzu. Solicitudesekoak ere bai. Ez dudaz etana zabaltzen, igual orain dekodaz 200 edo gehiago irakurri barik. Baina erabiltzailea ikusi gabe, zabaldu zure Instagrameko solicitudes hori, ez dakit euskaraz nola den, eskariak izango da. Bali, eta gerozuk. Eta bat ematola irakur litekeena, adibidez. A ver, es que gehienak kaka bat. Ez kaka dinot. Te he visto en la tele, izango da, loko gauzak, ez da? Estatzen esan mea zinuala, te he visto la teta. Bueno, bai, askotan en plan, hori kamitzeta bari bai biltzen sortik. Eta gaur jaso dut bat. Claro, yo esan bat, horregatik diot. Horregatik esan duzu. Gaur jaso dut bat, eta hori zabaldu dut, Maite Ibon, eta izen da, pezoncitos. Eta atzoko argazki bat, zan? Claro, berak orain bisto ikuseko du, ikusia. Ez, nik dekot ez ikusteko beste pertsonak, ia nik zabaltzen dodan edo ez. Bisto de mutila, Baina pillo bat. Zein dizu, ze bidali dizu tipo horrek? Titiburak esan du, ez da? Bitu, taskena, kapritzosi draja ezagutzen duzu, Felinina. Badekot, bere badekot. Sticker bat. Bai, sticker bat, baina bueno. Berak idatzi dizu, zuk bera jarraitu gabe, eta bera dago eskarien kutxan. Hori da solicitudes. Baina erantzu jozu kapritxosi. Bai, orain. Justo kapritxosi, garrantzitsua da. Jotzi pretxotzi. Baina orantxe bertan, 3 minutu jende galdezka, zerratik gauden orantxe betorrekoak jantzita, azalduko dugu, jantzi ditugu betaurrekoak, Alexander Padilla eta Aitor neka-neka eginda daudelako, bi egun topera ditugulako parrandan, eta zuen begizuloak estaltzeko gauk ere gure lan egin dugu. Me encanta begizulo. Begizulo, gauzatu bat esan gutzu ez. Atzo, gure plana zan, 3:00 edo 4:00 etzera joatea, eta momentu batean, Padik esan zan, etzera joan bigara. 3:00 edo 4:00 metrika DJ zeta ikusten genbiltzen bitartean. Eta Padik esan zan, 5 minutu barro, abisatuko estezu. Pasa ziren 5 minutu, 10 minutu, 15, dekanera laurak ziren, laurak eta laurden, lauterdiak, eta bapatean esan, Padi, baguaz, no, yo me quedo. Bostak bos gutxi. Eta bostak bos gutxitan, de repente me dice Padi, nos tenemos que ir. Oso beratu dalako. Eta bapaten esan zan, zure erruagatik amaiera arte geratu gara. Eta hori gezurra da, Padi, eres una lianta, punto, en Gaztea, NTV, eta gaur beste behin erakutsiko duzue, zuen amaiera arte geratzeko talentu hori, zuek txirinkitu egizten badakizuelako, eta gaurko gauean ere talentu hori mai gainean ikusiko du. Zure baitorri propos gaurko ez daibo. Begira. Atzo bertan metrika egon zen pintxatzen BBK Liven eta metrikaren laguntaldeak edo, metrika bere gertuko jendeak bat gialen kanta hause jarri zuen eta hau, omenaldi bezala, Alexander Padilla eta Aitor Albizoren zat. Eskerrik asko bikote! Eta eskerrik asko Gazteako lankide guztiak. Para envolverte ella tiene la habilidad. Te llama papi, tu nombre se le olvidó ya. Te mira, te embruja. El mono arriba taquilla, ya quiere fumar. Te mira, te embruja. El mono arriba taquilla, ya quiere fumar. Es una loquita tan y le ven todos los días. La ve en las redes y piensa que ella está perdida. Vive pegada a la pista como melodía. Dijo que volvió a casa pero mentía. No tiene hora la bebé, no se limita. Abre la clase azul con la amiguita. Una angelita, esa carita de santita. No es doctora pero todo le piden cita. Te mira, te embruja. El mono arriba taquilla, ya quiere fumar. Te mira, te embruja. El mono arriba taquilla, ya quiere fumar. Es una loquita tan y le ven todos los días. La ve en las redes y piensa que ella está perdida. Vive pegada a la pista como melodía. Dijo que volvió a casa pero mentía. Siente la música. Quiero bailar. Qué rico.
Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean, irratian eta YouTubeen. Cántame al oído y dime lo que sientes. Prométeme que nunca más vas a callar. Quiero esculpirte una armadura de metal para protegerte de toda esa gente que te quiere dañar. Eraiki ditut kale berriak, taietan galdu naiz, jendearen artean beti aurkituko duzu eskuat. Zuri laguntza emateko, naiz taiagu ezer izan zinelako niretzat lehena. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, denek entzun dezatela. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, denek entzun dezatela, denek entzun dezatela, denek ahaztu banozu, denak entzun dezatela. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, tú bésate con quien quiera. Iriko kale guztietan aurkitu zaitut, begitara begiratu oraindik ezin dut. Hitz egin dugu baina oraindik ez dinaztu, zer egin didazu me has dejado loco tú. Confío en que yo me olvidaré de tu boca, respiro lento y me tomo otra copa. Zure lagunek pensarán que estoy loca, y sabes que te digo que no se equivoca. No voy a estar más tiempo en la cama llorando, pensando en que todo pasa por algo. Estoy cansado ya. Prefiero escribir esta puta canción en mi cama, que al menos me hace moverme, y espero que a ti también. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, denek entzun dezatela, denek entzun dezatela, denek ahaztu banozu, denak entzun dezatela. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, tú bésate con quien quiera. HZTVAMZU. Si tú me has olvidado, zuk ahaztu banozu, HZTVAMZU. Zumarragatik Aimar Zeta entzun dezatela kantonekin. Aimar Zetak zabaldu du gaurko arratsaldea, bero ikaragarri horrekin, eta bere kanta berriak aurkeztu ditu tartean, azkenengo EP horretako kantak kilikirik ematera EP bat plazaratu du Aimar Zetak, Txorterriko jaiak izenekoa, eta gaurkoa egun hona izan da, uda bete-betean, hemen Kobeta Mendin kanta horiek zuzenean entzuteko. 25 minutu eta gaueko 10 izango dira, azken txampan gaude, BBK Liveko berezionekin, 6etan abiatu dugu abentura gaur ere, 10 arte, Julen eta Lierekin endabiziko pausuak, orain Maite eta Biok mandoetan, eta Maiaren bueltan gure beste lagun handi bat, Berezi Fernandez, arratsaldeon bere. Hola, Arrastion. Zurantaldeko kide ezinbestekoa zara, hortzabiltza saretarako gauzak grabatzen, weberako ere bai, baina musikazale amorratua ere bazara. Vale, bai. Eta hitz egin behar dugu segidan artista honen inguruan gaur BBK Liven izango dugulako Bibi Trix artista gaztea. Bibi Trix talentu gaztea da, baina egia da ja bere bidea egiten da bilela, eta nazio artean bere pixua lortu duela azken txaman. Adibidez, aste honetan bertan kanta bat plazaratu du Bibi Trixek, Beni Blanco ekoizlearekin batera, hau da, Selena Gomezen bikotekidea, datu bezala. Ekoizlea baino lehenago. Hori da, eta ekoizle honekin batera, mundu mailako esferan mugitzeko prest dago Bibi Trix artista. Charlie XCXekin ere egin zuen kolabo bat bere garaian, eta gaur puri-purian dagoen izen hau Bilbon izango dugu, Bibi Trix. Ea, karo, bere, guk Bibiren trukoak edo trikimaiak ez ditugu ezagutzen. Ez, momentuz, gero bere agazengo gara. Esan aldogu. Ezagutze ditugu bereren trikimailuak. Vale, bere Trix. Bere Trix egingo dugulako, Berezi Fernandezekin. Ez que... Ze garuna daukagu, ikaragarria. Bai, ekarri dutzuedaz truko batzuk beroa gazerikusi ekienak, eta ez batzuk oroar, ja egia da gaur, aztenengo guneala, eta ja, hemen basauzie, baina. Ez teko zuezen eginik, baina, datorren urtera begira. Ez edo San Ferminetarako edo Udako planetarako izan liteke baita ere.
batzuk dire beroaga zer ikusi dekienak, eta beste batzuk dire, bueno, jendetza dauen lekuetan egiteko gauza. Orduen, lehenengoa da oroar jente asko dauen leku baten egiteko. Nik aurten indo lehenengoz, hau ikusi hotelako Fabiana Sevillano eta holango influencerrak iten dauriela Sevillako ferian. Vale. Esan dut, nik behin got. Sevillako feria eta Bilbao BBK Live, hori da. Erreferentziak. Bai, da, hainbeste datoak eta bateria bera ez gaztetako ipintea ordutegiek fondo de pantalla moduen, mobilean. Vale. Orduen, zuk ipinten dozu holan, eta hemen ikusten dozu denbora guztien bakarrik blokeatu eta desbloketan ze dauen gaur, eta zara ibili behar galeriara sartu, ez dakiz ero, batzuan igual, ez? Ondo dau. Nik uste ondo datorrela beba igual zure ingurukoan telefonoan pantailazo bat beba igual galerian aukitea badazpadan zu koberturarik espadeko zuta galtzen bazara, baina beste nonok igual badeko iteko hori da. Posible da. Zenbakiak ere fondo de pantalla edo pantalla atzeko irudi bezala hortxe izatea. Edo galerian, zenbaki bat referentzia bat, zer. Jende asko kitzen hau behai besuan boligrafoakin pintau, baina karo beroliekin. Ja, urtzen da hori, Bai, hori lehengoa. Gero beste bat. A ber, desastrea bazara. 20 euro eroatea komodin lekuren baten. Zure gorputzeko lekuren baten. 20 euro. 20 euro. Osea, baina ez da balio kartenan edo mobileko fund. Imaginau, galtze osula, lapurtze otzuela, 20 euro. Kaltzetine da, de toda la vida, baina, bueno, izan alda sujetadora, izan alda... Alare bere, horrekin gauza asko ezin da ordaindu ez. Esan barra dago, hemen BBK Lifeen preziok oso garestek direla, gauzak zonazita, edari bat, atzu ikusi genuen, edorein egun, txupito batek 5 euroko prezioa duela, txupito batek. 5,50 urte osala, 5,50. Incluso, ba hori. 20 eurorekin lau txupito. Mozkortu, ez ara mozkortuko. Hartuko zuzpare bat txupito, eta, baina, bueno, bentat, etxera vuelta igual, ez? Hori bermatu aldo. Hori bai. Vale, muslona basara. Eta muslonak. Eta beroagaz, ondino gehau, vaselina edo Decathloneko antirrozaduras. Vale. Bestela, galdute. Bueno, oroar, ibiliz behar bazara, baina eske udan imprescindible. Kompiten barra bebai esaten dabe. Bai, nik hori izterretan ez dut erabili. Erabili eta hanketan. Eta, bai, mano de santo. Funtzionatzen du. Ibuprofeno hanketakoa. Tipo crema. Dau rolon moduko bat dala ibuprofenoa, tipo anestesiante oinetarako. Hori erabiltzen dau jenteak bodetan takoiak eta ipinten dauzena. Igual, zauzo dituta takoietan ibiltzera, orduen emote oso eta ipinten dutzu apur bat efektu anestesiantea edo, eta, bueno, bier Zoko probatu duzue? Teoria dakizu, baina praktikan ezarri duzue guztien noiz bai? Ibuprofenoana ez. Nik ibuprofenoa ez, baina ezagutu jentea probatu dauna eta dantza oso ondo hau. Bestea bai, milagrosa. Doneiako bidea egiteko konpidak bai, baina justo bide hortarako ibuprofeno honek funtzionatzen du? Traicioneroa da, pegatina dana. Claro. Igual, eskina batetik soltetan da, eta errepende kaltzetinean, eta lieta dutzu hor bat, dela letxe. Bestea da, holan rolon bat, eta da... Eta fenomeno. Bere tricks. Vale, urrengoa. Nabai, gabi, markak esan da, esan, baina, bueno. Egualdu. Azkenengo Hau ez du inorken zuten. Nabaiji edo nabaiji bat. Nabaiji. Toaia. Vale. Decathloneko. Vale. Hone fina dian, honek. Horrek baliotzu, hor salokotzu bizitza, osea. Alare, bere gauza, toaia hauek ondo daude, baina demora pasatzen denean, ja, kirasa geratzen zaio horri. Ez zaio la joaten, hor bakteria da geratzen da, hor, Da pizkat, gimnasiako petuen moduan. Bai. A ber, baina, 3 euro balio da, osea, propio honako erosi, eta gure bozu etxeraz bazenean, bueno, hashtag ekologia, baina, bueno, a ver, ya está. Horrek balio dutzu, azteko, txiki da eta bolsan, perfecto. Lurrean jarri gurozule, badakigu hemen garrapata dauzela. Ba, lurrean ipintozu kantzauta zauzenean, ganean jarteko. Bero handie badau, busti aldozu iturri baten, eta pasa aldozu apurbe gainetik, tal, no seke. Izerdia zikatzeko. Baita ere, oso ondo. Artistak asko erabiltzen da hori, baina gu berabil aldogu. Eta, ez gara artista, baina erabil aldogu. Eta goizaldean ja, fresko dauela, bajatzen zabizela. Una Rebekita, Ramon García. Oso ondo, hori, bai, hotzetik iesteko, bale. Eta azken hau oso evidentea da, baina izan den zaurtengo izarretako bat, paipaia. Gazteako paipaia. Ez dau besterik. Bere, zepena ez dugula erakutsi, baina duela minutu batzuk eben izan da Padilla, Aitor Albizuarekin, eta Padiren paipaia kursiban dago. Gatu zai, xisko egin alde bateraka. Baina, bueno, paipaieko, bueno, azaldu oso ya edo ez? Eta lehenengo aldia da, bale. Ez dugu itzegin gazteako mertxana gaztearen mertxana zan, tartean, bueno, paipaiak, txuaskeroak eta beste gauza bat. Orduen, paipaiek nasuntuakin pasau dana da, ataratzen ginuzen bakoitzean. Jendia zorua. Kaioak. Saka un paipaia, dakau gero alako bolita bat ala oso ondo dau, Pokeball estiloko bat. Erakusten gabiltza YouTubeen ikusen eba duzu. Txuaskeroa da.
baina jenteak hartzen du jakin barik zer dan. Osa, jenteak doainik dana... Hatzen du, gabonetako arbolako bola bat, baina hori bai. zabaltzen da, eta barruan dago xira modukoa, bueno, xira, hori asko zatea, txubazkero bat, plastiko pusketa bat, baina euri egiten baduko beta mainik horrek salbatzen zaitu, Bai. Eta hori, orduen, hori, ez boso karri abanikorik, etxetik, ba, hemen gaztetik, esango zuten emongo zugula bat, baina eske, lehenengo gunean amaitu dira, bai, amaitu dira, oficial, reglamentario. Bereren trikimailuak, bere tricks. Bai, ez baiko sepaiparik, abanikoa. Vale, Uste temendi baiko zuela bat. Non dago nire, hemen zegoen, ez da? Aia la portela, abanikoak balio da freskatzeko, baina batez be balio da koreografiak itzeko. Begira. Ordu txikitan, Horrela, amarrak arte. Imaginatzen. Abesti batekin baina, Ibon. Baina abesti batekin ritmoa jarraituta, berringo dugu performantza. Zabesti nahi duzu, eskatu bat, nebe duzu. Bere, eskatu bat. Joder. Bebe Trixen, Bebe Trixen bat ipinio zuia. Zea kasu horrezkura. Robbie Williams atzoko kanta. Angels. Hori supermarchosa, jarraitzeko... Robbie Williams, karo, hau. Hau zuzenian dabil, beran ordenadorian, USB-an begiratzen gauza guztiak, badoia, Denan prest, eta hemen dugu estribilloa Robbie Williams Angels kantarek. Abaniko asko artean eta... And through it all, she offers me protection. A lot of love and affection. Nik hau egin atzo, Irrati bizuala. Ez que ze emototzu gehiago. Emozio gehiago. Super eraginkorra, eta nahi baduzu artista horrekin batekin zuzenekoan, aukera daukazu, abaniko astindu eta... Ra, eharra da. Tempoa jarraitzeko. Hau dira trikimailoak, ez dugu esan, baina gaur onatorri horretik egon gara bazar batean Maite eta biok, eta aizegailu ez dut aipatu, baina bere aizegailu eramangarrien munduan berrikuntza asko daude, eta egin dugu gure kata moduko bat aizegailuekin. Vale, a ver, konta historia. Zupratu dituzu berri hauek, nintzako oso ridikuloak dire. Bai, Bitu nik lotxa egitzi dekotela, baina, bueno, eske... Esan bierra dakau, kata honetan, bazerela aizegailu batzu, igual pixka ridikulua diana, ze basauan bat, oin asko eruaten dala, eta jaialdi honetan ikusi ditugula pare bat, dala lepuan jartzen duzun horretako bat, baina Iboni gustau jako bat, Ibon mesedez azaldu zure aizegailu maravilloso hori. Da aizegailu bat eskukoa, eskondala mazu, eta dauka ventiladora, bere helizeak goian, eta erdian dauka... Ez, ibili munduan. Hau da, bixera bat da, eta bixera dauka integratuta aizegailu txiki bat, eta hau da efektiboena, probatu ditugu denak, eta hau da eraginkorrena, ze justu aizegailuaren efektua kopetean jasotzen duzu, eta kopeta asko beratzen den zonalde bada, ez dago baloratuta, eta kopeta freskatza garantzitsua da, beraz, bixera aizegailuarekin. Baina oso dau, gorputzen temperaturan bere mikrofonoa. zajerik handiena, Ja ez dute, bere tricks eta mikrofona egiten ez dakigu, Burutik perzibitzen dugu temperaturan euneko handiena. Burue fresko bada, gorputze fresko da. Nik hau erosi dut, eta beste gauza batzuk bebai, jendian dako. Bueno, pistola batzuk, guretako pistola batzuk. Augustu inda, baina dare beste bi honek. A ber, nahiari egingo diogu gola. Non da naia? Segituan nahiaren bilagoa zelako. Baina kontuz kamaraka. No, Julen, aixi, akol media. Bueno, merkeak gauza, Bere tricks, bere ziren trikimailoak entzungo dugu Bibi Tricksen kanta bat, gero gongo gara berarekin, eta ikusiko duzu esaretan nolakoa den Bibi Tricks Euskal Herrian. Eta ez duzu beste, hau aipatu, Gafas de Sol, hori ere garantzitsua. Importantea. Eta hau da Bibi Tricksen musika, berez, eskerrik asko. Zu hori. Ondo pasa. Nene, róbame que no soy fácil. Te veo mirando que eso dime. Ven y quítame los panties. Los panties. Nene, róbame que no soy fácil. Te veo mirando que eso dime. Ven y quítame los panties. Los panties. Nene, róbame que no soy fácil. Te veo mirando que eso dime. Ven y quítame los panties. Los panties. Gafas de sol y una pastilla. Double cup y mi varita. Soy su parita, su perrita, su amiga que es trickstar. Falda corta y un machete. Esta noche le voy a dar oliendo pop. Soy pop star. Todo
toda mi clica son pop star. Se hacen click, suena pop, lo tengo sweet, lollipop. ¡Nene! ¡Róbame que no soy fácil! Te veo mirando que eso dime. Ven y quítamelo pa' ti, lo pa' ti. ¡Nene! ¡Róbame que no soy fácil! Te veo mirando que eso dime. Ven y quítamelo pa' ti, lo pa' ti. ¡Nene! Aurtengoan ere Kobetamendin izango da gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Ella, que ha nacido modelo diva y superestrella, deja el mundo menos bonito cuando se aleja, riendo porque mi alma le llora y queja. Es una guerrera, ella tiene arsenal pa' cargarse a cualquiera. Le gusta viajar, pegadita a mi vera. Tiene el pedal, cuando quiere acelera. Adicta a pelear, es una guerrera. Lo juro me muera, es una guerrera, muera. Ella roba la tienda, atraca los bancos, se entera de todos los santos. Se sabe el nombre del jurado, tiene fichados los horarios. Tiene una hacienda, 3 o 4 barcos, un M4 y un Lambo. Tiene cuero y piel en el armario, un hombre hecho por todo el barrio. Ella cierra los ojos y ve a través de las paredes. Tiene la fuerza de 1000 hombres y yo me pierdo en su timidez. Ella, que ha nacido modelo diva y superestrella, deja el mundo menos bonito cuando se aleja, riendo porque mi alma le llora y queja. Es una guerrera, lo juro me muera. Es una guerrera, me muera. Lo juro me muera. Y el orgullo me robó a punta de Kalashnikov y mi cerebro secuestró. Calladita con silenciador. Y ahora todo el mundo sabe que tiene arsenal pa' cargarse a cualquiera. Le encanta viajar, pegadita a mi vera. Tiene el pedal y cuando quiera acelera. Adicta a pelear, es una guerrera. Lo juro me muera. Es una guerrera, muera. Lo juro me muera. Pablo Enoch de la Fuente da, artista hau Granadako musikaria da, abeslaria konpositorea, ekoizlea, 82an jaioa eta bere proposamenean trapa, rapa eta reggaeton musika uztartzen ditu eta hemen Gaztean gutxienez kanta honekin ezagutu doren duela urtetxo batzuk, Z Tanganarekin batera, De La Fuente eta Gerrera. Gaur hemen izango dugu Bilbon Kobetamendin De La Fuente eta honek publiko gazteena erakarriko du zalantzarik gabe eta kartelean bera da izen nagusiena espada nagusienetariko bat, gaur. Hala da, eta Beitxu, batzuk, ezagun batzuekin egon naiz eta esan dozte De La Fuente ikustera etorri diala bereziki gaurko egunez, Bilbao BBK Live jaialdira, baina hor dakau gure Naia Makasaga lankidia eta ia gure, entzule ikusle honek
Ze ikusiko dauen gaurkuan, edo bera ikusiko dute, ze ikustekoa dau. Publiko artera goaz, nahi amakazaga Arratsaldeon beste behin. Arratsaldeon! Ba, hemen hau Pablokin. Atzo ezagutu genuen Pablo, bere outfitakin txundituta galditu ginean, eta gaur berriz bisitan etorri zaigu. Galdera nahi. Arratsaldeon, Pablo. Arratsaldeon. Barkatu, baina santzuen atzo berak ere gaurko bat zeukala sorpresa handi bat, eta uste dut aurreikuspen guztiak handitu dituela, ez usteko hau ikaragarria da gaurko lookak ez dauka parekorik honek, Guztiz ados, gure aurreikuspen denak gainirin dituzu, Pablo, zaude, perfecta. Hori bai, falta zaigu Alex, atzo etorri zan, bere mutilagunakin da gaur ez dago. Ez dakit zertan ibili zinaten atzo da nun geldituan Alex? Alex lan egiten dago. Orduan, gero etorriko da, baina momentuz ordu bat edo bi beranduago etorriko da. Baina, bueno, etorriko da. Nola ez. Bai, hombre. Bera zaldia izango da, edo badakigu bere Alexen Lukasen izango den, beste animaliat izango den, edo... Alexe bai animalez etorriko edo zen izangoa bere Luka. Zerbait aurreatzeik bai? Bai, spoiler bat egingo dizuet. Aurkitu ditu boxeo prakak batzuk koperan, eta hori da la pieza central, hori da gakoa. Orduan, hortiz aurrera, ja, ikusiko dugu, nik ere ez dakit nola izango den outfit kompleto, orduan. Sorpresa zuretzako ere bai. Bai, sorpresa izango da. Orduan, baina, bueno, oso dotore etorriko da, beti oso al detalle etortzen da, orduan, oso ondo. Ez dugu bere Luka azaldu horrendik, ez dugu azaldu. Ja, hori esamean, eban. Hemen zain ginen bitarten, igual 5 pertsonak eskatu argazkia, Pablo, josan nik uste dela, hortengo BBK-ko celebrity haundina beha dela. Bai, BBK bakarrik, mesedez, sarrera bat, urrengo urterako abono bat. Abono bat, diake beltsa dan, abono bat. Gero, kalimotxo batzuk hartuko ditut, orduan, nik uste dut, konbestatzen dela. Nik, mesedez, BBK, begira. Hortxe geratzen da mezua, duari gabe. Ari gara, animalia batzuk aipatzen, esan dugu zaldia, Maitek esan du beia, karo, ez dugu argitu, bere Luka zein den, ze irratibidez entzuten baldin badago baten bat, ez du ikusten hau. YouTubeen gaude, YouTubeen sartu ikusteko merezi duelako, baina irratibidez ikusten ari den horrentzat, nahian nola salgenezak bere itxura. Nik uste zu baino beto, Pablo, ez dula inorek azalduko zure Luka. Irratiz ikusten ari dian antzako, nola definituko zenuke? Nik behi bat naiz, behi bat bezala etorri naiz, baina behi bat queer pizkatxo bat, beti queer, eta ez dakit, bero egiten duelako, bueno, aire hartzeko utzune batzuk daude. Bizka freskita. Bai, bizka freskita, imaginazioari eman, bai. Eta nondik ate dezu, zukin dezu? Ez, prakak nire mutilaguna egin ditu. Ez nire mutilaguna da artista gutxa. Lanean jotak edabil, Lantokian oraintxe bertan zuri prakak egiten zer daukazu hor, latigoarekin ari zara bera menperatzen, edo zer egiten duzu? Zer? Errepikatu ibon. Ez, diodana da, lanean daukala mutila oraintxe bertan bere lantokian, gero prakak ere berak egin dizkiola, bera da etxean dena egiten duena, edo zer da, hau? Bai, alegia zure mutila esklabizatuta da kasula, guain lanen, gero zuretzako erropa ez da gelditzen. Ez dut, baietz esango, ez da ezetz esango, hori. Zalantzan utziko dugu, Hor usten dut, baina, bueno. Prakak dira, prakak zuri batzuk, eta hori tela jartzen digu, el biez, hau, bueno, artista hutsa da. Eta gero, da, mono bat, eta hau nik egin dut, baina bakarri da. Mostia, eta orduan ez baina hori ere bai inin berda. Bueno, bai, baina, konparatzen badugu bi prendak, sorte asko daukat nire mutilarekin. Baina ez esan berari... Ja, oitu egingo da igual, ez da, oitu egingo da horrekin. Nahi diozu mezu bat bidali berari, gero, igual, aukera, oraintxe irratea pizteko, edo YouTube jartzeko gazteren profilan, zemezu, emango zenuak edo, helaraziko zenuak zure bikotekideari oraintxe bertan kobetamenditik. Oraintxe bertan zure mutiai, Alexei, zemezu bialiko zenioke, gero beak ikusteko hau. Nik sorte handia daukat, Alexekin 2 urte daramagu mutilagunak izaten, eta nik uste dut, nire dizdira, berari esker dela. Orduan, nik oso posik nago. Zer esango dut, begiratu hau nire mutilagun esker da, orduan oso ondo. Ze politxa. Maitasuna, euneko unean, maitasuna bere onenean, eta maitasuna hementxe festival honen barruan ere baiz, modu polita, gaurko aurauditzeko eta jaialdi honen azken minutuak egiteko zuekin entzulok. Eskerrik asko benetan gurekin izategatik birritan, bi aldiz atzo eta gaur, eta ea zure bikotekidea heltzean dena mateko presta dauden. Naia, ez aiozu muxu bat berandako. Maite izate muxu bat zuretzako. Eta Alexentzako ere bai, mila esker, Pablo.
Aupa Pablo, eta aupa... Ondo pasa. Berdin, eta aupa Naia Makazaga zelan polita. Eskerrik asko, Naia. Eskerrik asko. Aupa zu, bueno, amaitzen gabiltza, hementxe ditugu ja gabeko 10ak, azken kanta jarriko dugu, eta azken kanta honetan daukagu 2000ko hamarkada bukarako indie banda bat, indie zale haientzat, tartean ni ere hortzen nengoen, banda hau ezinbestekoa zen, eta kanta honekin gure gaurko despedida. Interpol taldea, gaur Bilbon dugulako, alako doinoekin Slow Hands bezalako emaitzekin. Interpolen musika, Bilbao BBK Liven 20. urte urren honen barruan. Eta gu bagoa zentzuleok amaitzen gabiltza, eta hemen amaitzen da gure abentura, lau orduko abentura egunero, Julen Idigoraz, Lier Larrañaga, Maite Garmendia, eta nirekin Ibon Fernandezekin, eta ja nostalgia daukat oraindik jaialdia amaitu ezkenean. Baina Ibonik esan mea dutzu, plazerra dela beste urte batez, amentxe gotia, zurekin lanian. Berdin, ze erraz egiten duzun, eta ze erraz jartzen duzun, Maite Garmendia, eskerrik asko. Eta eskerrak eman lantalde guztiari, Mikel Artegi teknika, mila esker Mikel. Lau ordu segurero jarraian hementxe teknika. Hori ameritua, Eta beste hainbeste, Akomediako lagunei eskerrik asko, Asier Gurrutxaga produkzioan aupai, eta eskerrik asko entzule guztiei, hau jarraitzegatik irrati bidez, baita YouTubeen ere Gazteren profilean sartuta. Gora festivalak, gora uda, eta ondo bizi lagunok. Patxo, ondi bat. Aio guapos.